Egun on. Egun on guztioi. Eskerrik asko etortzeagatik. Es un placer veros a todos y a todas porque creo recordar que es el primer año después de la pandemia en el que nos podemos volver a ver todos y todas las caras, y la verdad es que es un placer volver a teneros a todos y a todas con los que habitualmente trabajamos en la Dirección de Tráfico del Departamento de Seguridad. Bueno, es una gozada veros aquí sentados y acompañándonos en esta nueva jornada anual de tráfico. Bien, un nuevo modelo de seguridad vial en Euskadi para los colectivos más vulnerables. Este es el tema que hemos elegido para esta jornada que ya sin más dilación pasa a inaugurar el vicelehendakari primero y consejero de Seguridad del Gobierno vasco, Josu Erkoreka. Aurrera. Bueno, egun on guztioi. Gaur, trafikoko zuzendariak ondo aurreratu duenez, beste behin ere, segurtasun sailaren trafikoko zuzendaritzak urtean antolatzen duen jardunaldi hau dugu topagune. Aukera berria dugu, beste askotan bezalaxe, mugikortasunaren inguruan geroago eta abiadura handiagoan ematen ari diren aldaketei buruzko gogoetak partekatzeko eta baita ere esperientziak eta ikuspuntuak komunian jartzeko. Aukera berria dugu, nola ez, baita ere mugikortasun segurua eta jasangarriari buruzko gaiak modu bateratuan, lankidetzaskoan eta parte hartzailean jorratzeko. Izan ere, bide segurtasunaren inguruko erantzukizuna inolako zalantzarik gabe erantzukizun partekatua da, eta erantzukizun partekatua denez, erakundeak, elkarteak eta herritarrak partekatzen dugun erantzukizuna arlo honetan, modu bateratuan eta lankidetzaskoan jorratu behar dira berari buruzko gaiak inolako zalantzarik gabe. En la jornada de hoy, como bien anuncia el epígrafe del título, vamos a abordar de una forma conjunta, colaborativa y participativa, como por otra parte viene siendo habitual en este foro profesional que la Dirección de Tráfico del Departamento de Seguridad organiza con carácter anual, vamos a centrarnos en los colectivos más vulnerables. Y no es extraño que sea así, porque es la propia estadística la que nos aboca a ello. En torno a la mitad de las personas que fallecen en Euskadi como consecuencia de un accidente de tráfico pertenece a alguno de estos colectivos. El año 2021 fueron el 48%. Y el año 2019, el último año anterior a la pandemia, la cifra alcanzó el 59%. Creo que los números son elocuentes. De ahí que las iniciativas impulsadas del Departamento de Seguridad del Gobierno vasco en el ámbito de la seguridad vial presten siempre especial atención a estos colectivos. El Plan Estratégico de Seguridad Vial y Movilidad Segura y Sostenible, que el Gobierno vasco aprobó el año pasado, hace suyas las metas fijadas en los Objetivos de Desarrollo Sostenible de las Naciones Unidas, planteándose para el año 2030 el compromiso de reducir el número de personas fallecidas y heridas graves en accidentes de tráfico en un 50% con respecto al año 2020. Y para ello contempla un amplio elenco de medidas de muy diferente naturaleza, dirigidas todas ellas a mejorar la seguridad vial de todas las personas usuarias de la red viaria vasca. Pero lo que ahora, en esta presentación de la jornada, quisiera destacar es el hecho de que además pone especial énfasis en los colectivos más vulnerables, como las personas usuarias de motocicletas, bicicletas, vehículos de movilidad personal, personas con diversidad funcional y viandantes, con especial atención a las personas mayores y también, por supuesto, a las más jóvenes.
Bien, siguiendo las pautas de este plan de movilidad segura y sostenible, recientemente, hace unos días, hemos firmado en Euskadi el primer Pacto Vasco por la Seguridad Vial, que aglutina a instituciones, asociaciones y colectivos en torno a la idea de reducir la accidentalidad con una visión cero víctimas en accidentes de tráfico. Se trata de una iniciativa pionera que sitúa a Euskadi como referente y vanguardia a nivel europeo en materia de seguridad vial y gestión del tráfico. Es un pacto muy importante porque visibiliza o permite visibilizar ante la sociedad un compromiso, en primer lugar, ético de todas las entidades firmantes, en el sentido de considerar inasumible, inaceptable que haya una sola víctima mortal o herida grave por accidente de tráfico en nuestras calles y carreteras. Un compromiso ético que arranca de un presupuesto claro, y es que la responsabilidad de un siniestro de tráfico no es tanto de la persona usuaria de la vía como del conjunto de los agentes que intervienen en lo que conocemos como el sistema de seguridad vial. Y todos, de alguna manera, cada uno desde su ámbito de responsabilidad, cada uno desde su posición en la sociedad, estamos obligados a contribuir para que ese sistema ofrezca la mayor seguridad. Estamos obligados a trabajar por un sistema seguro, un sistema de vialidad seguro. Talde zaurgarrienen babesean eta segurtasunean sakontzeko hainbat adituk hitz egingo dute gaurko jardunaldian eta horretarako 3 paneletan banatuko dira. Lehenbiziko panelean hirigune konplexuetako mugikortasuna izango dugu aztergai eta teknologiaren garrantzia azpimarratuko da mugikortasun segurua eta jasangarria bermatzeko helburuarekin. Bigarrenean, zaurgarritasunaren kontzeptua aztertuko da osasun publikoaren esparruan eta mugikortasun berriari lotutako irtenbide seguru eta eraginkorren bidea jorratuko da. Eta azkenez, 3. dibertsitate funtzionala duten pertsonen prebentzioan sakonduko dute gizarte aldaketaren ikuspuntutik. Seguru nago, beti bezalaze, urtean antolatzen dugun topaguneetan gertatzen den bezalaze, emankorrak eta aberazgarriak izango direla gaur hemen egingo diren gogoetak eta inolako zalantzari gabe zuentzat guztiontzat probetxugarriak izango direla elkarrizketaren ondorioz, eztabaidaren ondorioz atera daitezkeen konklusioak. Besterik gabe, eskerrik asko eta emankorra izan dadila gaurko jardunaldia. Egun on guztioi. Kolektibo zaurgarrienentzako bide segurtasunerako eredu berri bat Euskadin, goizean esparru horretaz jardungo dugu sakon, ezagutza zabaltzeko eta esperientziak trukatzeko, gure kale eta errepideetan istripuak gutxitzeko konpromisoa hartu duten eragile guztien artean. Un nuevo modelo de seguridad vial en Euskadi para los colectivos más vulnerables. Este es el marco en el que vamos a profundizar a lo largo de la mañana con el fin de fomentar conocimiento e intercambiar experiencias entre todos los agentes comprometidos con el reto de reducir la accidentalidad en nuestras calles y carreteras, reducir la siniestralidad con una visión cero víctimas por accidente de tráfico. Les recordamos que pueden seguir la jornada en castellano o en euskera. El programa de hoy consta de 3 paneles con 3 turnos de preguntas en los que podrán participar con sus cuestiones todos ustedes. Bertan, galdera erantzunetarako eta eztabaidarako txanda ere zabalduko dugu. Eta horretarako, bai hemen presentzialki zaudetenok, bai virtualki streaming bidez jarraitzen dituzunak ere parte hartu dezakezue. Zuen galderak idatzi ditzakezue, streaming bidez jarraitzen diguzuenok, guk jasoko ditugu eta gure izlariei pasako dizkiegu zuen galdera horiek, galdera erantzunen txanda iristen denean. Hiri ingurune konplexuetan egindako joan etorriei buruzko gogoetak. Teknologiaren zeregina, mugikortasun eraginkorra, segurua eta jasangarria bermatzeko. Gai hori aukeratu da jardunaldi honen lehendabiziko panelerako.
Reflexiones sobre los desplazamientos. Hau da, hirigune konplexuetako ibilbideen hausnarketak lan nahi ditugu eta horretarako teknologiak duen zeregina aztertuko dugu. Gai hori hautatu dugu lehen panelerako. Es el jefe del servicio de Bernard Ebert da Biarritzeko erakundeko eta bera gurekin izango da eta Ebert gugaino etorri da, gure kapitalera Bilbora etorri da Biarritzen ikuspegia zein den agertzeko, zeintzuk diren bertako arazoak egunerokotasunean eta bertako egunerokotasun horren bertan da udaliak bertan gertatzen pasatzen igarotzen dituzten pertsonen udaleku egokitakoa da eta bera izango du gurekin. Jaume Barcelon zientzien arduraduna da, ikasketa katedratikoa izan da, estatistika katernan eta hainbat ikerketa egin ditu Kataluniako Unibertsitate Politeknikoan ere. Bera, trafiko sistemen modernizazioan aditua da, optimizazio tekniketan eta simulazio sistemak ere egiten ditu eta baita beren aplikazioak ere. Eta bereziki azken tendentziak aztertu ditu azken urteotan. Mugikortasuna zerbitzu gisa aztertu du, merkataritza konbertzioen eragina zein den eta banaketa ere aztertu du. 40 urtetik gorako esperientzia du ikerketan eta softwareen garapenean, garraio sistemen modelazioan lan egin du eta hainbat ikerketa garatu ditu proiektu ezberdinetan, Europar Batasuneko proiektu ezberdinetan. Arrez gain, hainbat sari ere jasotu ditu. 2019an azkenan, Traffic Simulation Lifetime Achievement Award jaso du beak egindako ekarpenengatik trafikoaren alorrean eta sari hau Traffic Simulation Subcommittee emandakoan da. Bere titulua, bere hitzaldiaren titulua, hirien edo hirigunen mugikortasuna izango da eta zurea da hitza. Parece que tenemos algún problema para escuchar. Arazo tekniko dauzkagu, ezin dugu hitzaldia entzun, ea teknikariek laguntzerik duten eta konponbiderik topatzen duten. Bitartean eskerrak eman dizkiogu Jaume Bartzelo jaunari, gaur gurekin egoteagatik, izan ere bera ondo ezik zegoen, berez aurrez aurre izan behar genuen gaur, baina azkenean ezin izan du naino etorri. Hala eta guztiz ere, Bartzelonatik gurekin konektatuta dago, eta ea orain entzuteri dugun. Egunon? Buenos días, ¿me oyen? Orain bai, orain entzuten dizugu. Eskerrik asko. Nahi duzunean zurea da hitza. Lamento esta inoportuna indisposición. Sentitzen dut, nire ondoezak bertaratzea ez albidetu izana eta hala eta guztiz ere, eta era berean eskertu egin nahi dizut gonbidapenagatik. Gonbidatu nindutenean, Intentaré compartir. mugikortasunari bidez hitz egiteko eskatu zidaten. Ea orain partekatzerik dudan nire pantalla hau. Espero que se vea mi presentación. Ongi ikusten da aurkezpena, ezta? ¿Me lo pueden confirmar, por favor? Baieztatuko didazue aurkezpena ikusten duzuela? Sí, señor Barceló, puede proseguir. Bai, oso ondo ikusten da, oso ondo ikusten da. Bai, aurrera. Pues muchas gracias. No, dije que Mila esker. acepté esta invitación que me honra. Bueno, egia da, atsegin handiz jaso nuela zuen gonbidapena eta hirigunen inguruko mugikortasunari hitz egiteko aukera hau plazer handia izango da niretzat. Eta lehenik eta behin mugikortasunaz hitz egiten dugunean pentsatu behar dugu zergatik egiten ditugun joan etorri horiek, gero nola egiten ditugun joan etorri horiek eta noski etorkizunean nola egin beharko genituzken ere hausnartu beharko dugu. Horretarako, lehen galdera hauxe izango litzateke, nola iritsi gara honaino? Eta horretarako panoramika labur bat erakutsiko dizuet. Bertan ikusten da gure garraio publikoaren panoramika, ikusten da bertako hiriguneak nola aldatu diren. Azken 200 urte edo 150 urte hauetan. Eta lehenik eta behin esan nahi dizueke, garraio publikoa izan dela gehien sustatu den printzipioa. Izan ere badakigu trakzio elektrikoak hala erakutsita hau dela hirien konektibitatea hobetzeko sistemarik onena. Gero, ibilgailu hauek
bapore trakzio zuten hauek gero elektrikoak izatera pasa ziren, eta hemen azpimarratu nahi nuke jasangarritasuna hitz egiten dugunean ere, bueno, guk jasangarritasun terminoa existitu aurretik ere bagenuela, eta hori adierazten dute hiriguneetako tranbia edo garraiobide ezberdinek, bai Londresen, bai New Yorken, 1863an hasi ziren bertako sareak, Budapestek ere bai 1900ean sartu zen sare hau Parisen eta bar. Eta irudi batzuk agertu nahi nizkizueke hau guztia erakusteko. Hemen ikusten dira Pariseko metroaren estazio tipiko batzuk, edo New Yorkeko estazio bat, edota mapak hor daude bertako hiriguneetako sare ezberdinak. Hor ikusten dugu oso sare trinkoa dela eta Europan olakoak ugariak izan ohi dira. Era berean esan, bueno, hau izan dela mugikortasunaren motore nagusietako bat. Eta hemen naturala izatea azpimarratu nahi dut, jarraian aipatuko diezu denagatik. Zer aipatu nahi zuke? Bueno, zer gertatzen da, 20. mendearen lehen erdi horretan. Datuek esaten digute, Estatu Batuetan, 30ko hamarraldia baino lehenago, bertako ibilbideak joan etorrien gehiengoa, erdia baino gehiago, sare publikoa erabiltzen zela. Eta 10% bakarrik egiten zen ibilgailu pribatuen bidez. Eta hor ikusten duzue eskuinetan zein den Pacific Railway Companyren sarean. Eta bertan ikusten dugu Los Angeles gisako hiri batek konektibitate oso ona zeukala, bermatua, tranbia erabiliz. Eta zaleak baldin bazarete, novela beltzak irakurri zaleak baldin bazareta, gogoratu nahiko Dashiell Hammett edo James Sherlock gisako idazleek sarritan agertu digute beren detektibeen bidez, eleberrietan nola Los Angelesen ibiltzen zirenean, garraiobide bat aukeratzen zituzten beren eleberrietako protagonistek. 1926 eta 50 bitartean, General Motorsek sustatutako aliantza bat biratzen da, edo Standard Oil eta Firestonek ere sustatutakoak, eta zer egiten dute? Tranbia hauen sareak erosi eta desmantelatu. Horrela, ibilbide hauek autobus eta automobilen bide bihurtzeko. Horrela, automobilak erabili nahi dira lehen etsitako ibilgailu edo garraiobide gisa, eta hemen irudi honetan asko ikusten da. Hemen dagoen Pacific Railwayko tranbia pila hori oso adierazgarria da, hauek desguazera edo telegramatuzuna. Hau eskandalu handia izan zen, 1970ean salatu zen eta hau Senatuaren Justizia batzordean, eta azkenean $5,000 multa jarri zitzaion General Motorsi, eta beste bat simbolikoa $1 bakarrekoa bertako elkarte guztiak izan ere, hauek bertako legea zaurtzen zutelako. Eta iruditzen zait honen ondoria oso argian dela, izan ere bertako ibilgailuen eta aldaketa, ibilgailu gehitzen baldin baditugu, ibilgailu gehiago eta trafiko gehiago izango dugu. Baina paralelgintza hori, bertako pertsonen mugikortasuna edo lekuen konektibitatea hobetzeko erabiltzen baldin bada, hori izango da emaitza bera ere. Eta zein izan da jarduketa horren ondorio nagusian? Bueno, norbanako mugikortasun edo ibilgailu motorduna sustatzen da, eta horrela banandu egiten da lan eremu eta bizitoki eremuen arteko banaketa hori, eta emisio gehiago egiten da, kontsumo handiagoa egiten da, bizi kalitatean eragina du, eta ikusten dugunez, azken urtetan honek energian eta planetaren berotzen ere eragin zuzena duela. Hortik abiatuta, hiriguneak ere handituz joan dira, 2008an, badakigu gure populazioaren, munduko populazioaren 50% baino gehiago bizi dela hiriguneetan, eta badakigu hirigune horietan sortzen direla negutegi efektuko gasen 75%, eta badakigu hau, joera hau handituz joango dela, frenatzen ez baldin bada, eta 2050erako munduko biztanleen 70% biziko da hiriguneetan. Megapoliak izango ditugu, orduan dagoeneko batzuk jada martxan daude. Eta izan ere badauzkagu 15-20 milioi biztanleko hainbat hirigunen gaur-gaurkoz. Eta honen ondorioa zein da, hor daukagu urban sprawl terminoa, ingelesezko termino bat da, baina
gustatzen zait hau erabiltzenik gaztelaniara, desparrame urbano edo gisa itzuli ohi dut, eta ikusten da nola hiriak zabaldu edatuz doazen lurraldean gain inolako planifikaziorik gabe, eta horixe gertatzen da, bertako hainbat landa eremuetan, eta gaurkoz badakigu honek dituen, lurraldea dituen eraginak oso nabariak direla, eta horrez gain bizimodua aldatu egin beharko dela, eta bizimoduri aldatuz goaz motordun ibilgailuen erabilera sustatu delako. Laburbilduz, zer esan nahi du honek guztiak? Bueno, gero eta gutxiago erabiltzen dela garraio trafikoa, eta gure hiriguneetan bertako lan jarduerak eta aisialdireko jarduerak kontzentratzen direlak. Eta hemen dauzkagu beste adibide bat, London School of Economic Cityren adibide bat da, hau Londresen gertatzen da, eta hemen argi ikusten da grafikoan zein den banaketan bizitoki eremuen eta lan eremuen artean. Eta argi ikusten da hemen zutabe luze horrek argi erakusten du zein den erabilera hiriguneetan. Eta eskuinetan daukazuen beste irudi horretan egia da hemen ez dela oso argi ikusten, tamalez, baina adierazi nahi dudana hau esanez zera da hemen, eta badaukazue hor datu gehiago jakin nahi izanez gero zein den webguneko erreferentzia. Hor ikusten da honek erakusten digu kolore ezberdinetan zein litzatekeen bizitoki eremu eta lan eremu horien banaketa azken 10 urte horietan. Hor lerro beltz batzuk agertzen dira, horiek izan dira garraio publikoak izan dituen eraldaketarik handienak Londresen. Batez ere linea berrien sorraketa metro linean. Eta zer esan nahi dut honen buruz? Mezu bat adierazi nahi dizuet. Izan ere hemen ikusten da banaketa hori, banaketa dinamikoa dela, eta gure hirigune guztietan aldatuz doala. Batez ere, hau lotuta dago bertako garraio publikoaren garapen ezberdinekin. Honaino iritsi gara, baina orain zera galetu behar dugu gure buruari. Nora joan nahi dugu? Gure helburu horretan argi utzi behar dugu aurre ikusteko gaitasuna behar dugula, eta etorkizuna aurre ikustea beti izan ohi da arriskutsua. Niels Bohrnek hori esan zuen mekanika kuantikoaren sortzaileetako batek, izan ere fisikaren zati honek lotura zuzena du ezegonkortasunarekin, eta berak bazekien zertzen ezegonkortasun ordurako, baina niri gustatzen zait hau Niels Bohrren adibide aipu hau kontrastatzea gure adibideekin. Berriki ikusi dut nik ikusitakoa liburu baten Roy Sclantonena da, eta berak dio antropozentroan bizitzen eta hiltzen ikasi behar dugula, eta hemen badakigu guk eremu berri bat sortu dugula gure bizitzako, eta hemen agertzen da zibilizazioak desastre baterantzko ibilbidea egin dutela sarritan, izan ere gizakiok programatuta gaude etorkizuna egunerokotasunaren antzeko izango dela sinestera. Eta nik beraz, zerbait aurreikusi nahi dudanean, edo galdera horri erantzun nahi diodanean, hau da, nik badakit gaurkoz nola mugitzen garen, baina galdetu erradien nire etorkizuna nola egingo dugun hori, hausnarketa bat egin beharko dugu, eta aurreikuspen bat egiten saiatu beharko naiz. Gure sistemaren etorkizuna zen izango den aurreikusten, eta horretarako sistema horren jakintza ezagutza batzuk beharrezkoak dauzkat, eta ben ezagutza hori eskuratuta gauza asko egin ditzaket. Eta horrezen nahi nuke, 19. menderen amaieran, gure arbasoek edo horreko belandalduek irudikatzen zuten dagoeneko nola izango litzateken mugikortasuna 20. mendean jakinik aireko garraia hor egongo zela, eta egia da sormena beti oso emankorra izan dela eta lagungarri kasu hauetan. Baina badago beste aukera bat, izan ere lehen Roy Sclantonen zita aipu horrekin lotuta, esan dezakegu, etorkizuna orainarekin oso lotuta egon daitekeela, eta hemen daukagu gure etorkizuneko mugikortasunen adibide bat. Egungo esperientziak zein diren ikusita eta egungo esperientzietan oinarrituta. Hor daukagu etorkizuneko irtenbide teknologiko baten irudi bat. Bertan ibilgailu autonomo konektatuak agertzen dira, eta zer egingo dugu etorkizunean, gauzak berdin egingo ditugu, baina teknologia hori gehituta. Beste aukera bat ere badago sarritan aipatu izan duguna, etorkizuna aurre ikusteko modu horretan zer egin dugu, kristalezko bola horiek kontsultatu, ezta? Hori beste aukera bada, baina hemen
hemen gauza bat azpimarratu nahi nuke. Izan ere ikusten duzue mapa meteorologiko bat, hemen aurreikusi nahi duguna eguraldia da, eta badakigu aurreikuspen horiek konplexuak izan nahi dira, baina etengabe egiten diogu aurreikuspen horiek egiteari. Nondik abiatuta? Bueno, horretarako oinarri dauzkagu zenbait tresna, gure sistema meteorologikoak nola funtzionatzen duen ulertzen laguntzen digutenak. Zeintzuk dira sistema horiek? Bueno, gure sistema meteorologikoak. Eta hemen zer azpimarratu nahi dut? Bueno, guk gure sistemaren eredu horiek erabiltzen ditugula aurreikuspenerako, eta horrek arriskuak dakartza. Daudelako hainbat sistema kaotiko eta dinamiko harrapatuta geratu daitezkeenak hor ikusten duzuen irudian bezala. Beraz, kontuz ibili behar dugu tentu handiz egiten dugunarekin, eta kontuan izan behar dugu guk egiten dugun edozer, edo sortzen dugun edozen ereduk eragina izango duela, eta bestela galdetu meteorologia aurreikuspenak edo ekonomia aurreikuspenak egiten dituztenei. Baina hemen galdera erretoriko bat biratuko dugu. Badugu aurreikuspenetarako beste modurik neuk ez dut ezagutzen, beraz, daukagunean oinarritu beharko. Hemendik aurrera espekulazio ugari egin ditzakegu, eta zerk baldintzatuko du gure etorkizuneko mugikortasuna? Bueno, labur esan behar izango banu, nik bi alternatiba aztertuko nituzke. Bata alternatiba teknologikoa izango litzateke. Suposatu dezakegu etorkizunean, beralako etorkizunean gertatuko den hori teknologian araberoko izango dela. Gure ibilgailu elektriko, konektatu, autonomo edota informazioa ezagutza partekatzen duten horietan. Horrek esan nahi du, nik gure eredobek erabiliko baldin baditut etorkizuna aurreikusi nahi baldin badut mugikortasunaren arloan, zer egingo dut? Bueno, ikusi nola konfiguratuko duten mugikortasuna teknologia berri horiek. Eta noski, segurtasunaren ikuspuntutik, zer espero dezakegu? Honek gure istripuak, errepideetako istripuak murriztu egingo dituela, baina aipatu dudan moduan honek agertzen du teknologia erabili beharko dugula gauza bere egiteko, baina beste modu batean. Labur esanik, zer egingo dugu nire ibilgailua ordezkatu egingo dut ibilgailu autonomo batekin, baina berdin gidatzen jarraituko dut. Hala hor badago joera garrantzitsu bat, eta nik bat egiten dut horrekin gainera. Beste bi faktore daudela uste dugu. Hirien formak edo egiturak adibidez. Horrek ere zer ikusi dauka, eragina dauka mugikortasunean. Orduan, galdetu behar dugu, nola aldatuko dira hiriak? Forma urbanoak, hirien formak. Bueno, hor teknologia erabili beharko da, baina gauza ezberdinak egiteko, eta ez teknologia albo batera uztea. Telelana, adibidez, edo 15 minutuko hirien adibidea hor daukagu, edo eredua hor daukagu. Horrek zer esan nahi du? Segurtasunari dagokionez. Hiriak seguru izango lirateke, baina beste ikuspegi batetik erreparatuta, hiria bestera batera ulertuta. Beraz, ereduak erabili behar baldin baditugu, galdera izango litzateke zer dira eredu horiek, eta ze eredurekin lan egingo dugu. Azken urteotan, sistema konplexuen teoria garatu da, sistema binarioetara aplikatuta. Hiria sistema konplexua da eta sistema dinamikoa. Eta beraz, hiriak modelatzerakoan hori izan liteke eredu egoki bat. Hemen osagai asko egongo lirateke, elkarrera eginak dituztenak, eta gertatzen dena da osotasuna ez dela osagai horien guztien batuketa. Beraz, ereduak harreman horiek guztiak ulertu beharko ditu edo barne hartu beharko ditu. Eta hortik, honako galdera hau etortzen da. Hiriaren eredu isolatu bat landu behar dugu, alegia trafikoa, zirkulazioa da, edo eta hiria sistema konplexu gisa ulertu behar dugu. Garraioak posible egiten du mugikortasuna. Orduan, hori modelatuko dugu bere aldetik isolatuta edo beste osagaiekin batera. Naiz xehetasunetan sartuko, baina hor irudi bat emanen dizuen. Izan ere, joera da hiri ereduetan
konponente guztiak, osagai guztiak kontuan hartzea. Sistema oso bat baitago hor eta egituratzeko beharra sortzen du hori. Sistema horri buruz ze jakin nahi dugun kontuan hartu beharko dugu. Ulertu nahi dugulako, ez bakarrik nola funtzionatzen duen orain, baita etorkizunean ere nola funtzionatuko duen. Nik uste dut, ulertu behar daukagula zergatik daukagun alde batetik bestera joateko behar hori eta nola egingo dugun. Mugikortasuna nire ustez ondorio bat da, badago zerbait garrantzitsuagoa dena, ez da politikoki mugikortasunean zentratzen ari garen. Zertarako mugikortasuna beraz? Nik hor adierazi nahi duena da, ekintzak egiteko mugitzen garela pertsona garen aldetik zentzu bat ematen diguna da, jarduera batzuk egitea. Baina jakina, horiek hirian leku ezberdinetan gertatzen dira. Eta hor, lurraren erabilerak badauka zerikusia. Hor goiko aldean ikusten duzu, triangelu honen goiko aldean. Garraio sistemak konektibitate fisikoa bermatzen du. Eta, beraz, jarduera horietara iristeko bidea ematen digute, leku batetik bestera mugituz. Baina, teknologiak beste alde batetik ere laguntza hemen diezaguke. Gaur adibidez, ni aurkezpen bat ematen ari naiz, konektibitate digitalari esker. Alegia jarduera, leku batetik bestera joan gabe egiteko aukera daukagu. Beraz, hor 3 osagai ditugu eta 3 kontuan hartu beharko ditugu. Eta gravitate gune nagusian irisgarritasuna egongo litzateke. Horrek hori baita beste guztien motorra. Ondoren, beste galdera bat, zer da modelatu behar dugun hori? Sortu behar dugun eredu hori. Hemen, 3 une hartu ditute kontuan. Ikusteko ze tresna behar dudan, ze eredu behar dudan etorkizuna nolako izango den etorkizunean. Hasteko, epe laburreko gaiak ukituko ditu, 2025 bitartekoak dira. Hor, zenbait erronka ditugun, modu eraginkorrean erantzuteko gai izan beharko dugu, orain gertatzen ari den horri, zerbitzu moduan ematen den mugikortasunaren sarrerari adibidez, erantzun bat eman beharko dugu baita ere, mikromugikortasuna ere kudeatzen jakin beharko dugu, gero garraioa berrantolatu beharko dugu, eta gero ibilgailu autonomoi dagokienez erabaki beharko dugu, ibilgailu tradizionala edo konbentzionala honekin ordezkatu beharko dugun edo berri hori txertatu beharko dugun. Hor, gauza bat azpimarratu nahi dugu. Orain proiektu piloto batzuk martxan daude, ibilgailu autonomoekin eta bar. Estatu batuetan zer gertatzen ari da, postu bat ari direla egiten ibilgailu individualaren alde. Europako proiektu pilotoetan berriz garraio publikoaren aldeko apustua egiten ari da. Eta ibilgailu autonomo izango litzateke garraio publikoa bideratzeko modu berri bat, eta uste dute, hori litzatekela. Epe ertainean zer esan dezakegun? Nik 2030 begira eman dut datu hori. Esango nuke hau dela garrantzitsuena, ez? Denbora tarte interesgarriena. Ze azterlan gehienek esaten digute nola gauden orain, eta esaten digute ze ondo egongo garen etorkizunean. Baina ez digute esaten nola itxiko garen orainalditik etorkizunera. Eta bide hori egiteko bestelako bitarteko eszenatokia beharko ditugu. Eta hor ereduekin asmatu beharko dugu zenbait erabaki hartze aldera. Bitarteko edo erdibideko eszenatoki hoiei begira, bestelako faktorea kontuan hartu beharko ditugu, teknologikoak ez direnak.
beti ere irisgarritasunaren mesedetan. Ikusi beharko dugu hirien formak edo egiturak nola aldatzen ari diren. Hala, gure ereduek ez lituzkete horrelako aldagai isolatuak aztertu beharko, baizik eta horiek denak batera aztertu beharko lituzkete, horien arteko eragina kontuan izan da. Garraio publikoa, norbanakoarena, mikromugurtasuna, hori guztia. Eta gainera hor geruza ezberdinak aztertu beharko lirateke. Ze hiri batean geruza ezberdinak daude eta horien arteko eraginak daude. Eta hori kontuan hartu beharko dugu gure ereduetan. Garraio sistemen simulazioak erabili beharko ditugu egoera horiek irudikatzeko, baina komunikazioak ere kontuan hartu beharko dira, ze horiek alternatiba bat emango baitigute mugikortasun modu hauen aurrean. Ereduak sortzeko informazioa behar dugu, sistemari buruzko informazioa. Eta amaitzeko, esan nahi nuke daturik gabe ezin ditugula ereduak eraiki. Ze datu horiei esker ezagutza bat eskuratzen baitugu. Eta bada uste duenik datuekin dena egin daitekela. Ez, datuak behar dira ereduak egiteko. Eta ereduek ere datuak behar dituzte bestela eskema huts bihurtzen dira. Mugikortasunaz ari garen honetan, datuak aztertu egin behar dira informazio egokia aurkitzeko. Oso labur, hemen eskema bat ekarri dizuet, eskuinaldeko zutabean zerrenda bat eman dizuet. Ez datu iturri berriak, telefono mugikorra ematen digutenak, GPS-ak, datu konbentzionalak, Bluetootha. Gero, ibilgailu autonomoak emango dizkigutena, garraio publikoek ematen diguten datuak, sare sozialetakoak, horiek guztia dauzkagu. Eta azkenik, eguraldiari buruzko datuak ere sartu ditut, ez dagozkie zuzenean trafikoari, baina bai daukate eragin bat. Zein da hemen mezua? Baditugula nahikoa tresna dauzkagun datu konplexu horiek kudeatzeko. Iturriak askotarikoa baitira eta homogeneizatu egin beharko ditugu bisualizatzeko gai ere izango gara eta gero eredu dinamikoetara eramango ditugu edo bestelakoak, adimen artifizialek sortutakoak eta bar. Eta horrela hobeto ulertuko dugu zer gertatzen ari den, nola gertatzen ari den, zergatik eta etorkizunean zer gerta daiteken. Eta bide segurtasunari dagokionez, bestelako arkitektura bat ere prestatu dut. Orain erabiltzen ari diren sistema erakusten dutenak, denbora errealean zirkulazio de trafikoa kontrolatzen dutenak. Hor, sare bat daukagu, sensore batzuk dituena, sistemaren eredu bat daukagu. Hori guztia gertatzen denean datu truke bat dago ereduaren barruan eta horrela sistemaren puntu bakoitzean ikusiko dugu nola jardun dezaken ondoen, funtziona dezaken ondoen eredu horrek, sistema horrek. Sortzeko bidean daukagun eredu berri bat ere aipatu dut, mugikortasun aktiboarena, eta zerbitzu moduan erabiltzen dan edo ulertzen dan mugikortasuna mahasi izenekoa. Hor Uber bezalako plataforma sartu dira eta lehiatzen hasi dira garraio publikoarekin. International Transport Forumek aspaldidanik egin dutena da, edo saiaketa bat egin dute hirietan eta landaguneetan garraio publikoaren elikatzaile moduan jardutea, lehiatik harago elkarlanean jardutea litzateke helburua.
Eta gu hildo horretan lan bat egiten ari gara Bartzelonaren esparruan, hor ikusten duzu irudietan, eta hor adierazten da ze garraio publiko sistema ezberdinak dauzkagun, autobusak, trenak, metroa, tranbia, eta hortik abiatuta hiri barruan ikusi beharko genuke nola kudeatu sistema horiek guztiak erabiltzaile batek zerbitzu bat eska dezan abia puntuan eta behar bada dentsitate baxuko guneetan adibidez, ez baldin badu zerbitzu hori lortu nahi, garraio publikoa erabiliz, bestelako sarbide batera edo lotura puntu batera jo ahal izatea, ezta? Eta hortik bai abiatzea garraio publikoan. Bukatzeko. Nere iritzia eman nahi dizuet. Ze nik uste dut arazoa dela inok ez dauzkala benetako erantzun bat edo irtenbide bat. Eta horregatik tresnak behar ditugu ikuspegi egokiagoa izateko gero gertatuko den edo gero etorriko den horren aurrean. Eta hori guk nahi dugun moduko izatea, baina baliteke arazoa gu geu izatea eta errealitateak beti ez betetzea gure desioa. Mila esker zuen arretagatik. Muchas gracias, señor Barceló. Mila esker Barceló jauna, eskatuko dizu gurekin jarraitzea, gero galdera erantzuteko. Guazen aurrera, lehen panel honekin Biarritz Pirinio Atlantikoen lurraldean dago, Baiona eta Donibane de Loizunen artean dago, Hondarribiatik 20 kilometrora dago eta milaka turista jartzen ditu urtero eta horrek jakina trafikoaren kudeaketa zailduko du. Bertrand Eber, mugikortasun aparkaleku zerbitzu burua da, hiri estrategia eta mugikortasun saila Biarritzen 20 urte daramatza lanean udalerri ezberdinetako udaletan beti mugikortasuna eta segurtasuna ardatz hartuta. 2018tik hona estrategia berria aplikatzeko ardura hartu du mugikortasun kontuetan 2001tik hona mugikortasun politikaren arduraduna da. Berak oinezkoentzako guneak sortzearen inguruan hitz egingo digu Biarritz hiriari dagokionez. Buenos días. Désolé, je ne parle pas espagnol, donc je remercie Marta NRA pour la traduction. Je tiens aussi à remercier Madame la directrice. Espainez ez dakigu, eskerrik asko interpretei beraz, laguntzagatik, eskerrak ona gonbidatu nauzuen guztioi, pozik ordezkatuko dut hemen Biarritz hiria. Alors, en introduction, j'aime bien dire que j'ai été pendant 25 ans... Abia puntu gisa, beti esaten dut 25 urte daramatza dela udaltzaingoa gidatzen hiri ezberdinetan eta horrek lotura dauka orain egiten ari naizen lanarekin. Alegia udaltzaingoan jardun izateak lagundu dite estrategiak aplikatzeko bide berri honetan, nire lan berri honetan. Beraz, oso interesgarria izan da hartu dudan edo eskarmentua, ze tokian tokiko bizi moduak ezagutu ditut eta estrategiak bestera batera aplikatu ahal izan ditut. Beraz, aurkezpen honetan saiatuko naiz datu batzuk ematen. Horreko izariak esan duen bezala, niri ere datuak oso interesatzen zaizki. Une honetan gu teknikaria gara, zifrak, estatistikak aztertzen ditugu, Google bidez eta bar. Eta uste dute beharrezkoa dela
tokian tokiko edo udalerrietako bizi modua kontrolatzeko, hori guztia beharrezkoa da. Datuei esker, nik badakit nola mugitzen diran mugikortasun murriztua duten pertsonak, edo aurrak nola mugitzen diren nire hirian. Beraz, niri gustatzen zait teknikariak ere tokiko bizitza aztertzen duten eragileak direla elkartekin batera, hiria hobeto ezagutzeko eta mugikortasuna hobeto antolatzeko. Beraz, nik datuei eta estatistikei asko hitz egingo dut, eta datu garrantzitsuenak, interesgarrienak ekarriko dizkitzuek 2030 begirako estrategian. Bueno, zuetako batzuk ezagutuko duzue, Biarritz hiria kostaldean dago, Euskal kostaldean, itsasoari begira, iparraldean Anglet daukat eta Baiona dauka, ekialdera eta hegoaldean Donibane Lohizune, Pitaj eta bar. Bi lerro nagusi dauzkagu, RD 810 eta RD 260 eta errepide horiek hiria biltzen dute. Bi ardatz dira beraz, Biarritz zeharkatzen dutenak, eta Baionara ematen gaituzte, eta gero 73 Espainiatik iristen da oso iparraldera arte joaten dena, Paris aldera. Hemen sarbidea, Carrefour Bagoie da oso garrantzitsua Biarritzen, hortik sartzen gara hirian, baina bi ardatz zoiek dira nagusiak, baina badira beste batzuk ere. Eta, arazoak sortzen dituzte Biarritz hirian, ze jendea oso erraz iritsi daiteke Biarritzera, baina asko kostatzen zaio irtetzea. Erraz sartu, baina oso zaila da ateratzea. Norabide bakarreko errepide asko sartzen dira hirian, gero aparkatzeaz hitz egingo dizuet, Lurrazpiko aparkalekuak hirigunean daude, naiz eta hori ez dugun gustuko. Beraz, ibilgailu pribatu asko sartzen dira hirian. Esan bezala, bi norabidetako errepideak baditugu, baina asko dira norabide bakarrekoak ere, eta beti sarrera ematen dute. Hirira sartzeko balio dute norabide bakarreko horiek. Datu asko ditugu, baina 3 erabilera nagusi ekarri ditut ona turistei buruz hitz egingo dut. Trenez iristen dira gehienak edo hegazkinez, eta jabetuta gaude, gero eta gehiago erabiltzen dela bizikleta. Beraz, turistek, arazoak ekartzen dituzte behar bada, 2 hilabetez. Baina hemen saiatuko gara ikusten zituen erabilera nagusiak, eta lehenbizi da etxetik lanera joatea, ez? Gure langilei dagokienez, nahi duguna da langileak bertan geratzea, gehienek alde egiten dute, urruti bizi dira, ezin dutelako bertan etxe bizitza bat erosi. Eta horrek pentsarazten digu, langileak direla Biarritzen erabiltzaile garrantzitsuenetako bat. 8.000 langile Parisen bizi dira eta Biarritzera etortzen dira lanera. Gainerakoak Baionan, Angleten eta bar bizi dira. 52% da Biarritzen bizi eta lan egiten duena, eta orduan ikusi dugu gehienak ibilgailu partikularra erabiltzen dutela lanera joateko. Eta horre urrutien dauden puntuak 5 kilometrora daude. Zer esan ikaslei buruz, horiek oso ondo portatzen dira. Eta horre murrizketa bat lortu dugu, baina
tasa onena, ibilgailu pribatuarena 70%koa da. Inguruko herrietan tasa hori altuagoa da, 73,4 Baionan, eta hirietatik aldentzen garenean, askoz eta ibilgailu gehiago dago etxe bakoitzean, kasu batzutan 80% ere bai, alegia. Etxe guztien 80% gutxien ibilgailu bat daukate edo gehiago. Beraz, Biarritzen kasuan badira bestelako garraiobideak erabiltzen dituztenak ere. Beste gai bat, interesgarria, lehen aipatu dut gainetik, baina ikasleena izango litzateke. Une honetan 5.500 ikasle inguru dauzkagu Biarritzen, eta herena Biarritzen bizi da, beraz, bertan bizi dira eta bertan joaten dira eskolara, eren bat kanpoan bizi da, Biarritzeko inguruan, eta beste herena asko zurrunago bizi da. Honetan ere lan egin behar dugu, ez? Joan etorri hoietan. Esan bezala, Biarritz hiri txikia da, 5 kilometroko erradioa duena. Orduan, pedibus moduko bat jarri dugu abian, aurrak eskolara oinez joan diren, batzuen eta besteen laguntzarekin, ez? Autobus, geltokien arteko ibilbideak sortu ditugu, saiatzen gara taldeetan eramaten aurroiek, bizideren lekutik eskolara oinez joan daitezen, edo behintzat taldeka. Eta protokoloak sortzen ari gara, hori guztia modu seguruan egin dezaten, pedibus edo oinbus sistema hori erabiliz. Trafikoa aztertu dugu denboraldiz kanpoan eta denboraldian ere ikusteko zertan den. Kasu honetan, 25.000 ibilgailu mugitzen dira egun bakoitzeko, datua nahiko altua da, baina ez da gehiagizkoa ere. Hegoaldean adibidez, 11.000 inguru mugitzen dira egunero, eta hirigunean 2.000 inguru. Badu logika bat, zenbatetan gehiago bideratu, edo gutxiago bideratu erdigunera, hobeto. Baina kontua da, lurrazpiko 5 parken ditugula herrigunean, eta hori txarra da Biarritzeko hiriari begira. Udari errepartzen badiogu, abuztuan 27.000-tik 100.000 biztanlera pasatzen gara, udan, baina trafikoak 20% besterik ez du gora egiten. Eta Biarritzeko bideek, errepidek jaso dezakete trafiko igoera hori. Jakina, autopilaketa bat dagoenean, ez gara oso pozik jarriko, baina, gehienez 15 minutu beharko dituzu autopilaketa horretatik ateratzeko, ez da altuegia. Jakina, langileak gehiago azarretzen dira, turistek denbora gehiago daukate, baina tira, 120% da datu hori, pilaketen edo trafikoaren igoera hori, beraz onargarria da. Eta zer esan erdiguneko biztan oinezkoen begirako inguru hori. Alkateak horixe eraki du, udan gune bat sortzea, soilik oinezkoentzat, 2 hilabetetan zehar. Ez da erraza, hori lortzea, pixkanaka lortzeko esperantza daukagu. Hasieran teknikariek erabaki zuten oinezkoentzakoa egitea, modu nahiko zurrunea, baina azkenean erabaki hori aldatu egin zen, eta esango nuke ezinbestekoa dela oinezkoentzako gune hori sortzea, baina pixkana egitea.
Biarritzen, adinez nagusi diren jendearen proportzio handia daukagu eta horregatik mugikortasun inklusiboa oso kontuan izan behar dugu. Ikusi behar dugu nola mugitzen diran adineko pertsona horiek erdigunean, oinezkoentzat prestatzen baldin badugu, baina hori prestatu gabe egiten baldin badugu. Esi edo barrera automatikoak sortu ditugu inguru horretan, baina mugikortasun murriztua dutenei begira konplikatua izaten ari da. Hor badaude errepideak, bertakoak, taxiak, merkataritzako ibilgailuak eta asko kosta zaigu, baina hala ere oso arrakastatsua izan da eta alkateak berriz ere egin nahi du eta gune hori, oinezkoentzako bide hori zabaldu ere egin nahi du. Ikusteko nola mugitzen dan jendea inguru horretan, tuk-tuk elektrikoak jarri ditugu, Asiako herrialdeetan aurkitu genuen eredu hori, 3 gurpil elektrikoak 6 lagun eraman ditzakeenak eta zailtasuna baldin badituzte mugitzeko, horiek erabili ditzakete. Beraz, arazoa dituen horrek, mugikortasunaren ikuspektik tuk-tuk bat hartu dezake eta doan egin dezake hori. Goiko aldean gainera surfolak usteko leku bat ere jarri dugu, eta horrela, surf egitera joazen horiek ere, erraz mugitu daitezke. Autobus termiko txiki batzuk ere erabili ditugu, datorren urtean elektrikoak izango dira, eta mikrobus horiek, mugikortasun arazoa dituztenak eramateko gai izango dira. Beti ere, oinezkoentzako inguru horretan, gune horretan. Ordutegiak, urdinez ikusten ditugu, urte osoan izaten dena, eta berdez udakoa, abuztuan, kasu honetan. Eta hemen ikusten dugu goizean badagola hor tontor bat, eta gero arratsaldeko 4etan edo, eta guardian ere bai 12etan bazkaltzeko ordu horretan ikusten dugu, abuztuan ez dagoela hainbeste trafikorik ere, hainbeste zirkulaziorik. Baina ikusten dugu goizean badagoela pixkat beranduago hor tontortxo bat, gailurtxo bat, eta, hor modu egonkorrean mugitzen da, osoan zehar, eta gero arratsaldean, pixkat beranduago arte aprobetxatzen dugu eguzkia. Baina ikusten dugu urtean zer gertatzen dena eta abuztukoa nahiko antzekoak direla. Eta hor ere 120ko aldaketa hori edo igoera hori ikusten dugu. Gero batez besteko abiadura aipatu nahi nizuen, gaur egun 20koa. On est censé avoir une population qui se déplace à pied. Eta badakigu gure biztanleen gehiengoa oinez ibiltzen dela eta hori benetan asebetegarria da guretzat. Eta lehendik ere aipatu dut bertako bizimodua ondo ezagutu behar dela eta bertako municipalek edo arduranek ez dute kontrolatu egin behar dela bertako abiadura eta badakigu 20 km/h eta estatistikak egin ditugu ikusteko eta badakigu bertako polizien presentzia horrek ea disuasiboki funtzionatuko lukeen edo hori obiatuko lukeen eta bertako abiadura neurtzeko eta guk badakigu arazo hori ez dela hainbestekoa eta bertako biztanleek beti esango dute azkarregi gidatzen dela bertako zen. Baina hori impresio bat da, ez dago baieztatuta eta beraz horretarako bilerak egin ditugu bertako auzokoekin eta gure estatistika, gure datuak erakutsi dizkiegu esateko hori impresio bat izan daitekeela, baina datuak ez dutela erakusten azkarregi bidatzen ala eta guztiz ere, guk egingo ditugu, jartzen ditugu neurriak gure abiadura hori murrizteko, baina datuek diotena horixe da, 20 km/h abiadura dugu, eta horrek ikusten dira non ibiltzen den, eta badira beste ibilbide batzuk non bertako abiadura 30 km/h dela, eta hori nahiko onuragarria da. Gure herriarentzat badakigu, badaudela bertako abiadura hausten dutenak edo neurri hori gainditzen duten bidaiari batzuk edo gidari batzuk, baina ez da hain esanguratsua. Bestetik bertako istripuak aztertu ditugu Biarritzen eta hemen, 2020ko datuak dauzkagu, azken 5 urteetako datuak aztertu ditugu eta bertan
250 istripu egon dira, bertan kaltetu materialak eta biziak ere izan dira, egida 6 pertsona hil direla horretan, gehiegi da beti ere, baina ez da hainbesteko ere, eta badakigu 6 istripuetatik 3 gertatzen direla BAB Boulevard horretan, eta hori aireportu inguruko biribilgunean gertatzen dira. Hortxe daukazue puntua zein den. Eta 3 istripu, beste 3 istripuetan, 2 izaten dira motor ibilgailuek egiten duzenako da motordunek. Horrek esan nahi du, bertan 5 istripuetatik batetan oinezko bat egiten dira, eta 2etan motorrak egiten dira, eta bertan, heriotzak egon daitezke, baina ez dira istripuengatik, normalean gidatze arazoak izaten dira, sarritan alkohol arazoak izan daitezke, eta hor ikusten dugu, beste batzuetan ere eskuter batek eta motor batek, hau da, 6 istripu horietatik, gehienak hor ikusten ditugu non gertatzen diren, eta gehienak, aipatu moduan, hirigunearen sarrera horretan gertatzen dira. Istripuak aztertzen jarraitzen baldin badugu, hemen batez ere gure biktimen adinean jarri nahiko nuke arretan. Hor ikusten dugu zein adin duten hildakoek, eta badakigu motorren eta bizikleta zibiltzen direnak 35, 40 edo 45, 49 urteko eta ale eta guzere begiratu nahi dugu zenbat istripu izaten diren, eta hor ikusten dugu ez dela hainbestekoa, harrigarria dena, izan ere 18-24 urtekoek izaten dituzte gehienetan istripu gehien, izan ere haiek izan ohi dira ere gure abiadura muga gainditzen dute lehenengoak, eta hor ikusten dugu gure istripuak non gertatzen dira. Beraz, prebentzio moduan zer egiten dugu gaur-gaurkoz, Biarritzen. Batetik, guk helburutzat jotzen ditugu kolegioak eta lizeoak. Guk batez ere hor jartzen dugu arreta, eta bertan gure polizia municipala hor jartzen dugu, eta ikusten dugu baita lehen hezkuntzako ikastetxeetan ere bizikletaz asko gortzen dela, eta hor gertatzen da, baina eta guztiz ere hor dauzkagu adinak zein diren, eta gehiengoak 18-24 urte bitartean izaten ditu. Bestetik, oinezkoen kasua begiratzen badugu, eta istripuak izaten dituzten oinezkoen kasuan, hor urdinez ikusten ditugu, urdin argian agertzen dira, ospitalizatuak izan diren istripua izan duten pertsonak, eta berdez istripua izan duten pertsonak, baina ospitalizatu ez direnak. Hemen datuak dauzkagu, bertako polizia municipalak jasotzen ditu, eta istripu horiek modaren arabera sailkatu. Eta hor ikusten dugu, 25 eta 34 urteetan daudela hildakoak, hori ere ez da harrigarria, eta gehien bat 75 urtetik gorakoek izaten dituzte istripu gehien, hori ere kontuan hartzekoa da. Eta beraz, hemen non egiten ditugu gure ekimenak, egoitzetan, zaharren egoitzetan, batez ere, eta ikusten dugu gure esku hartze horietan, asko egin behar dela ingurune horietan. Bertako errepideak antolatu egin behar ditugula, gure hirigune horiek moldatu egin behar direla gure konfigurazioan. Badakigu zuetako askok dagoeneko segurenik ezagutuko duzuela Biarritzen, eta bertan badakigu gure bideak nahiko estuak direla, eta gainera oinezkoentzako bideak ere estuak izan direla. Eta beraz, hemen mugikortasun mugak dauzkaten pertsonek edo eta adineko pertsonek zailtasunak izan nahi dituztela. Bestetik, aparkatzari buruz, gure ustez aparkalekuak izatea ezinbestekoa da, hor mugikortasuna sustatu izateko. Kanadako ikerlan azterlan batek adierazten duen moduan, zenbat eta gisa honetako aparkalekuak jarri, beste modu batzuk, hau da, disuasoriak diren aparkalekuak zenbatak gehiago jarri, beste ibil modu batzuk erabiltzen ditugu, eta hori ezinbestekoa da, ez da? Guk gure ibilgailua aparkatu behar dugu leku batean, gui mugikortasuna nola egin pentsatu beharko dugu bestera batera. Biarritz badakigu bertan badauzkagula aparkalekuek, ordu bete doako aparkalekua eskaintzen dugu, bertan, eta ondoren 15 minutuko euro bat ordaindu behar da aparkatzeagatik.
errepidetan aparkatzeagatik. Nahiko garestia da, baina gure helburua da ibilgailuak etorri denbora gutxi bertan iraun eta joatea. Eta bertako errotazio honek irisgarritasuna hobetzen du bertako merkataritza sustatzeko. Eta Biarritzera etorri nahiko bazenute denbora gehiagoz aparkaltu beharko bazenute, badira hainbat parkin eta €1, 60 zentimo ordaintzen da orduko. Beraz, hori merkeagoa da. Eta zentroan geratu nahi baldin badugu, guk helburu hori da, ez? Kanpoan aparkatu eta gero barrura sartzera. Beraz, hor ikusten dugu, gure eskaintza hor dago, berdez eta urdinez daude. Hor badaukagu, 1.700 dauzkagula, bidean errepakatzeko eta parkinez 2.200 bat plaza izan ohi ditugula. Hor ikusten dugu, gero doakoak ere badirela, hainbat, eta hor ikusten dugu urdinez daudela. Zona urdina, ez dakit hemen hori gartzen dugu, zona urdina doakoa izan ohi da, eta beraz gisa honetako aparkalekuak ere baditugu. Bertako merkataritza sustatu ahal izateko. Zein da helburua? Gaur-gaurkoz ondo funtzionatzen du gure aparkate sistema honek, eta errotazio oso ona dago eta errespetuz mantentzen dira bertako neurriak, izan ere infrakzio batek €30 kostako litzaiguke. Eta, euneko handi bat asebeteta dago bertako sistemarekin. Horrez gain, guk aparkalekua sustatu nahi dugu jendeak urrun kanpoan aparkatzeko eta beste garraio mota bat erabiltzeko, ez ere garraio publikoa erabiltzeko. Garraio publikoari dagokionez zer esan Biarritzen. Bertako plan hau ez da oso zehatza, guk dauzkagun tranbia eta autobus gidarik agertzen dira, hor ikusten da bertako termimusa zein den, Biarritzeko, eta gero Baionara abiatzen da bertatik, eta Talanzeraino iritsi daiteke. Hau izango litzateke autobusa hartzeko geldilekurik onena. Turistek tranbia erabiltzen dute, eta oso ondo funtzionatzen du. Baina egia da pertsona kategoria batzuentzat doakoa diren mugikortasunak dauzkagula, garraio bideak dauzkagula, eta badakigu tranbia hau erabiliz, Ilunabarretan asko erabiltzen da hori dela eta bertan ordutegia murriztea erabili da, eta bertako gaueko autobusak mugatza eskatu da. Badaude bestetik Hendaiatik iristen den autobus linea bat, eta frekuentziak 15-20 minuturokoak izan dira, eta 4 nadet edo ibilgailu doako dauzkagu erdigunean. 50.000 euro kostatzen zaio hori Biarritzeari, eta beraz guk egia da koste bat da gure hiriarentzat. Eta badakizue energiaren hazkunde prezio handitzarekin pentsatzen ari gara ea nabet edo doako ibilgailu hauek mantendu ala ez. Etorkizunera hausnartu beharreko bidea dugu beraz hau. Eta horrez gain, aztertzen ari gara ea 300 metrora geltoki bat jartzea. Hau da, 300 edo 400 metroko distantzia jarri nahi dugu autobus geltoki batetik bestera. Horrela, gure lurraldean jendeak autobusa erabilezake erraztasun handiz. Eta ez dago oztopo nagusirik edota kezka handirik hiritarren inguruan. Orain, bizikletei dagokienez, ez dakit hemen kasu hori izan dugunen, baina bizikleta asko erabili da. 20% handitu da bizikleten erabilera. Elektrikoak diren txirrenak erabili ditugu, baina eta beraz guk dauzkagun aparkalekuak ez dira nahikoak. Guk dauzkagun aparkaleku guztiak bete dira, eta benetan harrotasunez esan dugu hau horrela dela, eta naiz eta gure garraio bidean aldaketa asko egin behar izan, ikusten dugu, bertan, honek trafikoa arindu egin duela. Lehendik aipatu dugu meteorologia ere kontuan hartu behar dela, eta egia da Biarritzeko kasua berezia dela, normalan eguraldi ona izan dugu, eta oinez edo erabildezakegula bizikleta, baina euri pixka bat balego ere, egia da, guk badaukagula Biarritz inguru osoan eguraldia lagun izan ohi dugu, eta gainera hor
euria egiten baldin badu ere, beti, errezagoa da. Baina bizikleten kasuan, zer gertatzen da? Hemen ikusten dugu zein den 3 kilometroko radioa, eta horretan ikusten da Biarritz bere 3 kilometroko perimetro horretan, potentzialki edo balizko kasu batean bizikletaz mugitu nahi baldin badugu 3 kilometroko perimetro horretan, aukera daukagu horretrako. Nahiko erraza eta irisgarria da, bai oinez, bai bizikletaz bertan mugitzea. Beste grafiko bat agertu nahi dizuet hemen datu batzuk ageri dira eta aipatu dugu 8.700 langile inguru dauzkagula Biarritzen, eta ikusi dugu bertako langileen 11% lan postutik 5 kilometrora bizi dela. 125ek 15 kilometro baino gutxiago bidea egin behar dugu, eta langileen 4 bat bakarrik erabiltzen du bizikleta, eta beraz badakigu 60%an handitu daitekela gaur-gaurkoz bizikletaren erabilera hori. Egia da hor hainbat aldagai aztertu beharko genituzkeenak, eguraldia esate baterako, edota beste aldagai batzuk, baina hor ikusten dugu 3 kilometro baino gutxigoko distantzia egin beharko genuke bizikleta eta oinez erabiltzen dela. Horrez gain, 15 kilometroko distantzia egiteko 5% bizikleta erabiltzen duela, sarritan elektrikoa. Eta, ikusten dugu, elektrikoa erabiltzen dela 5 kilometrotik gorako, eta 7 kilometro terdiko bideak egiteko, bai bizikleta ohikoa, bai elektrikoa erabiltzen dela. Eta ikusten dugu, nola bizikleta hauetako askok, 5 kilometro baino gehiago egiterako erabiltzen dela, eta hau ere onuragarria da gure herriarentzat, egia da errazagoa dela bizikleta elektrikoa erabiltzea, eta horrez gain aparkalekua ere errazagoa da. Horregatik, badakigu gure tarifak ibilgailu pribatuarentzat oso garestiak direla, eta nahita eginikoa da, guk nahiago dugulako jendea oinez edota bizikletaz ibiltzea. Eta gertatu daiteke bestetik ibilgailuan etorri eta gure bizikleta, gure autoan ekarri, eta gero, gure ibilbidea hirigunean zehar mugitzeko ibilgailua bizikletan bera. Igitzeko zeintzuk dira gure indarguneak. Amaitzen noa eta indarguneen artean ikusi dugu guko garraio publikoaren erabilera handitu egin dela. Horrez gain, 20 kilometro orduko baino abiadura gutxiagoa izan ohi dugu. Horrez gain, ia ez daukagu infrakziorik, eta hori ere nahiko esanguratsua eta asebetegarria da. Oso infrakzio gutxi izaten dira, oso istripu gutxi izaten ditugu, horrez gain, behintzat hildakoak gutxi dira, eta badakigu, bai Angleten, bai Baiona inguruan bizi direnean, oso perimetro txikian mugitzen diren biztanleak dauzkagula, eta gainera, kontuan hartzen baldin badugu, batez ere, oinez, bizikletaz, edo garraio publikoan egiten dela mugikortasuna, benetan ona da, eta gainera, horrez gain, ez daukagu patinete elektrikorik edo oso gutxi dauzkagu. Eta egia da, aglomerazio handietan, gero eta gehiago erabiltzen direla patinete elektriko hauek, gurean ez da oso ohikoa, ez dakit zergatik, gure kasuan ez da ohikoa, baina, gure datutako bat da. Baina, ez da oztopo izaten. Izan ere, konflikto eta gatazka ugari sortu izan ohi dira, eta lehenik ere aipatu dut, guk adineko pertsone biztanle asko dauzkagu, eta hor badakigu, patinete elektrikoa eta adineko pertsonen relazioa ez dela oso ona izaten normalean. Baina badauzkagu skateboardean erabiltzen direnak, surflari asko dauzkagulako, baina ez dira arazo ugari izan horregatik. Horrez gain, aipatu dugu, 2022ko udan 120 handitu dela bizikletaren erabilera, eta iruditzen zaigu guk etorkizunera begira, aparkaleku gehiago ezarri beharko ditugula bizikletentzat, eta horretarako ibilgailuen plazak erabili beharko ditugu, eta horrek, eragina izango du ibilgailuen erabilera. Beraz, hori guztia pentsatu beharko dugu zein den gure antolaketarik egokiena, guk garraio publikoa sustatzeko, bizikletan erabilera sustatzeko, eta parkin horiek, bizikletentzako parkin horiek ezartzeko. Eta egia da, gure Biarritzen daukagun antolaketan nahiko berezia dela, eta beraz, guk udan, badakigu horrez gain, udaran jar ditzakegula
bizikletentzako aparkaleko hauek, gero neguan kendu, eta bertan, motordun ibilgailu edo ibilgailu pribatuentzako lekuak egin daitezke, eta hau nahiko erraz egiteko modukoa da. Aurten jarri dugu martxan, gisa honetako aparkaleku hauen erabilera, eta nahiko ondo funtzionatu du. Zentzuk dira gure zailtasunak edo puntu beltzak. Hor ikusten dugu zentroa dela, eta ikusten dugu dena zentrorantz bideratzen dela, ibilbide gehienak horrantz dela, eta etorkizunean saiatu beharko gara, ikusten dugu zailtasunak izan ditzakegula bertara sartzea, sarbidea zaila izango dela, eta beraz hemen guk mugikortasuna hobetu beharko dugu, erdigune hori saturatu ez da den. Eta atzeranzko bide horiek egiteko. Bestetik, erliebea ere garrantzitsua da, inoiz Biarritzen egon bazarete, ohartuko zineten, Baiona eta Angelu nahiko lauak direla, baina Biarritzen hor malkartsua den gora berak daude, hau da maldak daude, eta beraz mugikortasun mugatu duten pertsonentzako edo adineko pertsonentzako mugitzea zaila izaten da. Eta zaila da eraberean bizikletaren erabilera sustatzea. Gure aldapak direla eta egia da gaur-gaurkoz badidela bizikleta elektrikoak ere, eta horiek erabili daitezkela, baina askok esaten digute, gaur-gaurkoz bertako malda edo ingurune malkartxoagatik bizikleta erabiltzen ez dutena. Eta badaukagu beste datu batzuk ere, eta bertan jakitzen dira zeintzuk diren ordutegiak eta badakigu, batez ere bizikletan erabiltzen denak, begiratu egin dezakela aplikazioan, eta erabaki 15 minutu lehenago edo 20 minutu lehenago abiatu lanera meteorologia aldeko edo kontrako izango den jakiteko. Eta beraz, bizikleta erabiltzaileek meteorologia begiratzen dute eta aplikazioa erabiltzen dute, beren ibilbideak bizikletan egin ez jakiteko. Badaukagu bestetik, aparkalekuak dauzkagula, suterreneak, erdigunean, baina zaila izango da horiek desagertaraztea, hor daude parkin horiek. Eta ikusi beharko dugu, gaur-gaurkoz parkin horiek bideratu egingo ditugu erabiltzaile mota jakin batzuetara, bertako biztanleentzat batez ere. Erdigunean dauden horretan, barrotazio gutxiago egitzeko eta saiatuko gara ingurunean dauden beste parkin batzuk erabiltzen, batez ere turistentzako edota beste erabiltzaile batentzako edo erabilera luzeagoa egingo dutena. Guk benetan gure erdigunean zirkulazioa mugatu egin nahi dugu, hori izango da etorkizuneko erronketako bat. Zein da gure helburuak, badakigu 152an ibilbideen 152 ibilgailuen egiten dela, eta gaur egun, hori aldatu egin nahi dugu, beste mugikortasun bat osatu nahi ditugu. Horrez gain 2030erako 108an handitu nahi dugu bizikletan erabilera, 1,3koa da gaur egun, eta horrez gain, garraio publikoaren erabilera ere handitu egin nahi dugu, 107an. Horretan dauzkagun datuak nahiko positiboak dira, horruntz goaz, horiek dira gure helburuak, eta lortzen ari gara, pixkanaka, lehenengo izango da zailena, ibilgailu pribatuaren erabilera hori mugatu nahi dugu, izan ere, badakigu, ibilgailu hauek gehienetan bidaiari bakarra izan nahi dutela, gidaria bera, eta, horretan jarri beharko dugu indarra, eta, badakigu bertako dentsitatea dela eta zaila dela bertan parkin gehiago eraikitzea, hori ere pentsatu beharko dugu. Amaitzeko zeintzuk dira gure norabide estrategikoak. Batetik bertako ardatzori hobetu egin nahi dugu, eta bi zentzuetan egin nahi dugu. Lehen aipatu dugan moduan erresa da bertara sartzea, eta ateratzea zaila da, orduan norabidea zentroraz doa etengabe, horrez gain razionalizatu egin nahi dugu gure eskaintza, aparkalekuen eskaintza hori. Zaila da, egia da, erabaki politiko zaila dela, bertako aparkalekuak antolatzea, izan ere batzuk aparkaleku horien beharra dute, baina zenbat eta gehiago jarri, orduan eta gehiago erabiltzen dira, eta hori erabildu Kanadan beste aparkaleku disoseri batzuk erabiltzen dituzte, beste garraio mota batzuk erabiltzeko horrez gain, badakigu, turistak ere ekarri du, eta hor parkinak dauzkagula, rele parkinak erabiltzen dira, eta hauek erabiltzen ditugu ibilgailu horrek bertan ez sartzeko. Eta bertako oinezkoen
zonarekin erabiliko dugu, hor jarri ditugu nabet izeneko ibilgailu batzuk, ordaindu beharko direnak oraindik, eta honek lehenengo urtean ondo funtzionatu du, eta noski gure bizikleta erabiltzaileak sustatzeko horretarako erronka handia dugu, izan ere bidegorriak jarri beharko ditugu, bertan segurtasunez bideratu izateko. Egia da Biarritzen ibili gaitezke, bizikletaz arrisku gutxi daukagu, baina egia da sentsazioa handia dela, eta hor badauzkagu familiak erabiltzen dituzten bizikleta horiek, karga duten horiek, eta egia da hori arriskutsua dela eta segurtasuna zailagoa dela kasu honetan. Beraz, bizikletako ibilbide horiek errazteko gehiago egin beharko dugu. Eskerrik asko, denoi zuen arretagatik. Merci beaucoup, Monsieur Hébert. Reste avec vous, oui. On va commencer avec des questions. Eskerrik asko, Ebert jauna. Eta gero zaitez mesedez gurekin. Orain, aretoan inor galderarik balu, Ebert jaunarentzat, edo Barcelo jaunarentzat eskua altza eta mikroa luzatuko dizuegu berehala galdera hori egin ahal izateko. Badago beraz, aretoan galderarik? Inok, egarpenik egin nahi du? Sí. Hola, buenos días. Kaixo egunon, Nuria naiz. Eta zuri egin nahi dizut galdera. Nola hartu dute bertako biztanleek 120 kilometro orduko abiadura? Egia da, oso ongi dagoela, 20 kilometro orduko abiadura hori ezartzea hirigunean, eta seguruenik ohartuko zineten bateragarria dela bertako mugikortasun sistema osoan. Baina jakin nahi nuke, bertako biztanleek nola hartu duten neurri hau? Betetzen da, 120 kilometro orduko abiadura maksimoa hirigunean, betetzen dute erabiltzaileak? Alors, la population ne nous croit pas. Biztanleek ez digute sinisten datuak erakusten dizkigutenen. Zaila da. Eta zaila da onartzea, eta badakigu bertako batez besteko abiadura 20 kilometro ordukoa dela. Baina badakigu bertako konfigurazioan oinezkoen bideak daudela, biblidak estuak direla, eta naiz eta bertan poliki ibili, dugun sentsazioa abiadurako sentsazioa da. Ez da abiadura erreala, datuekin konparatzen baldin badugu, baina errepide estu horrietan bideratzen dugunean, iruditzen zaigu azkarragoa zela, eta bertan bizalek ez digute sinisten datuak erakusten dizkigunak. Egia da, guk hori mugikortasun auzi hauek mahai gainean jartzen ditugula, eta horretarako bilerak egin ditugula, eta mugikortasunerako plataforma bat ere jarri dugula, baina ez ditu bisita gehiegi. Baina egia da, interes handia duela, bertako biztanleak interesa dute horretan gabiltza, radarrak ere jarri ditugu, radar pedagogikoak jarri ditugu, eta bertan gure abiadura agertzen dugu, ohartzeko ze abiaduretan gabiltzan, baina honek, badauka beste erabile bat, izan ere askok erabiltzen dute, bertako abiadura mugak gainditzeko ere erabiltzen da, efektu perversori ere badauka. Baina oso erabilgarria da, eta guk bertako egoitzetara joatzen garela, elkartekin elkartzen garela, kontseilu ezberdinak edo batzarrak egiten ditugunean, erakusten dizkiogu benetan bertako abiadura datuak zein diren, eta badakigu batez besteko abiadura hori, noski batzuetan markak osten dira, baina gehiezkoa, bertan zenbait orduetan, hau da, ordu txikietan abiadura gehiago izan dezakegula, bertan trafikorik ez dagoelako, baina oraingoz konbentzitzen saiatzen ari gara gure batez besteko abiadura zein den, esanez. Beste galderarik badago, aretoan? Streaming bidez jarraitzen digutenek beste galdera bat egin digute, kasu honetan Barcelo jaunari luzatzen zaio. Mugikortasuna zerbitzu gisa ulertzen dugunean, gomendagarria iruditzen zaizu bertako bidaiaren erabilera ezberdinerako infrastruktura berezi bat ezartzea, zein izan beharko luke sistema horrek? Ez dakit zer esan nahi duen berezitasun gora beratsu horrekin edo igo edo jisteko izan ere, mugikortasuna zerbitzuetan ulertzen dugunean, eta nik egindako
iruzkinean, aipatu nahi izan dut ez partekatzen dugun ibilgailuaren mugikortasuna baizik eta bidaia partekatu horretan. Esate baterako, guk hemen badaukagu esate baterako eskaripeko garraioa, non erabiltzaile ezberdinak dauzkagun, eta haiek zerbitzu bat eskatzen duten mugikortasunerako. Eta ibilgailu bakarra erabili beharrean, erabiltzaile ezberdinak batuko lituzkeen ibilgailu bat izan luke. Eta hemen dago sistemaren konplexutasuna. Ez da sistema bera edo gure irudia simplea izan, baina zaila da guztia konfiguratza. Hori dela eta egin diren hainbat ekimenek huts egin duten nire ustez izan ere, ez dira gai izan dispatching izeneko sistema bat artikulatzeko, non koordinatu egingo diren erabiltzaileen behar izanak gure flotaren aukerarekin eta garraio publikoaren aukerekin. Koordinazioa egin behar da garraio publikoarekin, eta garraio publikoa sartzen denean, eta guk aipatu dugun eskema labur horretan, sarbide modu bat da, kasu honetan. Eta hor iruditzen zait, eta ez dakit hortik doan galdera zehazki, baina hor garraio publiko hori konfigurazioan sartzen dugunean, kontuan izan behar dugu, batez ere mugikortasun mugatu duten pertsonen kasuan, egokituta egon behar dute garraio publiko horiek, hori batetik, eta hori eskema barruan sartuko genuke, dispatching sistema horren barruan. Non, erabaki egin beharko dugun, ze ibilgailuk eskain dezakeen partekatutako ibilgailuaren zerbitzu hori, garraio publiko baten barruan. Eta hor, eskabidea egiten duen pertsona horrek baldintzak zein diren berezitu beharko lituke. Eta orduan, sistemak berak alternatiba batzuk deskartatu egingo lituzkete, eta bakarrik alternatibak edo bere baldintzekin bateragarri diren garraio bidea proposatuko lituzke. Hori irisgarritasun mailan. Eta ez ibilgailuak orokorrean aztertuta, ez? Gure behar izanen arabera. Eta oraingoan Eber jaunari beste galdera bat egiten digu, Donostiatik, streaming bidez jarraitzen digun erabiltzaile batek, esaten digu, ean aurrera pausorik egin duten bertako hiriguneetako parking subterraneo horretan. Izan ere Donostian zailtasun beran dugu eta aztertzen ari gara lurpeko parking horien egoera. Nola egingo zenukete, hau da kontzesioak, epeluzeko kontzesioak dauzkaten azpikontratatuko zerbitzuekin. Ze erabaki hartuko zenukete kasu horretan? Pardon, excusez-moi. Alors, j'ai envie de dire qu'on a une assez bonne nouvelle. Lehenik eta behin berri on bat daukagu. Izan ere, dauzkagun kontratuak 2023an amaituko dira, orain dauzkagun prestatariarekin edo kontratuarekin Indigo erabiltzen dugu, Indigo da gure parkinen hornitzailea, eta 2023ko amaituko ditugu gure kontratuak. Eta beste eredu bat antolatzen ari gara gure beste hornitzaile batzuekin. Eta badakigu hor dauzkagula 5 parkin horiek gure hirigunean, eta erabili beharko dugu edo delegazio berri honekin, edota berriro ere hornitzaile horrekin, guk erabili beharko dugu edo azpikontratatu edo hiriak berak bideratu, eta guk lehenetxe egingo ditugu parkin eta erabiltzaile batzuk. Lehendik ere esan dut, horretarako guk parkin batzuk, batez ere erdigunean dauden horiek badakigu hor gutxiago erabiltzen dela gure ibilgailu propioa, eta hor badakigu gure hornitzaileak saiatu egingo direla beti bere plazak maximizatzen. Eta beraz zer egin beharko dugu? Guretzat hori ez da oso berri ona, izan ere badakigu, bertako biztanleek erabiliko balukete parkin hau, denbora luzean edukiko dutela, eta gainera ez lukete parkaleku hori ordainduko, beraz hori hornitzailearekin erabaki beharrekoa da. Horrez gain? Modalitatea nitza lantzen ari gara, motorra erabiliz etorrita, edo bizikleta erabiliz aldatzea, edo partekatzea ere kontuan izaten ari gara, edo aztertzen ari gara, autopartage deitzen diogun hori, autoa partekatzea beraz.
Orduan ikusi beharko dugu, eragile horrekin jarraitzen dugun edo beste norbaitekin. Eta hori berri hona da. Mila esker, egindako esfortzoatik, mila esker zuri ere, gaur gurekin hemen egoteagatik. Bigarren blokean honako gai hau aztertuko dugu, kalteberatasunaren kontzeptua osasun publikoaren eremuan. Mugikortasun berriari lotuta irtenbide seguruak eta efizienteak lortzeko bidean. En el segundo bloque ahondaremos en el concepto de vulnerabilidad en el ámbito... Gaia beraz, kalteberatasunaren kontzeptua osasun publikoaren eremuan landuko dugu. Mugikortasun berriari lotuta irtenbide seguruak eta efizienteak lortzeko bidean. Horretarako lehenbizi Itziar Larizgoitiari emango diogu hitza, bera osasun publikoan eta adikzioen zuzendaria da osasun sailan Eusko Jaurlaritzan. Berak segurtasunaren garrantzia hitz egingo du. Bestalde Miguel Ángel Serna ere bertan dugu, ANM, NCM elkarteetako presidente ordea da, prestakuntzako eta gidatze seguruko ikastaroetako zuzendariaren bada el. Motorrean mugitzari buruz hitz egingo dugu berak, urteak daramatza horretan lanean eta oso zaurgarria den talde horri buruz hitz egingo dugu beraz. Javier Aparicio ere gurekin dago, Vertico erakundeekiko harremanetarako zuzendaria Micromobility Company. Mikromugikortasunaren arloan teknologiaren alde egiten du eta berak aztertu du mugikortasun pertsonaleko ibilgailuen inguruko xehetasunetan hor sartuko da, hor zentratuko da. Beraz, lehenbiziko hizlaria bigarren bloke honetan Itziar Larizgoitia da. Medikuntza eta kirurgia orokorra graduan lizentziatua, medikuntza preventiboa da haren espezialitatea, Glasgow master bat ere bai, eta lehen arretako prestakuntza John Hopkinsen eta John Hopkins Unibertsitatean lan egin du ikerkuntza arloan, eta Panamerikar elkartean, Coopers & Lybranden ere lan egin du, eta osasun arloko teknologien ebaluaziorako elkartean Katalunian. Zeregin ezberdinetan jardun du, orain dagoen arloan, besteak beste programa kudeatzerakoan, pazientearen segurtasunerako, eta 2020tik hona osasun publikoan eta adikzioen zuzendaria da Eusko Jaurlaritzan. Berak 2021-2030 bitarteko segurtasunari buruz hitz egingo du. Itziar Larizgoitia, zurea da hitza. Sí. Vengo aquí porque así paso yo las diapositivas. Egunon guztioi, buenos días. Bueno, es un placer para mí poder estar con todos ustedes hoy. Agradezco sinceramente a la directora de tráfico por esta invitación para compartir y para, por mi parte, aprender de las ponencias, de las presentaciones que se están realizando y de la conversación que podamos tener con todos ustedes. Porque voy a empezar diciendo que todos los que están aquí, posiblemente, aunque no les conozco, están trabajando para la salud pública, para la seguridad vial, desde esta perspectiva de salud. Ustedes también están contribuyendo a la salud de la población en general, desde la mejora de la seguridad vial. Y es un poco lo que voy a intentar... Bide-segurtasuna hobetuta ekarpen bat egiten ari zaretela jada. Mezua hau izango da.
biktimen zero ikuspegia behintzat trafiko istripuen ondorioz. Horixe baita gure leloa 2021-2030ko leloare horixe bera da eta guk horren alde egiten dugu, guk babestu egiten dugu osasun arlotik. Eta osasun publikoko zuzendaritzatik. Badakizue gainera, lelo horren oinarrian bi helburu daudela, garapen jasangarrirako helburuen artean, bai ODSak eta baita nazio batuetatik onesten ari diren araubidei dagokienez, eta nola ez Eusko Jaurlaritzakoek ere lortu nahi dutena da helburu jakin hoiek lortzea albada epe laburrean lortu ere. Eta hasteko eskema bat ekarri dizuet. UCLAko unibertsitatetik hartua, oso grafikoa baita. Zuekin partekatu nahi dut pertsonen osasunaz hitz egiten dugunean. Eta hori da gure joera, ez da ospitaleen medikuen arloan sartzen garela, bata zurien arloan bai hori, neurri batean hala da, baina hori neurri batean. Ze osasuna lortzeko, pertsona osasuna lortzeko, ezinbestean beste osagai asko ere behar dira. Gizartearen beste osagai asko modu koordinatuan eta integratuan funtzionatuko dutenak eta behar bezala funtzionatuko dutenak. Zer dio grafika honek? Naiz eta aniztasun handia dagoen arlo honetan, batez beste osasun sistemaren ekarpena pertsonen osasunei dagokienez, 20% izango litzatekeela, gutxi gora bera. Gainerakoa, osasunari dagokienez lortzen da, beste faktore batzuk landuta, ez? Faktore sozialak, ekonomikoak, jendearen bizi baldintzak. Nun bizi diren, nola bizi diren, nola ezi diren, nola mugitzen diren, ze lan egiten duten, ze babes sozial daukaten, ze harreman sozial dauzkaten, baita ere, poluzioarekin, kutsadurarekin, eta 30%ean bizitzeko moduek eragiten dute osasuna. Hor arrisku handiak daude osasunarentzat, adibidez tabakoa, edo drogak, alkohola, jarduera fisikoa, elikadura, eta bar. Zergatik aipatu nahi dut hori guztia? Osasunaz hitz egiten dugunean, eta kasu honetan bide segurtasunaz hitz egingo dugu, horrek ekarri baikaitu panel honetara, bai honetara, ondo ulertu behar da, bide segurtasun hori lortzeko ondo jakin behar dela nola eragiten duten, elkar egiten duten beste faktoreiek. Adibide bat ekarriko dizuet. Lehen aipatu dute, aurreko hizlariek, faktore batzuk aipatu dituzte. Adibidez, hiri batean adineko pertsonek edo mugikortasun arazoa dituztenek laguntza behar duten, leku batetik bestera joateko, edo kale estuak, txikiak daude lekuan eta trafiko handia dagoenean, bertan bizi diren pertsona zaugarri horiek arrisku gehiago izan dezaketen arazoak, transito edo mugikortasun arazoak izatekoa. Zer esan nahi du horrek? Ondo ulertu behar dugula nola elkarrera egiten duten osagai horrek, edo faktore horiek. Leku kaltetuagoetan bizi direnek behar bada arrisku gehiago izango dutela istripuak izatekoa. Zergatik? Zirkulazio edo trafiko baldintzak edo intensitatea
handiagoak izango direlako eta ez delako hain araututa egongo. Beste leku egokiagoetan, oinezkoentzako inguruak egongo dira, parkeak, aisialdirako eremuak eta bar. Por ello, esto que está aquí Beraz, es parte de nuestro día. hori guztia gure eguneroko lanaren parte da. Eta bidezurtasuna zitzerakoan, hori guztia kontuan izan beharko dugu. Esta gráfica, yo creo que ya no la van a ver porque la Ez duzu ikusiko grafika hau, pero se la voy a enseñar. Es una gráfica baina ere erakutsi nahi dizuet. en el campo de la salud. Grafika hau osasun publikoaren arloan erabiltzen da. Ezkerreko bloke horretan irudikatzen dira ordena jakin baten arabera, zergatik hiltzen den behar baino goizago jendea, ezta? Bizi esperantzaren azpitik geratzen direnen zergatiak. 1980ekoa da lehen hori. Lehenbizikoak aipatuko ditut, hau Espainerako egindako azterlan bat da, estatu osorako, 25 kausa hartu dira, heriotza goiztiarrei dagokienez, lehenbizikoa izango litzateke, gaixotasun iskemikoak, infartuak, pakete horretan sartzen diren guztia. Bigarrenak iktusak dira. Hori ere lotuta dago. Aluneko iktusak eta bar. Eta hirugarrena, 1980ean, trafiko istripuak ziren. 1980ean berriz esango dut horren azpitik da gaude, minbizi kasu batzuk, bestelako gaixotasun baskularrak, klasikoak dira, ez da denok ezagutzen ditugu. Baina esan bezala, hirugarren postuan zeuden trafiko istripuak. 2010 urtean, lehenbizikoa ez da aldatu, infartoak eta bar, bigarrena ere berdina da, iktusa, baina gero laugarrenean minbiziak eta bar, horiek goian jarraitzen zuten, baina trafiko istripuak, errepideko istripuak, jaitsi ziren 8. posturaino, 2010ean, ez? Gero beste grafika bate ikusiko dugu hori erakusten duena. Zer gertatu zen 1980etik 2010era bitartean? Espainian errepide istripuak izugarri jaitsi ziren, baita Euskadin ere, jakina leku guztietan. Baina estatu osoan errepide istripuek bera egin zuten. Asko murriztu ere jaitsi. Zergatik gertatu zen hori? Arrazoi bat, baino gehiago. Parke mobila hobetu zen, errepideak hobetu ziren, zirkulazio arau zorrotzagoak ezarri ziren. Esan bezala, ibilgailuak hobetu ziren, errepideak ere bai, legeria zabaldu zen, segurtasun uhala erabiltzeko bete beharra ezarri zen, baita aurrak eramateko aulkitxoak. Alegia, prebentzio neurri sorta bat hartu zen, erakundek hartu zituzten, neurri horiek eta gainera bide heziketan ere aurrera egin zen, eta horrek ekarri du errepideko heriotzen kopuru asko jeistea. Ez daukat buruan zenbakia, baina bai esango dizuet asko izugarri jaitsi zela. Trafiko agintariek estatu osoan populazioaren osasunaren alde egin zuten eta abantaila handia, onura izugarria ekarri zuen horrek. Hemen ikusten dugu azken urteotako bilakaera, 2011tik 2021 horre egonkortasun egoera bat ezagutu dugu, 2020an berazko handi bat egon zen, baina jakina hori ez da kontuan hartzen, erabate zoikoa izan zelako,
eta 2021 berriro gorako joera bat ikusi dugu, baina etzan ohiko urtea izan ez ari, ikusi beharko dugu hemendik aurrera zer gertatzen den. Badirudi joera, bueno, une honetan benazkoa izan daitekela. Zein da hemen mezua? Prebentzio egiten jarraitu dezakegula. Alegia, osasunarentzako arriskuak aurre ikusten jarrai dezakegula trafikoari dagokionez. Badago nun lan egin, badaukagu nora jun. Eta abian jarri diren neurriak eraginkorrak direla, funtzionatu dutela. Orain beste maila batera pasatu beharko da, paradigmaren barruan. Hemen datu batzuk ekarri ditut azken urtekoak. Esango nuke hauek 2021koak direla, estatu osorako 1004 pertsona hil ziren, baina kontua hartu behar da, hildakoen ia 140, eta datu oso garrantzitsua da, gaur hemen aztertzen ari garenako, 140 ia oinezkoak izan ziren, bizikleta zijoazenak, motorrez zijoazenak, patinete elektrikoa erabiltzen ari zirenak. Hemen beste datu bat daukagu. Datu guztiak ikus ditzazuen beste gai batera pasatu aurretik, ez testu ingura ondo ulertu dadin. Estatuko egoera eta Euskadirena, bueno, non dagoen Euskadi besteekin alderatuta, heriotzei dagokienez. Mutua Madrilena fundazioak egin zuen, Gaspar Casal fundazioarekin batera, duela pare bat urte, justu pandemia aurretik, baina 10 urteko tarte hartzen zuen azterlan horrek. Uste dute datu baikorra dela Euskadirentzat, izan ere heriotza tasa 100.000 biztanleko 2008tik 19 batez bestekotik behera gelditu da Euskadi 3,5 hildako 100.000 biztanleko, eta Espainiko datua 4,2koa zen. Bueno, badakizue sobra ere, osasunarentzat ze kostua deukan bide istripuek, ez? Zaurituak, larri zaurituak, heriotza, nola bera egin duten horiek guztiek aipatu dugu, baina egia da, hala ere, naiz eta orokorrean beranzko joera hori horrela den, egia den, objektiboa den, badira bestelako egoerak, alegia hirietan gertatzen den, hor ez dago murrizketarik, hor ez dago beherakari. Kasu horretan, hirietan heriotzek gora egin dute, oinezkoei dagokienez, baita motorzaleen artean ere, eta beti ere, esan bezala, hiriguneetan. Euskadin ere, datuak antzekoak izan dira, honak, beraz, trafiko zuzendaritzatik datoz, datu hauek, 2008koak dira azkenak, horiek dira Eustaten eskuragarri dauden azkenak, 38 pertsona hil dira, horietako 3 oinezkoak 2020 urtean, eta 410 zauritu, larritasun jakin batekoak. Tira, grafikoi erreparatzen diegunean, eta ikusten dugunean zein den joera, beranzko joera hori, azken 30 urteotan, eta ikusten ditugunean, datu absolutuak 38 hildako horietako 3 oinezkoak, ikusten dugu zifrak apalak direla, 3 oinezko, 38 hildako. Bueno, zifra baxuak dira, bestelako heriotza kausekin alderatuz gero. Beraz, rankinean ez dago lehen postuetan, bider segurutasuna.
Berriz diot, eriotza kausa nagusien artean ez dago bide edo errepideetako istripuak, gauzak funtzionatzen ari direlako, neurriak funtzionatzen ari direlako. Baina ibilgailuen parkea hobetzeak, errepideak hobetzeak, neurriak sartzeak, horre guztiak funtzionatzen jarraitzen baldin badute, joera ezberdina izango litzateke edo izan liteke. Alegia, ez dute esan nahi gutxi lortzen ari denik, baizik eta lortzen ari den hori mantentzeko gai izan behar dugula. Identifikatu beharko dugula zer gehiago egin daiteken egoera hobetzeko. Ze 38 hilderenean, 38 hildako ditugu, 410 zauritu laurri urtebetean, asko dira. Eta horiek ondorio larriak izango dituzte, eta orduan, gizartearen, parte handi bat ari da hor sufritzen, eta horregatik jarraitzen du osasun publikoko lehen gaietako bat. Eta hori da, esan nahi dudan, lehenbiziko gauza. Bigarren puntu bat, aipatu nahi nuena, hasieran aipatu badut ere. Gizarte faktoreek dauzkaten garrantzia, ez da nun bizi garen, zertan lan egiten dugun, zer ikasi dugun haurtzaroan, nola garatu dugun bizitza, ze nolako interes eta patroi dauzkagun bizitzan, aisialdean, eta zeintzuk diren enplegu baldintzak, laneko baldintzak, zenbat ordu egiten ditugun lan egunero, eta gero auto hartu behar dugun gauean urrengo lanari egiteko edo etxeratzeko, eta bar. Horiek dira faktoreak lehen aipatu dugu, Biarritzen kasua ikusi dugu adibidez. Hori guztia identifikatzen saiatu behar dugu. Ondo ezagutzeko eta ondo jakiteko horrek ze eragin daukan pertsonen mugikortasunen patroietan. Eta ze neurri ezarri daitezken mugikortasuna segurua izan dadin eta istripuak saihesteko. Hasiera batean azterlanetatik abiatuta eta datu orokorri dagokionez, hor zuzendaritza, harreman inbertsoa dago, eta izango dut oro har eta ez Euskadin. Baina literatura zientifikoan, beste herrialdetako literaturan hau guztia ageri da. Harreman inbertsoa dago, beraz, alegia. Zenbat eta hezkuntza maila baxuagoa, arrisku gehiago dago istripuak izateko. Eta alderantziz, heziketa maila handiagoa dutenek, arrisku gutxiago. Gero, diru sarreren arabera, alderantzizkoa gertatzen da. Alegia, edukazio maila apalagoa edo, heziketa maila apalagoa edo diru sarrera gutxiago izateak eragin dezake istripu gehiago izatetan. Zergatik, behar bada, inguru batean biziko delako non zerbitzu gutxiago izango duen, garraio publikoari dagokionez, eta beraz auto hartu beharko du, modu intensoa joan, edo eta behar bada errepideak, errepide sareak inguru hoietan ez dira behar bezala edo maila berean garatuta egongo, beste inguru batzuekin alderatuta, orduan bigarren mailako errepideak erabiliko ditu, edo eta behar bada auto asko zarragoa erosi beharko du, eta ez du ondo zainduko, eta baldintza txarragoak izango ditu auto horrek, ezta? Zer esan nahi dut horrekin? Datu horiek nolabaiteko dei bat edo zantzu bat ematen digutela ulertzeko nola funtzionatzen duten faktoreiek eta irtenbideak edo erantzunak aurkitzeko. Beste datu bat ere ezaguna zaigu, senak ere bizi, eman digu, alegia.
arriskutsuen diren portaerak dira, gazteenak, ezta? Denok izan gera gazteak eta badakigu nola, immunitatez jokatuko bagenu bezala jokatu dugun, ezta? Eta berdin zitzaion, zer esaten ziguten, ez? Faktore horiek ulertu beharra dago, eta behin ulertuta, saiatu behar dugu erantzunak irtenbideak diseinatzen, faktore horiei aurre egiteko. Ze hortik arriskuak etortzen dira. Beste puntu bat ere bai, beste alderdi bat ere bai, eta Euskadin kontuan izan behar dugu, eta da landagunea. Berriz esango dut, ez landagunean bizi denek arrisku gehiago dituztelako, baizik eta garraio publikoari dagokionez, errepide dagokionez, eta hor baldintzak ezberdinak direlako. Eta behar badara behar duten ibilgailua, kamioia edo horrelako zerbait, ez da, lan batzuk egiteko, ziurrenik hoiek arrisku gehiago ekar ditzaketelako istripuen aldean. Gero beste faktore bat, batzueko horietan lan egingo duzue, naiz eta pobrezia lotuta dagoen arrisku gehiago izatearekin, egia da, ziklo ekonomiko negatiboetan, istripu gutxiagoten direla, zergatik mugikortasuna ere mugatu egiten delako. Eta ziklo espansiboetan, ez dakit postasun gehiago dago, eta beraz arriskuak gora egiten du, istripuetarako arriskuak. Zaurgarritasunari dagokionez, kontuan izan behar da, hemen hizketan ari garela, gehien bat mugitzeko zailtasuna dituztenak, adinekoak, adibidez, adineko pertsonak eta haurrak. Etxe batean, edo haur asko baldin badaude inguru batean mugikortasun handia daukaten arren, kalean baldin badaude jolasean eta ez baldin badituzte leku egokiak horiek mugitu daitezen, jolas daitezen eta hor ere arrisku gehiago egongo da istripuak gertatzekoa. Beraz, bide segurtasunerako politikek hori ere kontuan hartu beharko dute. Bartzelonako hizlariak aipatu du, ezta? Ze behar dagoen hiriko ingurumena birpentsatzeko, plangintza berpentsatzeko, ez bakarrik hirian bertan, hiriko inguruetan ere bai. Zertarako, aisialdirako eta bat egiteko sozializariorako gune seguruak sortzeko modua egon dadin. Zailtasuna dituztenak, zaurgarriagoak diren pertsonek ere, gauza guztiak egin ditzaten, erosketetara joan, aisialdiaz gozatu eta bar. Jokaera patroi ezberdinak kontuan hartu beharko dira, aurrak ez da, bidea gurutzatuko dute, baimena eskatu gabe, saltoka biliko dira, eta bar, eta beraz, hori guztia kontuan hartu beharko da, alderdi hori guztia kontuan hartu beharko da. Lehen, arrisku faktore konduktualak aipatu ditut, eta hoiekin batera, edo hoiek kontuan izan da lan egin beharko dugu defentsa mekanismoak sortzeko, babes mekanismoak, eta horrek zerikusia dauka bide heziketarekin, jendeak arauak betetzearekin dago lotuta, aurrak aulkitsuan eramatea, segurtasun ugala jartzea, behar bestela gidatzea, baina kontuan izan beharko da baita ere gazten eraben jokaera eta bide segurtasunari dagokionez
batez ere ezin dugu aldu, eta osasun publikotik ere ez, zuzenean baitagokigu, hor dauden bestelako arazoak. Euskadiren kasuan, alkoholaren erabilera eta beste sustantzia batzuk erabiltzari lotuak, drogak. Muy alto en Euskadi. Badakigulako Euskadien kontsumoa oso altua dela, azken datuekin parekatzen baldin badugu ikusten dugu, azken datu hauetan ez dakit altuena ez bada estatu osoan, esan dezakegu bai altuenetako bat badela gutxienez, eta altuenetako horien artean, estatuko altuenetako artean negoteak esan nahi du Europako altuenen artean dagoela alaber, eta hori kezkarako elementu bat da. Amaitu egin behar dut, ez da? Quería decir que antes lo he dicho, que la Zer aipatu, prebentzioa ezinbestekoa da eta istripuak aurre ikusi egin daitezke. Horretarako dauzkagun neurri estrukturalak erabiliz, lehen aipatu ditut horietako batzuk, hor dago legedia, esate baterako, araudia, errepideen egoera hobetzea, ibilgailuen baldintzak hobetzea, ibilgailua adimendunak erabiltzea, eta txertatu daiteken teknologia guztia erabiliz, eta baita gure jarrera edo neurri kontutual horiek erabiliz. Hau asko zailagoa da, baina beharrezkoa, eta horretan ere lan egin behar dugu. Zenbat daukat amaitzeko? Minutu bat? Zer egingo dugu segurtasunaren paktoren alde hurrengo amarraldi honetan, datorkigun amarraldi honetan. Badakigu bide segurtasuna, osasun publikoko arazoa dela Euskadin, lehenik eta behin. Eta baita mundu osoan ere, noski. Eta Nazio Batuen Erakundeak berriki bigarren amarraldi bat iragarri du. Aurreko bat egon zen, bigarren amarraldian gaude, ekintzarako bigarren amarraldi horretan, non bide segurtasuna, eta segurtasuna zitzegin nahi nuke hemen minutu batez, oso garrantzitsua iruditzen zailako termino ongi zehazteaz. Bide segurtasuna da amarraldi honen balio nagusia. Eta helburua zein da? Bertako heriotzak murriztea eta istripu sortutako lesio horiek ere murriztea. 50% gutxienez. Hori aldarrikatzen du gure paktuak. Munduko plan honek erdigunean jartzen ditu sistema seguruak. Eta horien enfokea. Zer esan nahi du honek? Segurtasunak kontuan hartu behar duela bertako katebeki guztien segurtasuna. Sistema osotasunean hartu behar du kontuan. Ulertu behar dugu bertan eragiten edo bertan gabiltzan. Eragile guztiak sistema baten kide garela. Eta aktore eragile izan gaitezke gidariak, oinezkoak, automobiltzan dihar dutenek, autoritateak, trafiko autoritateak, hiriguneetako autoritateak, haiek plangintzatzen baldin badute, horretarako paktu horretan sartu ditugu bai aldundiak eta bai udaletxeak ere. Eragileak denok gara. Eta sistema oso batean, bertako eragile guztiak, bai gidaria, oinezkoa, goizeko lauetan diskotekatik ateratzen den pertsona hori, bidea diseinatu duenak, autobusa jarri kendu edo itxi duenak, metroa jarri duenak, bertako aldirietako metroa planifikatu duenak ere denek funtzionatu behar dute modu koordinatuan segurtasuna funtziona dezan. Sistema bat badugu koordinatu gabea, prestatu gabea, bertako ahultasunako da katebegi baten ahultasunak gainditu ezin dezakeen edo aurreikusten ez dituen sistema bat baldin badugu, ez du funtzionatuko. Eta beraz, badakigu pertsonok, izaki pertsona garenetan, guk ere akatsak ditugu, akastunak gara, batzuetan utxe egiten dugu, pertzezio komunitateak utxe egin dezakegu, memoriak ere bai, nekatu egiten gara, loar genezake, edo eta, batean, diskoteka batera goaz, eta sarritan gertatzen den bezala gure lurralde honetan, hainbat kopa hartzen ditugu, ateratzen gara baldintza ezberdin batzuetan, eta, beste batzuetan lanera joan behar dugu, eta behar bada atzerapenarekin goaz, eta gerta daiteke hor hainbat faktore gertatzen dira. Bai, gidariari dagozkionak, ibilgailuei dagozkionak, errepidei dagozkionak. Hau da, aldagai ezberdinak gaude, eta sistema osoak ez baditu neurri egokiak garatzen, egon daitezken akats horiei erantzuteko, gertatuko diren horiek, egoera horiei erantzuteko, izan ere, aipatu dut, akastunak gara, akatsek egiteko diseinuta gaude, baina horretarako
defentsarako mekanismorik ez badaukagu, ez daukagu segurtasun sistemarik. Izan ere, izango dugu, 25-12 urteko gazte bat, 25 urtekoak auto hartuko du, loga hartu dezake errepidean, edozein balentza delarik ere, edota izan dezakegu ibilgailu bat, inspekzio teknikoa gainditu ez duenak, eta, bakatsa egiten duenak. Eta gauza hori gertatu egingo dira. Izan ere, gu gizaki garen neurrian akatsa egingo dugu. Ez gara makina perfektuak. Eta beraz, segurtasun sistema horrek hori guztia kontuan hartu behar du. Eta hori dela eta, sinatu dugun paktu hau eta 10 aldi honek, batez ere erdigunean jartzen dute partekatutako erantzukizun hori. Izan ere, sistemak garatu egin behar ditu eragile horiek guztiak. Eta neurri guzti horiek jarri behar ditu gure mahai gainean defentsa horiek gerta daitezkeen akatsei erantzun diezaieten. Mugikortasun kate horretan egongo diren akatsak. Edozein kate begikoak, tren batek funtzionatu edo istripua izan duelako, edo matxura bat duelako, edo erabiltzaile batek utzi egin duelako. Eta hortik guk segurtasunetik babestu egiten dugu bide segurtasunerako euskal paktu edo itun hau, izan ere iruditzen zaigu hau da aurrera pausoak emateko helburu nagusia, hor jarri behar dugu 0 ikuspegi hori eta lortu dezakegula iruditzen zaigu. Eskerrik asko zuen arretagatik. Antes de dar paso a nuestro siguiente ponente, Hurrengo izlariari bide eman aurretik, gogorarazi nahi dizuegu streaming bidez jarraitzen diguzuenei, galderak egin ditzakezuela modu digitalean, bigarren blokerako galderak prestatu ditzakezue, eta ondoren panelaren amaieran eratuko ditugu. Hurrengo izlarian Miguel Ángel Serna dugu, nazioarteko motortzaleen arduraduna da, eta bertan lan egiten du, gaur-gaurkoz, hainbat ikastaro zuzentzen ditu, eta bai errepiden, bai hirigunen inguruan. Horretan, motorzaleentzako gidaritza segururako bideak egiten ditu. Bertan, Eusko Jaurlaritzak urtero antolatzen duen jardunaldiak antolatzen ditu. Azkena irailean egindakoa, bertako larrialdien zerbitzuetan arkauten bertan. Horrez gain, hainbat ikastaro egin ditu, GT 25koak, edota mediko ibilbideetan, trafikoak izan diren kasuetan, eta Madrilgo autoritateekin lan egin du, eta Andaluziako DGT-erako ere lan egin du, baita Bruneteko zirkuituak antolatzen ditu, Lucati motorretan ere aditua da, eta baita ikastaro ezberdinetan ere adituan, beraz, motortzaleen arlo guztian, eta baita Eusko Jaurlaritzako mugikortasun atal honetan. Horrez gain, zirkuituetako pilotajeetan lan egiten du, motorren probak egin ditu, bertako aldizkari espezializatuetan, eta hainbat artikulu idatzen ditu, Moteros publikazioetako, eta horrez gain irrate saio askotan kolaboratzen du. Bertan daukan konpromisoa erabatekoa da, eta gaurkoz hitz egingo digu seguru gidatzeaz, arriskoaren pertzepzioa zilindrada handiko motorzikletetan istripuak prebenitzeko. Zeure da hitza. Esta es la siguiente. Egunon, buenos días. Egunon, denoi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet gonbidapenagatik, atsegin handia da hemen egotea, eskerrik asko Sonia zuzendariari, eta baita Maria Jesus Iturralderi ere, prestakuntza zuzendaria da bera, eta egia da elkar ezagutzen genuela, baina oraindik ere, gurekin kontatzen du gixanetako jardunaldietan parte hartzeko. Eta nik aipatuko dizuet lehenik eta behin nondik atozen. Ea ba, martxan jarriko dut aurkezpena. Hemen. Motortzaleen nazio mailako elkarta 2002an
sortua da, eta gure helburua zen, genekien gure motorrak aseguratu behar genituela, eta ohartu ginen, berehala, gure benetako arazoa, gure kolektiboak zuen arazoa etzela, bakarrik motorraren asegurua eta segurtasun lortza, baizik eta guk genuen prestakuntza falta hori, ez? Motorzaleon prestakuntza eta segurtasun falta. 2005an hasi ginen, ez dakit, gailu honek erotu behar nahu. Bueno, ikastora prestatzen hasi ginen, gidaritza seguruaren ikastora prestatzen hasi ginen, eta labur egingo dut nire hitzaldia, badakigulako ondoren eraditu ugari izango ditugula gure artean. Labur, beraz. Zer da motorra? Zergatik gidatzen dugu, edo mugitzen gara motorrean. Motortzaleoi ez da zaletasuna, gure pasioa da motorra bera, eta beraz pasio hori sarritan ezin da neurtu, bere eragina neurtezina izan ohi da, eta nik gaur ere motorrean etortzeko asmoa nuen, baina gidaritza seguro praktikatzeagatik autoz egin naiz, izan ere bestela urpean egin beharko nuke, ni Segoviatik nator, erdigunetik nator, eta atzo denetarik bota zuen euri jasa ikaragarria, eta sarritan gertatzen den moduan guk ezagutzen ditugun beste teknikak erabiltzen ditugu. Baina bide segurtasuna hitz egiten dugun egun honetan eta jardunaldi honetan, entzuten diguten guztiei mezu argi bat bidali nahi nieke. Ezinbesteko mezua, vitala, ez bakarrik bidekoa. Izan ere, motorra, eta esan dut, pasioz gidatzen dugun ibilgailua izan ohi da, eta horrek baditu bere abantailak, baina desabantailak batzuk ere bai. Eta badakigu denok garela berdinak moto baten aurrean, daukagun sineskera erlijioso politiko, gure estatusa, gure maila soziala. Denak berdinak gara, zergatik? Hor agertzen den moduan, azkenan asfaltoa berdintzen gaituen faktorea da. Honek ez du ezberdintzen gure adina zein den, gure egoera ekonomikoa zein den. Ez daki horren berri. Lurra gogorra da, eta adinarekin gehiago. Inolako zelantzarik gabe. Ea orain martxan jartzen dudan hau. ¿Pilas? Pilak baditu, ezta? Bueno, quería pedirles disculpas que antes me he levantado. Porque me sentía como Mariano. Markatu ez zutik jarri naiz aurkezpena izan ere Mariano Medinaren sentsazioa hartu dut, eta esaten zuen berak, gainen jarrita bere atzealdearekin kuenka eskutatzen zuela, eta nik horren nire buruarekin aurkezpenaren zati bat tapatuko nuen, eta horregatik ez zutik egon naiz. Nora apuntatu behar dut honekin? Nora baita apuntatu behar dut aurrera pasatzeko diapositibak? Para retroceder. ¿Y por qué a ti te hace caso y a mí no? Zuri kaso egiten duzu, baina niri ez, zergatik? Argi dago. Gazteok gero eta urte gehiago dugu, eta horrelako gertatzen zaizkigu. Ea orain lortzen dudan ongi. No, debe ser el dedo, sí. Atza izango da. Dime cómo lo podemos avanzar. Hemendik egingo dugu orduan? Ea, bale, geziarekin ez da betikoa ongi. Honek ez ikasurik egin nahi, Por favor, socorro. Lagundu mesedez. Sí, dale tú porque... Gracias. Eskerrik asko, eskerrik asko pasatzeagatik. Zer ikusten dugu normalean, ze pentsatzen dugu normalean motor bat ikusten dugunean, hor badakigu, bi gurpileko gailu bat da, heldulekua dauka, horri heldu behar diogu, eta demoniozkoa da, diabolikoa da, batzuentzat, beste batzuentzat ez da inbeste. Baina argi dago, hau motordun ibilgailurik deserosoena dela. Hotza egiten duenean hotza pasatzen dugu, batzuetan egia da, gero eta gutxiago jantzi teknikok dauzkagulako. Baina bero egiten duenean, beti pentsatzen dut motorrak ez direla udararako. Eta atzoko moduan euria egiten badu, busti egingo gara. Hortan ez dago zalantzarik. Eta zenbat eta gehiago, euri gehiago bustiko gara. Nahiz eta jantzi tekniko gainean izan. Baina zer ikusten dugu guk gure elkartean? Motorrak irudikatzen ditugunean, zer ikusten dugu? Hemen,
motorrak ikusten ditugu, noski. Baina pertsonak ere bai. Jantzi egokiak daramatzaten pertsonak, izan ere, korrikalare batek esaten zuen gixan kibinzuan, okerrez banago. Esaten zuen motorra gidatzea jantzita egin daitekeen gauzarik divertigarriena izan daitekela. Baina guretzat jantzi horrek egokia izan behar du. Jantzi egokiak, babeserako jantziak. Inor ez da mendira joaten, bainu jantzia soinean duela, ez eta itxasora ere mendiko jantziak soinean izanik. Eta motorrean ere egoki jantzita joan behar dugu. Eta zorionez, gaur-gaurkoz, besten gaituen jantzi tekniko egokia dugu. Eta horrez gain, airbag teknologia txertatzen ari da, gero eta modu aurreratuagoan gure jantzietan, sistema ezberdinak daude horretarako, mekanikoak, elektronikoak eta bar. Pasa, mesedez, eskerrik asko, pasatzeagatik. Ez urrun joan, mesedez. Bien, nosotros pensamos desde la asociación y desde la... Ederki guk, gure elkartetik zer pentsatzen dugu. Bueno, ezberritasuna dago piloto eta gidariaren artean. Gu guretzat pilotua da motorra gidatzen duena, baina ez modu lehiakorrean. Pilotatu egiten dugu gu bertako egoera dinamikoaren motorraren jokabide dinamikoaren eragile aktibo garelako. Guk motor gainean egiten duguna, edo bizikleta gainean, baina motorrak mintzagi ditugunean, guk egiten dugun horrek eragin egiten du motorraren jokabide dinamiko horretan. Eta zer gertatzen da hemen? Bueno, motor hori izango da motordun ibilgailu bakarra. Hau da, abiadura minimoa behar duen ibilgailu bakarra. Abiadura hitz egiten dugu, abiadurak hiltzen duela esaten dugu sarrietan, baina bueno, azter dezagun hori. Abiadurak berak ez du hiltzen. Berehalako frenatze batek, balaztatze batek hiltzen du, baina badakigu motorrek behar dutela abiadura minimo bat, bestela ez dago orekarik. Beste gauza bat da zer den abiadura egoki hori. Abiadura egokitu egin beharko dugu, trafikoaren baldintza ezberdinetan, edota ibiltzen garen ibilbidaren arabera. Baina pertzepzioa, motorren pertzepzioa zuzenekoa da. Hain da zuzena non pertsona jakin batzuei beren abiadura hori, sentsazio hori aldatzen dira. Ez dagoelako filtro horik. Bueno, guk kasko bat badugu, baina gauzak harin gertatzen dira eta guk hori nabaritu egiten dugu. Ez gaude isolatuta auto batean goazen bezala, bertan ez dago hain sentsazio, usainak, temperaturak, haizea, ez ditugu nabaritzen, ez. Motorra zuzenekoa da. Behar bada horregatik da hain vitala. Eta beraz, eta aipatzen zen moduan, Itziarrek ere aipatu du, gu gizakiak gara, gero ura babestu behar dugu, baina badakigu erori egin gaitezkela edozein momentutan motor gainetik. Beti aipatzen dugu 3 motorzale talde daudela. Bata, erori garena, bestea izango da eroriko garenak eta 3. talde bat ere badago gezurra esaten dutenak, baina horietaz ez dugu hitz egingo. Beraz, erorketa horren aurrean, babestu egin behar dugu bere buruan. Ez eroriko garelako, baizik eta gertatu daiteken guztiarengatik. Izan erorketa batean zerk eragingo dugu intsektuak eta badakigu 60 km/h baino gehiagoko abiaduran kolpe handiak ematen dugulako, grabila edo hartxintxak hor dauzkagu, haizetik babestu behar dugu, euria eta txingarra. Txingarra egiten duenean harriak jaurtiko baligute bezalako sensazioa izaten dugu. Hori dela eta egoki jantzita eta babestuta ibili behar dugu. Eta eskularroak jartzea oso garrantzitsua da. Jendeak uste duena baino askoz garrantzitsuagoa. Izan ere, negoan eskuak goxo mantentzeaz gain, honek babesten ditu gure eskuak, eta hor daukagu sentikortasunak handiena. Beste gorputz gune batzuetan ere badugun gisa hori maneiatzeko. Eta bestetik begirada ere bai. Begirada hor dugu. Horrela ikusita esan da, ederra ez da, baina zergatik aipatzen dut hemen begirada. Motortzaleok, bereziki, gure begirada ezi behar dugulako. Begiratu egin behar dugu ikusteko, ikusi egin behar dugu aurre hartzeko eta ekideko. Eta badago berezitasun bat motorretan, guk begirada jartzen dugun lekura doaz. Guk oztopoetan jartzen bali badugu, begirada horrantz goaz. Paisaiari begiratzen badugu horrantz joango gara segurenik. Eta hori dela eta ez egin behar da. Begirada hori, begiradaren araberakoa izango delako gure segurtasuna. Eskerrik asko, ez da zenbat eskertzen dizudan diapositiba pasatzean. Datuek hitz egiten dute eta badago istripu azterlan bat. Europan
milaka eta milaka istripu aztertu zituzten eta 0,3 izaten da akats mekanikoa. 2% bertako baldintza meteorologikoei dagokionez, bestetik 2% izaten da errepidearen egoeraren araberakoa eta hau da esanguratsuena, 80% izaten da giza akatsagatik izan daiteke formazio gutxi dutelako edota gaitasun gutxi dutelako. Azken batean dena ari beraren zati da, ez da, eskerrik asko. Eta guk gure zentrotik badauzkagu trebakuntza helburu batzuk. Zer egin nahi dugu? Bueno, batetik, oinarri teoriko bat eman nahi diegu, bertako kontzeptu oinarrizkoak. Inori ez diegu mekanika erakutsi nahi, ez motor baten gara funtzionatzen duen, ez. Guk zer irakatsi nahi dugu? Bueno, nola gertatzen diren zenbait gauza, zergatik gertatzen zaizkigun motorrean gertatzen zaizkigun gertakari horiek. Izan ere, motordun beste ibilgailuek ez bezala motor batetatik erori egin gaitezke. Eta erortzen garen bakoitzan min hartuko dugu. Gauza txikia izanik ere ez, eta batzuetan motorra gure gainera ere eror daiteke. Eta beraz, kontrolatu egin behar dugu gure makina. Bere reakzioak zeintzuk diren jakin behar dugu. Hau, normal ez da egiten, joaten gara kontzesionario batera, erosten dugu motorrak, hitzak ematen dizkigu, asegurazioa izan dugu, dagozkion tasak ordaintzen ditugu eta aurrera, ibiltzera aurrela ezarrita dago. Baina beste batzuk zuzeneko gara eta prozesu honetan, hau da 40 urteko prozesu honetan parte hartu dugu eta batzuk ez dugu sustorik edo erorikorik izan eta horri esker guk, formazio bat lortu dugu praktikaren arira. Eta zer egin nahi dugu gure prestakuntza horietan? Zailtasun progresiboa duten ariketak erabiliz, praktikatu zertarako? Paniko edo buruko blokeo egoera horiek saiestu izan ere, beldurra sartzen zaigun ezer egiten dugu begiak itxi eta balazta sakatu ahalik eta indartsuen eta hor akatsa egingo dugu. Izan ere guk esaten badugu motorrak gure begirada doan lekura badora eta begirada isten baldin badugu, hor ederra daukagu. Zer egin nahi dugu beraz gure ikastaroetan? Gaitasun horiek erakutsi eta trebetasun horiek landu horrela prestakuntza honekin eta gaina progresibok egin nahi dugu. Abusatzen ari naiz, barkatu, baina eskerrik asko. Eta gure ikastaroetan, eta zituzet aspertu nahi, ni nire liburuaz hitz egitera etorri naiz, ulertuko duzu ez da? Zer egiten dugu? Esperientziak transmititu. Eta ze erabiltzaile nor dator gure ikastaroetara? Mota guztietako pertsonak eta motorrak denak dira ongi etorriak zilindradek ez duten beste balia, izan ere guk edozein sailkapen egin dezakegu, zilindrada erdikoa, handikoa, altxoagoak ez, azkenean denak dira motorrak zegonkorrak dira, baina vitalitate hori, indar hori ematen digute, eta horregatik zaizkigu motorzaleok, pasio handi hori dugu, zorretuta gauden motorrekin, eta onartzen dugu, naiz, eta niri ez naiz lotxatzen hori onartzen, naiz, eta gazte izan oraindik. Eta zein da gure puntua? Badakigu ikastaroak, aurre ikastaroak nahiko gutxi izaten dira. Eta gure gana, datozen askok, badutela rodaje bat, badakite, ibiltzen, baina zein da azkenean ondorioa? Karneta aspaldi aterako genuen, kilometro asko egingo genituen, baina horrek ez du esan esperientzia nahikoa dugunik. Eta zorionez, ikastaro bakoitzaren amaieran galdetegi bat pasatzen diogu, bertako ikaslei, anonimoa izan ohi da, eta iritziak oso positiboak izaten dira. Eta hemen zer esaten digute gure ikasleek, ehuneko esaten du asebeteta daudela, ikastaroarekin izan ere egun bat pasatzen dute, konoen artean gidatzen, eta hainbat oztopo gainditzen, ez, guk jartitako oztopo horiek. Eta gainera, divertitu egiten dira, ondo pasatzen dute zergatik, motorren ebili direlako, eta motorren ebiltzea divertigarria da, bai. Baina zer gustatu zaie gehien? Normalean, funtzionalitatea, erabilgarritasuna, teoria ez hainbeste, eta hori aspergarria da, ni nahiko aspergarria naiz, hori onartu beharra daukat, baina gehien gustatzen dena praktika da. Izan ere guk monitore asko dauzkagu, eta nire lankideek egiten dute lana izaten da, monitore horiek, eta hori da gehien gustatzen dena, hau da praktikatu, motorran ibili eta gauza ezberdinak egin.
Eta gero galdetzen diegu, 13-14 galdera horien artean, gomendatuko teluketen galdera hau. Eta segurtasun osoz, 80%ak baiezkoa dio, eta gehiengo, probabilitate handiz, 100%ako da, gehienek. Eta gainera, ezagutzaren transmisio metodo hori ez da bakarrik komunikabideek erabiliz egiten duguna, baizik eta guk ahoz ahoko erabiltzen dugu eta horrela ezagutzen da. Hau da, batek besteari larazten dugu, Eusko Jaurlaritzak antolatutako ikastaro bat dago, emazu izena, asko ikasiko duzu, ondo pasako duzu, eta honek animatu egiten gaitu beti ere jarduera hau garatzen urtez urte. Baina zer esan nahi digute gure ikasleek edota ikastaro egin dutenek behar dugula formazio hori. Izan ere, denek hor apaltasuna jasotzen dugu, izan ere ohartzen gara ez garela hain trebeak motorrean, ez garela uste bezain trebeak, eta ni lehenengoa. Izan ere, eta egia da, nik privilegio handia dut ikastaro honen zuzendarian ez, baina horrek ez du esan nahi ni onena naizenik, ez da gutxiago ere. Beti esan ohi dut onena zaharrena da, bidean nago, baina oraindik ez nago hor. Eta motorren mundu honetan badakigu dena aurrera doala, eta mugikortasun, orbanako mugikortasun sustatzen duten ibilgailu hauek ere gero eta handiago gehiago dira, eta motorren mundu ere aldatzen ari da, bertako iturak aldatzen ari dira, eta orain, batean, ohartu gara badaudela mototurismoa egiteko ruta ibilbide bereziak, eta nik, 35 urte daramat horretan, eta ez dut esan nahi hori berezia denik, 40 urte daramat nik motorrean, eta hainbat bidaia egin ditut motorrean, leku ezberdinak ezagutzeko, baina gaur, honek beste indar bat hartu du, sustapen ekonomikoa da, bertako turismoarentzat, landa turismoarentzat, gastronomia turismoa edo ingurumen turismoarentzat, baina hor badago joera berri bat, non natura eta naturan egiten ditugun jarduerak barne hartzen diren. Hor da adventure ibilbide horiek, motorra erabiltzeko beste berrikuntza bat, adventure motorren ibilbideak ez, eta asko saltzen da, izan ere, igual McGregor sentitzen gara, badirudi, motorrean. Eta hau ez da kritika bat, baina bai, diseinatzen ari dira gaur-gaurkoz motorrak erabilera hauetarako, gainera distantzia luzeak izan nahi dira, erronkak egin behar izaten dituzte, eta, provintzia maila hartu dute dagoeneko erronka hauek, eta badute osagai oso berezi bat, izan ere, kilometro asko egin behar ditugu, leku asko ezagutu denbora laburrean, eta hori ez dut uste beti formularik egokiena denik. Izan ere, abentura espirituak barne hartuta eta motorrean, saiatuko gara zenbat eta kilometro gehiago egiten, motorrean ordu gehiago ematen, baina hor badakigu ordu jakin batzutatik aurrera, gure erreakzio gaitasuna murriztu egiten dela, gutxitu egiten da, hori badakigu. Zer egingo nuke zu gabe? Bien, pues, el título de la ponencia que era un poco la conducción segura. Tituluan, gidatze segurua aipatu dut, gaurko hitzaldian, eta galdera zalantzan jartzen du izan ere badago, segurua den gidatzeri, ez dakigu, izan ere, ez dago 100% arriskutik kanpo dagoen giza jarduerarik, berak estatistika batzuk eman ditugu, eta horiek ukaezinak dira. Baina, kontuan hartuta, segurtasunaren 100% ez dela existitzen, segurtasuna gidatzen dugunean ere, hori kontzeptu berezia da, duelan 7-8 urte ez genuen gidatze seguraz hitz egitez, eta gu horietan hasi baldin baginen, izan zen, ohartu ginelako, hor bazaudela ikastaro batzuk, eta hor ikastaro horietan zirkuitoetako bidera itzalantzen zen, eta hor abiadura da nagusi ez da, baina abiaduran gidatzeko jakin egin behar da, baina guk errepidetan gaudenean, trafikoa dagoenean kontu ez da abiadura edo gehien sakatzea, izan ere, potentzia handiena duenak, gehien sakatzen duenak, azkarren gidatuko du eta lehenago iritsiko da. Bakerantz ere bai. Badakizue, La Paz hori bakea ospitalea da Madrilen, eta beti hobe da Madrilekora joan, eta ez etengabeko bakea amaigabe horretara, ez da. Eta segurtasuna norberagandik hasten dela ulertzen dugu, ez da? Horretarako ezinbestekoa da, motorzaleok ere, daukagun zilindra da, izanik ere,
edota gure motorraren potentzia ahalmena delarik ere, 6. zentzumen bat garatu behar dugu geure burua babesteko. Ordu estrakorrentzen hasiko naiz zuri, Baina horretarako, praktikatu eta entrenatu egin behar dugu. Beti ere guk prediktibotzat jotzen dugun gidatze mota batean. No tengo nada contra ella, pero invita un poco a... Gidatze preventibo horrek eramaten zaitu pixka bat pentsatzera, bestearen arabera gidatzera, ez? Baina bide horretatik, aurrera egin beharrean atzera egingo nuke, ze gure kasuan beti dago beste ibilgailu bat gure segurtasun tartean. Badakizu ez, guk segurtasun tartea mantendu behar dugu beste batek ardezan tarte hori. Beraz, inoiz ezingo ditugu arrisku guztiak ekidin, baina motorrean goazanean etengabeko prestakuntza ezinbestekoa da. Beti autoprestatzeko, geure burua prestatzeko ikuspegi hori eduki beharko genuke. Beste inork egiten ez duenez, guk egin beharko genuke. Ez ikastaro bat astero, baina noizean behin bai. Eta ari izan ez gero, maila ezberdinetakoak, zailtasun maila ezberdinekoak. Ze horrela, bai, aurre egingo diegu, paniko erreakzio hoiei. Besterik ez, mila esker zuen arretagatik. Gracias. Muchas gracias, Miguel Ángel Serna. Mila esker, Miguel Ángel Serna. Alto en el camino. Bai, orain atzen alditxo bat egingo dugu. Bai, segundotxo bat bertaturetako esaten ari nintzaien, atxeden tartetxo bat egingo dugula, kafe bat hartzeko, jaso dugun hori guztia barrenatzeko, eta 12 eta 4 aldera berriro ekingo diogu, bigarren bloke honi, Javier Aparizioren hitzaldiarekin. Kafe bat hartzeko, eta 12 eta 4 inguru berriro eseriko gara Javier Aparizioren hitzaldia entzuteko. Orain arte, mila esker.
Egunon de nuevo, retomamos este segundo bloque de Berriz ekingo diogu, bigarren blokeari, hirugarren hitzaldiarekin, Javier Aparicio. Ekonomia ikasi zuen Madrilgo Unibertsitate Autonomoan, 2 urtez komertziala izan zen, bide agentzia batean, eta hor kudeatzen eta planifikatzen ikasi zuen. Eta salmenta komertzialean ere hasi zen Europako parlamentuan lan egin zuen, zuzendari izan zen. Elkarrizketaren batean Javierrek aitortu du 27 herrialdetako jendearekin lan egitea oso aberasgarria izan zela berarentzat. Ondoren, ekintzailetzan abiatu zen, startupekin, master bat egin zuen eta kokorekin lan hasi zen, patinete elektrikoak egin zituen lehen enpresarekin. Azirren, ondoren, sektoreko enpresa handienak hartu zuena, Burton, eta egun horretan dihardu, erakundekiko harremanetarako zuzendaria da. Aditu handia da patinete elektrikoen arloan, eta behar bada gakoren bat emango digu trafikoa hirietan antolatzen. Mugikortasun pertsonalekiko ibilgailuak versus mugikortasun pertsonaleko ibilgailu komertzialak. Zer ikas dezakegu bien arteko desberdintasunei buruz, horixe bere parte hartzearen izenburua. Aurrera, Aparicio jauna. Buenos días. Egunon. Hasteko, mila esker zuzendariari, guna gonbidatzeagatik. Voy a hacer un repaso de patinetes eléctricos. Patinete elektrikoen errepaso bat egingo dut, araudia ikusiko dugu. Espainiako araudia. Zirkulazioa, ibilgailuak, zertan diren, eta gero esango dugu zer den patinete komertzial hori ze alde dagoen partekatua diren beste hoiekin, ez? Alegia, ni Burtetik nator, baina, bueno, esango dudana beste enpresetara aplikatu diteke. Eta gero pare bat kontu aipatuko ditut, azaltzeko nola saiatzen ari geren teknologiaren bidez zenbait arazo konpontzen, ibilgailu horiek sortzen dituztenak, jakina. Askok irudiak izango ditugu buruan, ez, Madrilen gertatutakoak edo Lisboan gertatutakoak. Egungo araudiari dagokionez, hau azkar azalduko dizuet, uste dute denok jakingo dugula zertan den araudia. 2 arau nagusi ditugu, bate ibilgailuen araudi nagusia eta bestea zirkulaziorako araudia. Lehenbizikoan patinete bat zer den definitzen da, mugikortasun pertsonalerako ibilgailua, gurpil bat edo bi dituena, eta 6 eta 25 kilometro orduko abiaduran joaten dena. Guk gehienetan patinetez hitz egiten dugu, baina monoziklo bat adibidez, hori ere bada mugikortasun pertsonaleko ibilgailu bat. Ni patineteak soilik aipatuko ditut. Miguel, zuk esandakoaren konta joan behar dugu, ze motorra ez da abiadura behar duen ibilgailu bakarra, patineteak ere behar du, 6 eta 25 kilometro orduko artean. Zirkulazioari dagokionez, egia da udalerri eta udal bakoitzak, tokian araudi orokorretik abiatuta definitu dezakela, ze abiaduratan joan daiteken bidegorrietan eta bar, baina araudi batzu badaude patinetek ezin dute Evidentemente, nuestras ciudades espaloietan ibili, baina zergatik da hori, hiriak ibilgailuarentzat, autoarentzat pentsatuta daude. Ni Bilbon bizi naiz eta ikusten da asko aldatzen ari dela, baina jendeak ez du segurtasunik ikusten, ez da seguru sentitzen eta horregatikan igotzen dira espaloira. Jakina, ezin duzu ezer konsumitu, gidatu bitartean, kontrolak egiteko aukera badago. Eta patinetearen kasuan, badago bizikletaren aldean alde bat, ez? Hiriarteko errepideak ezin dituzte erabili, ezta? Gutxi ikusten dira, baina ikusten dian horiek gehienetan albistegietara egiten dute, ez? Autobidea batean ezin dira ibili.
Esaten dugu, 25 kilometro orduko egin ditzakela ginez, baina, bueno, kasuren batean ikusi dugu, ez dakit, 70 kilometro orduko egin dituenik, zergatik hori, ez, edo nolatan. Ez dakite agiri hau ezagutzen duzuen, ez, ezaugarrien gidaliburua ezagutzen duzuen, aurtengo urtarrilean balioztatu da, eta hor ikusten dira ze arau tekniko bete behar dituen patinete batek, pribatuak bezala, baita komertzialak ere. Guztiek bete beharko dituzte arau hoiek. Araudi hori nahiko oinarrizkoa da, homologazio moduko bat da. Uste dute hau urrats oso garrantzitsua izango dela segurtasunen ikuspegitik. Ze egun kalean ikusten ditugun patinete asko ez dira bate seguruak. Hori errealitate bat da. Komertzializaziorako indarrean sartuko da 2024tik aurrera, ez? Agiri hau beharko du ezin bestean, eta 2027tik aurrera ezingo dugu kalean ikusi agiri hau ez daukan patineterik. Antimanipulazioaren kontrako sistema. Horregatikan orduko edo kilometro orduko 70 kilometro egiten dituztenak, ez da, jakeatu egiten dituzte, horregatik, ez da, komertzialez ari naiz, Nik lan egiten duan enpresarako oraingoz 5 urte egin ditugu industrian, eta ez zaigu jakeatutako ibilgailurik egokitu. Espero dezagun horrela jarra izan. Display bat behar du, bateria, abiadura, 2 galga, 2 freno independente behar dituzte. Hau oso garrantzitsua da, gehienek ez daukate. Ibilgailu elektriko orok dauka galga bat, baino ez ditu 2 independente izaten, diskokoa, danborrekoa eta bar. Hori oso garrantzitsua da, ze horrek segurtasun handia eranzten du, freno bikoitz horrek, galga bikoitz horrek. Industria honek 5 urte ditu, nik 4 urtetatik egin ditut bertan, gutxi dirudi, baina ez da gehiagorako denbora egon, ni erabiltzailea naiz eta badakit zeinen garrantzitsua den 2 freno horiek, 2 galga horiek eukitzea. Gurpilak, gutxienez 8 oinatzekoak izan behar dute, garrantzitsua da barrepidea ez dago egoera honetan, eta bar. Eta gero matrikula bat ere izango dute. Gero aipatuko dizuet, ez baitakigu zenbat patinete dagoen Euskadin, Espainian, Europan, inonez. Ez daukagu nahikoa datu, ez dakigu zehazki zenbat istripu gertatzen diren, ez baitago kontrolatuta. Beraz, esango nuke hau lehen pauso bat dela garrantzitsua horrelako ibilgailuak kontrolatzen hasteko. Ze datu horiek ez baldin badauzkagu eskura, oso zaila izango da hezkuntza edo bide heziketa politikak ezartzea edo eraikitzea. Hau entretenituagoa izango da, ez da, hemen ikusten duzu ibilgailu bat, berdin zait ze marka erabiltzen duzuen, baina hau ekarri dut, hau da ohikoena. Patinete ona da, eta kalitatea eta prezioaren arteko oreka egokia da. 350 euro balioko ditu, 30 kilometro egin ditzake, behar bada gutxienez behintzat 20, etxean kargatzen baldin baduzu, 20-25 zentimo kostatuko zaizu karga hori egitea. Beraz, garraio bide oso eraginkorra da, eta diru gutxiren truke erabili daiteke. Pixua. 12,5 kilo, oso gutxi pixatzen du, eta hori garrantzitsua da egonkortasunerako. Gurpilak, tamaina 8 oinatz, eta nahiko ondo dago hori. 7koak eta 6koak ere badaude. Lehen aipatu duan bezala, gurpilaren tamaina oso importantea da, galgak, frenoak. Honek luke, lehen aipatu dan, ziurtagiri hori lortuko freno bakarra daukalako ezkerraldean. Diskokoa da, eta horrek segurtasuna eranzten du. Eta gero ez dauka suspensiorik. Hori, ez dugu pentsatu, baina oso garrantzitsua da.
Ni lehenbiziko aldiz horrelako ibilgailu bat probatu nuenean, suspensioa zeukan bat, pentsatu nuen ze ederra, horre zulo bat baldin badago, laguntzen dizu, segurtasun irudipena handia ematen dizu. Suspensioari dagokionez, fisikoa, hidraulikoa, mekanikoa badago, baina gero gurpilean ere badago neumatikoan, Ze haizezkoak dira eta suspensio ikaragarria ematen dio ibilgailuari alde mekaniko hori eduki behar izan gabe. Bi eredu dira beraz. Hau da gure azkenetako bat, Burgess izenekoa. Itxura bera, naiz eta bidimentsioko irudi bat izan, hau gure enpresakoa da, baina beste enpresa batekoa era ekar nezaken eta itxura dauka, nahiko sendoa den ibilgailu bat dela. Nire behintzat bai. Eskerrik asko. Bai, egonkortasun hori, sendotasun sentsazio ematen digu, Gurpilaren tamaina handiagoa da, 12 oinatzekoa da, 4 oinatz gehiago beraz atzekoa, beratzikoa. 30 kilo ditu honek, aurreko 12 haiekin alderatuta, Ia haren alako 3 suspentsioa dauka, aurrean, intermitenteak baditugu, kenjukariak, oraingoz ez dira ezinbestekoak, baina jakina nork erabiltzen ditu zerbitzu hau, jende gazteak, Biarritzeko lankideak esan du, edadeko, adileko jendearentzat, hau egokia ote den ala ez, bai, adileko jendeak erabiltzen du, ez dira gehiengoa, baina bai erabiltzen dituzte. Miguel, niri funtzionatzen dit, Begira, kable hauek ikusten nahi nuke, erdikoa, goikoak eta albokoak. Zer gertatzen da, ibilgailuotan, ez dagoela kable bakar bat ere. Eta horrek ere, segurtasuna eranzten dio, ematen dio ibilgailuari. Zergatik, kalean daudelako etengabe eta ala behar du. Baina, zer adirazi nahi dute honekin, abanguardiara begira dagoela patineten arloan, eta uste dut hortik ikasi behar dugula. Lehia, ibilgailu komertzialek hortik ikasi beharko dute. Ezaugarrien liburuska horrek segurtasun handia ekarriko du, hau patinete hau duela 2 aste jasotakoa da, agiri hori, konektibitatea IoT jartzen du hemen goian. Zer esan nahi du horrek? Nolabaiteko garun bat daukala, ibilgailuak interneten, gauzen interneta daukala, agindua jaso ditzake, beste patinete batzuekin konektatuta egon daiteke, eta horri esker, aginduak jasoko ditu patineteak gugandik eta urruti gaudenean, urrun gaudenean. Eta horri esker, teknologia batzuk garatzeko aukera izango dugu, beti ere segurtasunaren mesedetan. Bukatzeko, istripuen kontu aipatu nahi nuen. Itziar, 2021an 13 heriotza gertatu dira patinete erabiltzaileen artean. Eta hori garrantzitsua da, baina nik esango nuke garrantzi gehien daukana dela esatea datu ofiziala falta direla. Horregatik eskatu egin beharko dizkiguzue datu horiek, gu partekatu egin behar ditugu datu horiek modu konfidentzialean jakina, baina gure interesekoa da. Beraz, heriotzak gertatzen ari dira, naiz eta patineteak orduko 25 kilometrora joan, ibilgailuak dira, kalean, errepidean daude, eta hori arriskutsua izan daiteke, batez ere, hiriak ez daudelako preste, ez dauzkatelako behar bezalako azpiegiturak. Madrilen 270.000 erabiltzaile ditugu, Madrilen, eta hor ez dugu heriotzarik izan.
4 kontinentetan dago gure enpresa, 400 hiriburutan baino gehiago, eta ez dugu ere gauzarik izan. Zer esan nahi du horrek? Ez dena ondo egiten ari garenik, baina bai, ibilgailua oso garrantzitsua dela segurtasunari begira. Eta beraz, inbertsio handia egiten dugula, ibilgailua kalitate handikoa izan dadin. 31 istripu izan genituen 2021-an, medikuen arreta behar izan zutenak. Zer esan nahi du honek? Istripua gertatzen direla, baina ez dugula jakiten, zer hortzen baldin bazera, urratu baldin bat egiten baldin baduzu, medikuaren gana juten ez bazara, jakina nik ez dute horren berri jakingo, hori errealitatearen parte bat da. Bukatze aldera bi teknologia aipatuko ditut. Azken batean patinete elektrikoetan pentsatzen baldin badugu, batez ere partekatzen diren horietan, bi arazo ikusten ditugu hirietan, bat parkina eta bestea zirkulazioa. Guk dauzkagun patinetek garun bat daukate, adimendunak dira. Zer egiten dugu parkinan eta zirkulazioaren arloan? Gune batzuk mugatzen ditugu, geoesiak deitzen diegu, ez? Oinezkoentzako kale batean geoesi bat jartzen dugu eta patinetea horra hurbiltzen denean funtzionatzeari uzten dio, zenik esan dio dana, geoesi horretara iristen zarenean, 25 zerora etorriko da, edo jetxiko da zure abiadura, eta beraz geratu egingo da. Zer gertatzen da parkinekin? Guk GPS teknologia erabiltzen dugu, iturri militarra duena, eta akats bat dauka. Ze askotan mobil hartzen baldin baduzu Googleekin, esango dizue, zehaztasuna ez da nahikoa GPS-ean. Batzuetan esaten dizu, ingurua eskaneatu, zehaztapen horiek edo zehaztasun hori hobetzeko. Tira, Googleekin batera guk teknologia bat garatu dugu, zertarako patinetea aparkatzera zoazenean, erabiltzaileak ikus dezan ze parkinetara eraman dezaken, ezin duzu edozein lekutan aparkatu. Beste inon aparkatzen saiatzen baldin bazara, ezin duzu aparkatu eta ordaintzen jarraitu beharko duzu. Parkinea iristen baldin bagara, 6 metroko akats bat baldin badaukagu, hori akatsa handia da, ezta? Mobila mugikorra atera, ingurua eskaneatu eta zehaztasuna hobetu behar dugu. Teknologia hori Madrilera eraman dugu, baina oraindik desordena anabasa dago Madrilen, zergatik ez dagoelako nahikoa parkin besteak beste. 1500 ibilgailu dauzkagu Madrilen, baimen horiek baita dauzkagu, eta mugikortasun mota hau gora egiten ari da, eta orduan nun utzi aurkitu behar dugu. Hori alde batetik, bestetik, teknologia hau ere Madrilen probatzen ari gara, une honetan, espaloiak detektatzean zenbatea. Zehaztasun maila 6 metrokoa baldin bada batez beste, lehen aipatu dizuedan oinezkoentzako gune hori, zabaltxamarra da, baina eraman dezagun hori espaloietara, ia ezinezkoa da, ez? Zer egin dugu? Alde batetik, garun horretan, mapak txertatu ditugu, hiriaren mapak. Eta orduan patinetea konektatzen denean, ikusiko du, gune hortatik joan daiteke, hortik ez. Eta kanpo zerbitzari batera joan beharrean, patinetearekin konektatzen da, ze garunean dauka mapa hori. Beraz, lehen galdera hori, bota behar zuen galdera hori, zerbitzarek egiten duen hori, latentzia deritzogun horri esker patinetearekin bertatik egiten du. Zenik hemen galdetzen baldin badut, joan naiteke kale honetatik, erantzuna jaso bitartean, aurrera egin dut. Zer gertatu da bide horretan? Edo tarte horretan. Oso garrantzitsua da latentzia hori 0 izatea. Eta azkenik, 0 metroko patinete aurre ikusi dugu.
Alegia, 20 kilometrora baldin bazoaz, bira egiten baldin baduzu, minutu batean ona iritsiko gara. Bueno, teknologia horrekin probak egiten ari gara, baina oraindik ezin da hiri oso batean implementatu edo ezarri. Patinetek oso denbora gutxi daramate kaleetan, ikusten ari gara arazoak sor ditzaketela, baina horrek ez du esan nahi, ez denik ibilgailu bat, populazio mota bat erakarriko duena, pisu gutxi daukana, jasangarria da, eta lortu dezake gure hirietako gune batzuetan asko erabilia izatea, dauzkagun helburuak betetzeko moduan beti ere emisioak murrizteko. Hori da dena. Muchas gracias, señor Aparicio. Eskerrik asko Aparicio jauna. Galderetarako tartea zabalduko dugu. Galderarik egin nahi duzue? Bai, bi dauzkagu. Ahora mismo se acercará nuestra compañera con el micrófono para que puedan... Bai, mikrofonoa hurbilduko dizuegu, esan bezala nori galdetu nahi diozuen. Kasu honetan, osasungintzako profesionalari, naiz eta motorzaleak ere kontuan hartuko dituen. Argi esateko. Bueno, esan behar da, trafikoa baretzea ezinbestekoa dela, baina egia da baita ere denak ez duela bari hori lortzeko. Ni zaurgarriak garenon elkarte bateko kidea naiz, patologia asko ditudalako, baina badago beste sektore zaurgarriak ere, alegia osasun larrialdietakoak. Bueno, udalerrien eskumena bada ere, argi dago, arrisku asko hartzen direla larrialdi egoeretan, zergatik bihotzeko atake bat baldin badago. Bai, mesedez, denboraz gaizki guaz. Galderan zentratuko bazina, estimatuko nizuke. Osasungintzaren ikuspegitik. Larrialdien kontua aipatzea nahiko genuke, ospitaletara joan behar dugunean, eta baita ere motorrei nola eragiten dien. Gracias por la pregunta. Eskerrik asko galderagatik. Esan behar dizut ez dudala ezagutzen errealitate hori zertan den, aipatu duzun hori, ez dut ezagutzen. Ulertzen dut arazo hori egon badagoela, ez? Zerbait entzun dut horri buruz prentsan nola orain zerbitzu garraio publikoen arazoak dituztela, baina ez dut gaia ezagutzen, baina ikasi egingo dut, baina estimatzen dizut mai gainera ekarri izatera. Beste galderaren bat ere badago. Bai, Bizkaiko Foru Aldunditik nator. Itziarri galdetu nahi nion, ez? Grafika horietan ikusi dugu 2014tik hona bere horretan dagoela heriotzen murrizketa. Alkohola aipatu duzu, baina telefono mugikorraren erabilera ere hor dago. Eta esango nuke telefonoa zenbat eta gehiago erabili, berapen hori edo murrizketa hori jetxe egin dela. Ea, jakin nuke zer datu daukazuen mugikorraren erabileraren inguruan. Milangel Serna, bi galdera. Ezagutzen aldituzue trazada motera izeneko proiektu pilotuak, ez? Non motorzalei ze bide egin esaten zaien. Bestalde, zergatik uste duzue azken bolada honetan hainbeste igo direla motorzaleen istripuak? Zenbaitetan
adina aipatzen da, gaztetan motorra erabili dutenak errepidera itzuli diren, eta askotan, lehengo motorrak erabili dituztenak, mekanikoki egoera honean ez daudenak. Oso labur, faktore berri bat aipatu duzula, arriskoi dagokienez, mugikorraren erabila, jakina datua ez daukat hemen, baina argi dago faktore bat dela. Egia da, bestalde legea zorrotzagoa da, alde horretatik eta ikustagun ze eragin izango duen horrek. Niri dagokienez, eskorra galderagatik, pozik hartuko dut. Seinaleak errepideetan. Ideia ona iruditzen zait, baina praktikara gaizki eramandakoa, eta argi eta garbi esango dut hori. Ze trazada deritzon horiek, bihurgunetan eta errepideetan zenbait faktoren arabera daude. Ez dago marrazketa bakarra, trazada bakarra, ez da? Eta elkarte moduan lehen aldiz ikusi genuenean horrelako tarte bat Errioxan izan zen, lankide batekin joan nintzen eta saiatu ginen marrazki horri jarraitzen eta benetan oso deseroso sentitu ginen. Bat ere seguru ez, orain prozedura aldatzen ari da eta behar bada hobetzeko modua egongo da. Nik uste dut asko hobetu daitekela. Baina politikoki zuzena ez den beste zerbait ere esango dut, alegia guk prestakuntzaren alde egiten dugu. Ze prestatuta dagoen gidari bati esan behar nondik hartu behar duen bihurgune. Horrek badakigu araudiak zer dioen errepideko eskuin aldetik egin behar dugu hori, eta bihurgunetan jakingo dugu argi eta garbi nondik joan behar dugun. Beste galderari dagokionez, mugikorrari buruzkoari badago beste faktore garrantzitsu bat. Despistatzen gaituenak, nabigatzaileak dira, motorraren gainean goazenean alegia. Motorrean goazenean, nabigatzaileak erabiltzea oso komenigarria da, zenbaitetan, ezagutzen ditugun hirietan, ez dakit, hemendik Koruñara joateko, ez du nabigatzailerik behar, ez nik ez hemen gauden inork, baina Koruñan behar bada bai, edo Bilbon, beharko dut ez nabigatzaile bat, bi beharko ditut. Beraz, motor gainean nabigatzaile bati begira joatea, ez da oso gomendagarria. Naiz eta modu akostikoan izan, nabigatzaile ez dute, haizu, hartu alako kalea, baina, ni enaiz iriontakoa, nola dakitik nola duen izena kaleak, ez da, eta gero seinalerik eta kartelik ere ez dira egoten. Bai, zerbait geratu zait erantzuteko? No creo que sea tanto ese el problema. Ez dut uste arazoa hori denik, motorrak zaharrak izatea, eta ez izatea, berriaren ekipazio guztia. Ez nik esango nuke prestakuntza dela gakoa. Azken galdera, labur, mesedez. Miguel Angeli, nola ikusten duzu azterketa sistemari buruz motorrak gidatzeko behar direnak, 125-koa, 3 urte dauzkatzunean, gidabaimenean, eta teorikoak eta praktikoak. Labur, bai, asko hobetu daitekela esango nuke, sistema hori. Gehiago ere esango nuke, baina ez dakit. Bai, hemen utziko dugu, Miguel Angel. Bai, beste tarte baterako seguru izango dugula. Bai, asko hobetu daitekela esango nuke. Itziar Lariz Goitia, Miguel Angel Serna eta Javier Aparicio, mila esker hiruroi. Las siguientes preguntas ya tendrán que ser para el próximo bloque. Bai, hurrengo blokerako utziko ditugu galderak. Hirugarren blokean, honako gai hau aztertuko dugu. Prebentziorako ezagutza globala Euskadin dibertsitate funtzionala duten pertsonan kolektibo kalteberan. Gizarte eraldaketaren bidez, prebentzioa hobetzeko metodologia. El tercer bloque es un compendio de conocimiento a nivel global,
maila globaleko ezagutza, unibertsitateakoa, zein da hirugarren panelaren izenburua, prebentziorako ezagutza globala. Euskadin dibertsitate funtzionala duten pertsonen kolektibo kalte beran gizarte eraldaketaren bidez prebentzioa hobetzeko metodologia. Eta hasteko Rosa Mindegia dugu hemen, psikologian doktorea Euskal Herriko Unibertsitatean, eta mugikortasunari buruzko azterlanak gidatu duena, Eusko Jaurlaritzarentzat egin duena. Berak aipagai hartuko duena, Elena Aranbarri ere gurekin daukagu. Bakete Fundazioen Antzerki Foruma programako zuzendarikidea da bera. Ikusiko dugu ze aukera eskaintzen dituen forum antzerkiak bide segurtasunera arloan. Eta hirugarren hizlaria Nuria Perez izango da. Errepideko ezbeharren biktimen laguntza integralerako psikologia sailaren arduraduna AESLE hemen. Perez Andreak ekarpen batzuk egingo ditu bide segurtasuna hobetze aldera kolektibo zaurgarriei dagokienez. Horiek baita ukate istripuen arrisku handiena. Eta bloke honetako azken parte hartzailea Claudia Adriazola Steil da bera, hiri mugikortasun globaleko zuzendari ondokoa, eta osasun eta bide segurtasuneko zuzendaria hiri jasangarrien aldeko Brin Ross zentroan estatu batuetan, Amerikako estatu batuetan. Minutu gutxi barru agurtuko dugu, eta berak marko global hartuko du hizpide, nazioarteko agenda dagoen gaia, bide segurtasuna ODS-etan jasota baitaude. 2030 begira. Goazen lehen hizlariarekin, Rosa Mindegiarekin, psikologian doktorea da Euskal Herriko Unibertsitatean. Ikerlari taldeko kidea da, aniztasun funtzionala eta bide segurtasuna lan horretan. Trafikoko zuzendaritzak enkargatutako lana da eta hor lantzen da aniztasun funtzionala dutenen egoera. Eskarmentua handia dauka, Mindegia Andreak, initinere egoeratan gertatzen direnen inguruko azterlanean parte hartu zuen, lan munduan gertatzen dena, beraz. Eta une honetan, psikologia fakultatean ikerlari dabil, eta baita Tilburgekoetan ere Herbehereetan. Ikerlari gisa emozioak lan esparruan landu zituen eta artikulu asko argitaratu ditu eragin handiko nazioarteko aldizkarietan. Eta estatuko zein nazioarteko kongresu zientifikoetan parte hartu du. EAen dibertsitate funtzionala duten pertsonen hiri mugikortasunari buruzko ikerlana, hiri inklusiboak sortzeko bidaia. Horixe bere hitzaldiaren izenburua. Bueno, eskerrik asko aurkezpenagatik. Muchas gracias por la presentación. Eskerrik asko aurkezpenagatik. Buenos días a todos y a todas. Hoy vengo para ser Eta gaur, pertsona askoren ahots izan nahi dut, bozgurraila izan nahi dut, Eusko Autonomia Erkidegokoak, eta euren errealitatea eta egunerokotasuna zein dena azaldu nahiko dizueke. Hori egiteko ikerketa bat erabili dugu, oinarri gisa, Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultatean egin dugu, bertako Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritzak bideraturiko lana izan da, eta haiei eskertzen diegu izan ere ikerlan honei esker gure ikerketa hildoak zabaldu ditugu eta onuragarria den hainbat datu jaso ditugu. Noski, eskerrak eman dizkiet bertako parte hartzaile guztiei, desgaitasuna duten kide ugari izan ditugu, euren errelatoa, euren bertsioa eman digute, eta irisgarriagoak lortzeko bidaia honetan haiek egindako ekarpena ezinbesteko izan da. Gure ikerketa taldea 6 kidez osatuta dago. Bertan, Psikologia Fakultateko, Euskal Herriko Unibertsitateko
lanak egiten ditugu eta hemen irisgarritasun unibertsala hitz egingo dizuet, haren garrantzia azpimarratuko dut, gero gure proiektuaren helburu nagusia zein den adierazteko. Horretarako prozedura zein den ere esango dizuet eta azkenik emaitzak emango dizkizuet. Aurre emaitza batzuk, izan ere oraindik ere ikerketa martxan dago eta abendurako izango ditugu emaitza definitiboak. Toda persona tiene derecho a circular libremente. Pertsona orok du libreki zirkulatzeko eskubidea. Hori da, giza eskubideen adierazpen unibertsalak 13. artikuluan dioena. Eta horretarako ezinbestekoa da, ibilbideak egiteko baldintza egokiak bermatzea herritar guztientzat. Horrek zer esan nahi du? Garraio sistema egokitu egon behar duela, noski. Horretarako, Eusko Jaurlaritzak konpromiso bat hartu zuen, irisgarritasun unibertsalerako konpromiso bat, eta horixe berretsi zuen Urkullu lehendakariak, gizarte justu batek, bidezko gizarte batek, irisgarria izan behar duela adierazi zuenak. Hau da, irisgarria bertako biztanle guztientzat, eta bereziki desgaitasunen bat duten pertsonentzat. Adineko pertsonentzat ere, bai, desgaitasuna izan, edo ez, eta baita mugikortasuna denbora batez galdu duten pertsonentzat ere. EAN, 59.000 pertsona baino gehiago dute desgaitasun hau. Barkatu, 179.000 pertsonak, eta ehuneko handi batek, 50,9 erabiltzen du garraio publikoa. Beraz, garraio bermatzea ezinbestekoa da. Hori kontuan izanik, gure helburua izan da mugikortasunerako zen zailtasun zeuden identifikatzea kolektibo ezberdin hauentzat. Horretarako, gure hirietako arazoak aztertu genituen eta gure garraio publikoaren arazoak. Eta haiek, mugimendu haiek, ibilbideak egiteko zein estrategia dituzten aztertu ditugu. Prozedimentuari dagokionez, 4 fasetan, 4 fasetan banatu genituen. Lehenengo fase batean, elkarrizketak egin genien udalerrietako interesdunei eta teknikariei, haiekin adituekin elkartu ginen, eta galdetu egin genien zeintzuk ziren egindako implementazio berriak, zeintzuk ziren mugikortasunaren oztopoak euren udalerrietan. Bigarren fase batean, elkarrizketak egin dituen elkarte ezberdinetan. Elkarte hauek ordezkatzen zituzten desgaitasun ezberdinak 3 hirietan. Eta ondoren, jarraian, hainbat ibilbide egin genituen 3 hiriburuetan, Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetan, eta desgaitasuna duten pertsonekin egin genituen ibilbide horiek. Eta desgaitasun bakoitzeko ibilbide ezberdin bat egin zen, noski. Ibilbide hauek egokitu egin ziren, pertsona horien behar izanetara. Horrez gain, elkarrizketa egin genien, erabiltzaile hauei, eta galetegi bat betetzeko eskatu genien euren bizipenak eta ikuspegia adieraz ezaten 4. fasean, momentu honetan gauden fase honetan, emaitza horiek aztertzen ari gara, eta orain, bai, azken txostena idazten ari gara, eta horixe bideratuko dugu trafiko zuzendaritzara. Parte hartzaileei eta laginei dagokienez, aipatu dut, 3 hiri nagusietako mugimendu, mobilitate teknikariak izan ditugu, eta baita, hemen dauzkazue, beste elkarteak ere hauek parte hartu dute, bai autonomia erkidego mailan, eta baita, probentzia ezberdinetako federazio eta eragin eremu guztietan ere. Hori kontuan izanik, hemen, taula honetan ez dira elkarte guztiak agertzen, noski bakarrik agertzen dira, nik emaitzak ematerakoan aipatu behar ditudanak, izan ere, oraindik ere ibilbideak egiten gaude, aurreko astean, eta oraindik elkarte guztiak egindako ondorioak eta lortutako emaitzak biltzerik ez daukat. Emaitzak, zer lortu dugu oraingoz? Lehenik, teknikariekin egindako elkarrizketekin ze ondorio ateratzen dugunekin, mugikortasun teknikariak eta interesetunen artean. Ondoren, gero zentratuko naiz, desgaitasuna duten pertsona horien ondorioak eta iruzkinak zein diren. Eta interesdunen emaitzak eman aurretik, aipatu nahi nizueke, EAEko irisgarritasun maila oso altua dela, udalerriek udalek esfortzu handia egin dutela azken urteetan irisgarritasuna hobetzeko, gure herrietan, garraio publikoa hobetzeko, geltokiak hobetzeko, horretarako teknologia eta azpiegitura ezberdinak erabiliz. Eta guztiz ere, oraindik badira, hobetu beharreko hainbat puntu eta ez da, borondate faltagatik, baizik eta badakigu, arazo ugari izan ditzakegula, izan daiteke burokrazia, etengabea, izan daiteke aurrekontua, sentsibilizazio falta gizartean, eta bar.
Horrez gain, ezagutza gabezi handia dago dibertsitate funtzionalari dagokionez eta honek dauzkan aldaera guztietan. Eta baita desgaitasun kognitiboari dagokionez. Hemen daude ahulunerik handienak. Paso ahora a hablar de los resultados de las personas con discapacidad. Zeintzuk dira desgaitasuna duten pertsonak emandako emaitzak. Hemen kontzeptu mapa bat daukazue eta bertan desgaitasun bakoitzaren mapa bat egin dut eta bertan adieraziko dizuet zeintzuk diren bizipenak. Laburtu egingo dut haietan guk egindako elkarrizketetako etekin guztia eta hortxe aipatuko ditut pertsona horiek erabiltzaileek erabilitako esaldi literalak iruditzen zaigulako oso esanguratsuak direlak eta euren egunerokotasuna irudikatzen dutela. Horrez gain argazki batzuk ere erakutsiko dizkizuet iruditzen zait interesgarria dela bizipen hauetan ateratako argazkiak erakustea oso ilustratzaileak izan daitezkelako. Hau da ikusmen desgaitasuna duten pertsonen mapa kontzeptuala. Euren arazoak zeintzuk diren, ikusteko zailtasunak dituzten pertsona hauen arazo handienak azpiegiturak eta kaletik ibiltzea da. Izan ere honek antsietate maila handitu egiten du eta segurtasun gabezia. Izan ere hor dauden lanak, andamioak, aldaketak kaleetan gertatzen diren edozein aldaketa oso arriskutsuak izan daitezke eta istripu ugari ekar dezakete. Antsietate maila handitu egiten da, beraz hauentzat hirietan ibiltzen direnean. Horrez gain badago beste faktore nagusietako bat, giza faktorea eta sentsibilizazio falta, formazio falta dugu. Oraindik denok trebakuntza, prestakuntza falta dugu egoera honi aurre egiteko eta zentzu honetan erabiltzaile hauek edonolako mota guztietako bizipenak izan dituzte euren egunerokotasunetan. Parte hartzaileetako batek aipatzen zuen bertako gorotzen inguruan. Esaten zuen nire kalean ezin naiz etxera itzuli nire bastoian 7 txakur kaka baino gutxiagorekin. Beste esaldi bat eta beste aipu bat garraio publikoko gidarietan eta badakigu izan daiteke sentsibilizazio edo esperientzia faltagatik ere badakigu sarritan jarrera oso desegokiak jasan behar izan dituztela eta beraz autobusetan gehitzen den seinale soinuzko seinalea gehitu denean non daude jakiteko esaten da txoferek gidariak desaktibatu egiten dutela seinale hori traba egiten dilako. Horrez gain, zero kostean duen txartela hitz egiten dutena eta hau erabili egiten da pertsona hauen laguntzaileek kosturik gabe erabil dezaten garraio publikoa. Horren inguruan ez dute gidari askok pentsatzen dutela txakurra laguntzaile bat dela, baina txakur batek ez daki zein den moilua geltokia ez da 27. linea ere. Ibilbidean, arazo ugari ikusi genituen. Hemen ikusi ditzakegun bertan azpiegitura desegokiak daude, hemen badakigu eskailera badagoela eta hori ezin da detektatu gazte batekin, badaude bizikleta batzuk aparkatuta daudenak inolako seinalezaziorik gabe eta honek arazo ekarri ditzake, baina puntu positibo bat ere badago eta udalerriek esaten dute, Mobilens erabiltzen dela, aplikazioa txertatu dela, Euskotreneko estazio askotan eta hau Donostiako autobus geltokietan ere txertatzen dela eta honek lagundu egiten diela geltokietan ibiltzen eta audio deskribapena jasotzen dutela non dauden jakin dezaten erabiltzaile hauek. Orain, entzuteko desgaitasuna duten pertsonen arazoak aztertuko ditugu. Lehen arazoa inkomunikazioa da, batez ere, aldaketak daudenean ibilbideetan, garraiobideetan, larrialdi egoeretan, igogailu geldituetan, eta bar. Izan ere, egoera hauetan, abisuak audio bidez ematen dira, batez ere, edota larrialdi sistemak audio bidezkoak dira, igogailuen kasuan, esate baterako. Horrez gain, giza faktoreak ere hemen pixo handia hartzen du, eta esaten digute, oraindik ere sentsibilizazio falta handia dagoela eta trebakuntza falta dela. Oiuak. Hori da urrengo esalditik ateratzen dugun hitz nagusia. Autobusean sartzen naiz, ez naiz ohartzen ez dudala, ordaindu ez dudalako txirrina entzun eta orduan txoferrak oihu egiten dit, baina nien naiz ohartzen horretaz eta orduan autobus guztia zure begira dago eta esaten pentsatzen dute, aza ezala duen. Giza faktorea berriro ere ezinbestekoa da. Desgaitasun guztietan, kasu honetan honako esaldia topatu dugu.
entzuteko gaitasuna duen pertsona batek edo gorra dagoen pertsona bat loterian jokatzen ari da. Eta tokatzen zaion pertsonan arabera bestea komunikatzeko baldin badu oso ondo, baina bestela ez duzu bideia amaitzen. Gure ibilbidean zehar, hor ikusten ditugu, hainbat pantaila itzalita topatu ditugu autobusetan, baita tranbia eta metroetan ere, irakurtezinak diren pantaila dauzkagu. Bestetik audio bidez bakarrik komunikatzen informazioarekin topo egin dugu, eta baita larrialdi gixetarako botoiak bakarrik audio edo ahots bidez funtzionatzen dutenetakoak dira, beraz, inkomunikazioa da nagusi pertsona hauetan. Orain desgaitasun fisikoaz hitz egingo dugu, eta hemen berriro ere badakigu giza faktorea ezinbestekoa dela, eta haiek ere mugikortasun autonomoa izateko duten eskubidea aldarrikatzen dute hirian. Zentzu honetan, izan daiteke sentsibilizazio faltagatik eta trebakuntza faltagatik ere berriro ere prepotentzia eta humilazio egoerak gertatzen dira sektore publikoko langileen eskutik eta baita beste erabiltzaileen eskutik. Eta hemen beldur sentitzen dira pertsona hauek. Eta zer esaten digute, autobus batera igotzen diren askok ez dutela berriro esperientzia errepikatzen. Eta autobusetako segurtasun uhalei dagokienez, esango dute behar bada oso trebea den pertsona olimpiko batek egin dezake, baina menpekotasun maila jakin batuen pertsona batek ezin du uhal hori lutu. Bestetik ere aipatu dut prepotentzia hori edo eta langileen tratu txar horiek garraio publikoan ere nabarmenak direla eta honako entzun dugu. Txarritan gidaria ez da zutitu goian aurreko aldean fitxatu berotena. Eta gero registrakoan ez dudala fitxatu badirudi ez da dela hartu ni gurpildu nonkia nola eta ezin ezela mugitu. Eta hemen argazkiak ikusi ditugu igogailuetako zenbait botoi sakaezinak direlak makila erabili behar izan dute erabiltzaileek haiek sakatzeko. Badira, erreserbatzeko gune batzuk autobusetan, non gurpildu nonki horiek ez diren kabitura egiten, eta beste makina batzuk oso altu daude, eta pertsona hauek ezin dute haien txartela pasa, ez da zein saldo geratzen zaien ikusi. Azpimarratu beharra dago, kasu hauetan eta talde honetan, egindako ibilbideak ordu beterako zauden prestatuta, baina batzuetan 3 ordu behar izan ditugu ibilbide horiek amaitzeko. Azkenik, azken taldea, desgaitasun kognitiboa duten taldearena, eta pertsona hauen arazorik handiena informazio konplexioa prozesatzea da, eta jarraibideak falta zaizkigu, gure garraiobideetan eta herrialdeetan, instrukzioak argiak izan behar dute eta sinpleak, eta horrek asko erraztuko luke bertako poblazio guztiaren lana, eta hemen ere berriro giza faktore hori ezinbestekoa da, eta esan dugute teknologia berririk ez dutela behar, baldin eta lagundu diezaiek den pertsonak baldin badaude, edo eta bidean lagun egingo dieten pertsonak hor badaude. Baina zein arazo dute, batetik, irisgarriak ez diren pertsona hoiek, edo hoiekin egiten dutelako. Esan zidaten, biletea eta nik dirua ulertu nuen, eta hor urduri jarri nintzen, nire amari ditu behar izan nion. Eta uste dut, hobeto egin beharko lutela, eta biletea esan beharren, mugitxartela eskadezatela zuzenean. Beste parte hartzaileetako batek mugitxartela eskatu zuenean honakoa. Rekin egin zuen topo. Dokumentu batzuk esan zizkidaten, baina nik ez nuen ulertzen eta hasi zidaten, non egiten duzu lan, eta nik gureaken. Eta orduan, bale, hola esi duzu burua. Presa izan ohi da desgaitasun ororen etxain nagusietako bat, kasu honetan ere bai. Eta esan digute, autobuseko pertsonetako batek arindu nahi izan dola, izu autobusa izan, denbora galtzen ari gara. Txofer, begia da, denok dugu, presaka ibiltzen gara, ez da ez dugu guretik haratago ikusten. Hori esan digute, eta hemen dauzkagu gure ibilbidean topatutako oztopoak. Hainbat makinak oso hizkuntza konplexoan dute, ez bakarrik makina honetan, oro har oso hizkuntza konplexoa batuko dugu. Oso modu ezberdinen erabiltzen dira, makina mota asko daude, hiri oso antzear gauza edo funtzio berak betetzeko. Mapak topatu ditugu,
autobus edo garraio publikoetako mapa ugari oso konplexuak dira ulertzeko. Pantalla asko oso altu daude, oso zailak dira ikusteko eta informazio konplexu eskaintzen dute. Horrez gain, egia da, hobekuntzak txertatu direla, zentzu honetan, eta piktograma gero eta gehiago erabiltzen dela, hizkuntza ulerterrazago erabiltzen ari gara, baina oraindik ere hobetzeko margina handia da. Eta orain, laburri bat egingo dut topatutako desgaitasun guztiekin. Hau da, batetik ibilbidearen esperientzia aipatuko dut, bestetik administrazioekin izandako harremanak eta zer kontatzen duten aipatuko ditut, eta azkenik, iradokizun batzuk egin nahi genizkizueke, talde guztientzarako komunean topatu ditugunak. Bidaia edo ibilbideari dagokionez, humilazio topatu dugu, empatia falta, oihua, presa, sentsibilizazio falta, eta talde guztietan. Parte hartzaileetako batek esan digu, ez du zertarako balio dirua gastatzeak jarrera, emozioak eta empatia barkatu falta direnean. Guk, gure azpiegitura, irisgarria dela esan dezakegu, baina babes emozional eta pertsonal hori falta zaigu. Eta administrazioekin izan duten harremana hitz egiten dugutenean, oraindik ere pedagogia behar dela esaten dugute, eta ez legedia, nekatuta daude. Eta sarritan berrikuntza eta diseinu erabiltzen dira, baina baztertzaileak direnak sarritan esan nahi digute, gero galdetzen dela, ben implementazio egin ondoren, implementatu eta gero teknologia berrien erabilaren ondoren implementatzen da, berandu denean egoera hori aldatzeko. Pentsatu dute gugan, badirudi baietz, baina gu gabe. Eta hobekuntzak, zentzuk dira iradokizunak. Denak esan dute, sentsibilizazioa dela proposamen handienetako bat, egin beharretako bat, eta egin dezakegun hobekuntza. Ikusgarritasuna ematea, benetako komunikazioa, espazioak, inguruneak eta pertsonak izan behar dute irisgarriak. Komunikazio gehiago behar dute administrazioarekin, eta galderak lehenago egin behar dira, ez ondoren. Kontzientziazio soziala behar dugu, eta erabiltzaile guztiek errol aktiboa hartu beharko lukete. Honekin amaitzen dut, nire aurkezpena ez dut gehiegi luzatu nahi, espero dut bozgorrailu txiki bat eskaini diedala gure lanean lan egin duten pertsona guztiei, parte hartzaile guztiei, haien hautsekarrena izan dutunera, eskerrik asko zuen arretagatik, edo zein galdeterako zuen eskun aukazuen. Mila esker, señora Mindegia. Eskerrik asko, Mindegia Andrena Endera, Aranbarri izango dugu urrengo eta bera espezialista da, eta coach personala ere, bada, azken 25 urteetatik Tolosako udaletxeko antzerki tailerraren arduraduna da, eta beste hainbat tailer egin ditu, sormena lantzen du, gatazka konponbide gisa. Aranbarri Anderea, dramaturgoa da, eta ebaren alabak antzerki taldea zuzentzen du azken urteetan. Bere helburua artean entretenimendutik haratago joatea da. Eta gaur, segurtasunaren gatazka konpontzaiatuko da, baketiketik Helenak hainbat ekimen sustatzen ditu, non kulturak ikasitakoa desikasten laguntzen digun. Eta gizarteen gisa ibilbide berri eta ausart bati ekiteko gakoak emango dizkigun. Kultura erabakigarri izan daitekelako, kolektibo ezberdinen arteko lankidetza sustatzeko, ikerketa sustatzeko, gizartea eraldatzeko artearen bidez eta bereziki arte eszenikoen bidez. Bere hitzaldiaren izena, eraldaketa soziala, artearen bidez, baketik eta forum, teatro forum. Aurrera. Hola. Buenos días. Muchas gracias, Sonia Mariaje. Egunon, eskerrik asko, gonbidapenagatik, beti izan duzue konfidantza gure lanean, eta nik labur-labur hitz egingo dut, harin pasako dut aurkezpena, denboraz larri gabiltzalako batez ere. Lehenik eta behin, zer egiten du Baketik Fundazioak gure oinarrian
giza eskubideak daude, eta hori, oinarritzat hartuz, eraldaketa soziala sustatu nahi dugu, 5 ardatzentan lan eginez. 5 ardatz hauek zeharkakoak dira eta osagarriak. Bata, bakea eta konbibentzian dira. Horrela bizikidetza prozesua sustatzen ditugu Gipuzkoako herrialde ezberdinetan, mahai politikoak, herritarren foroak, biktimekin egiten dugun lana, eta bigarren zutabe edo ardatza elkartasuna da. Eta izeba proiektua erabiltzen dugu. Hau familien arteko sare bat da, edota osaba izebetzat lan egiten duten, hau da, harrera egiteko prest dauden pertsonekin lan egiten dugu, non? Adin txikiko batzuk familietatik banota gaude, eta proiektu honi jarrepena eman nahi diogu izeba proiektuari 18 urtetik haratago ere, azken urteetan. 3. ardatza, gizartea eraldatzea. Horretan gabiltza, guk eredu sozial bat erabiltzen dugu, ikerketa aholkularitza erabiltzen ditugu horretarako. 4. bitartekaritza zerbitzu bata, eta 5. zutabea hezkuntza eta prestakuntza. Nik hor egiten dut lan zehazki, adi-adian programa erabiltzen dugu, eta bertan biktimen lekukotzak entzuten ditugu, horrez gain ikastaroak eskaintzen ditugu, eta prestakuntza, nik sormenezko tresnak erabiltzen ditut, gazka konponbideetarako, eta gure ikastaroetan indarkeriarik gabeko komunikazioa sustatzen saiatzen gara, izan ere komunikazioa bera, gu ohitura aldaketaz ari gara hizketan, ez da? Badakigu arazo handiak dauzkagula gure komunikatzeko moduan, hitz egiteko daukagun moduan, behar dugun hori eskatzeko moduan. Sarritan ez dakigu zer dakigun edo zer behar dugun ere, eta nola eskatzen dugun hori arazo bat da, eta heziketa emozionala ere, bai, ez dakigulako gaur gaurkoz gure sentimentuak gure arazoak nola plazaratu. Eta, gero, Teatro Forumek sustatzen dituen programa guztiak daude. Teatro Forum Brasilen sortu zen, 70ko hamarkadan, Augusto Gual izan zen bere sortzaileetako bat, eta jarrepena eman nahi izan zion Paulo Freideren pedagogiari zein zen helburua. Batez ere, gatazkei irtenbidea ematea, bertako nekazarien eta langileen arteko gatazkei irtenbide bat ematea. Hori egokitu egin da, denborak aurrera eginela, eta orain Forum Teatro honek, antzerki honek, ahotsa jartzen die, normalean ahotsik ez dutenei. Fokua zaurgarrien diren kolektibo eta pertsonetan jartzen du, eta helburua da, guretzat ikusezin diren gauzak ikustea, gatazka hori ikustea, izan ere, gatazka ikusten ditugu zaratatsuak direnean, edo ondoriak ikusten ditugunean, baina gauzak askoz barrurago daude, eta ia ikusezin dira gaurko, beraz ikusgarritasuna eman nahi diegu, egia horri. Eta horretarako daukagun lehen proiektua, Forum Teatroak egindako, 2007an jarri genuen martxan, eta eskoletako jazarpena zuen oinarrian, eta oraindik martxan daude, eta badago esaldi bat esaten duena, hau beti gertatu da, eta gertatzen jarriko da, baina hori ez da, egia, prebenitu daiteke bullyinga, eta erauzi, ere bai, baina horretarako sistema oso bat aldatu behar da, horretarako gure ohiturak aldatu behar dira, funtzionatzeko modu aldatu behar dugu, beti esan nahi dugu, guk familia, irakasleak eta ikasleak atzatzen duguna, hor zerbait falta da, eta horregatik Teatro Forum erabiltzen dugunean, hor tutorea egon hori da, baina familiak falta dira, ikasleak eta tutora hor daude, baina familian falta dugu. Horretarako kuka izeneko familia daukagu, eta bertan heziketa hezkuntza komunitate osoa batzen da, eta programa honetan zentroari laguntza eskaintzen zaie, haiek erabakitzen dute, zain laguntza maila behar duten, eta lehen proiektu batean Forum Teatroa egiten da, sakontzeko ikastaro eta tailer batekin, eta bertan biktimak eta erasotzaileak egiten dira, ahotsen ematen zaio biktimari, eta bertan biltzen den masa bati, izan ere, gatazketan gehiengoa konformatzen duena lekuoko izaten da, haiek ez dute ahotsik izaten normalean isildu egin ditugulako, eta gatazken aurrean duten jarrera pasiboa izan ohi da. Proiektu aurreratu honekin, trebakuntza eskaintzen zaie irakasleei, eta horrela, bitartekaritza bat jartzen dugu, martxan berdinen arteko bitartekaritza bat, formazio eskaintzen dugu online eta aurrez aurre, eta badaukagu beste proiektu bat ere, implikazio handikoa, non familiak barne hartzen ditugun. Baditugu beste hainbat proiektu ere, batez ere gaztei bideratutakoa,
DBH, batxilergoa edota lanbide heziketa ikasten ari dena, bertan bizikidetza kulturala lantzen da, bertan sexu aniztasunaz hitz egiten da, familia aniztasuna eta kultura aniztasunak. Eta La Voz de Fatia proiektua, Fatiaren ahotsa, berriki abiarazi dugu, iaz, hain zuzen ere, eta Saharauiko gazteen elikadura du oinarri eta mundu bat ONG-arekin lan egiten dugu, errefuxiatuetan lan egiten duten emakumeekin, eta badago bestetik bizikidetzarako, reklamzioentzarako foruma, eta hau 2016an jarri genuen martxan, Donostiako hiriburutza abiarazitakoan, eta bizikidetzan solte geratu diren hildo horiek batu nahi ditu terrorismoaren ondoren. Eta hau guztia esan ondoren, baditugu beste programa batzuk, bereziki diseinatu ditugunak trafiko zuzendaritzarekin batera, Eusko Jaurlaritzarekin, bi proiektu ditugu batez ere, bata 2012 daukagu martxan, norabide guztiak du izana, gaztelaniaz un cambio de sentido, eta obra honek, antzezlan honek oso ondo funtzionatzen du, izan ere eragin emozionala bilatzen du, eta ikusten duten eskamutil guztiek, obra hau ikusten duten, bueno, egia da, forum teatroan 3 atal daude, hau ez dut aurretik esan. Lehenengoan, antzezlan bat ikusten dugu, gatazka bat, konponduta ez dagoen gatazka bat aurkezten zaio, gatazka lotuta egon ohi da, arazo sozial batekin, normalean gazteei bideratutakoa izan ohi da, baina beste enpresa eta kolektibo batzuetan ere jarri dugu martxan. Eta ikusten dugu gatazka bat dagoela, konpondu gabe, eta hor, bertan involukrazioa duten pertsona guztien profilak aztertzen ditugu. Eta haiek eskura izan ohi dute beren irtenbidea. Horregatik guk bitartekaritza kulturala sustatzen dugu. Eta foruaren bigarren zati batean zer egiten dugu, aukera eskaini publikoari edo parte hartzaileei momentu jakin batean antzezlan hori eten eta proposatu dezaten nork egin zezakeen zer momentu horretan historia hori modu positibo batera bideratzeko eta beste emaitza bat lortzeko. Bide segurtasunari dagokienez, norabide guztiak zer egin dugu. Batetik ikusi dugu bertaratutako pertsonek eskartzen dutela hitzaldia ez ematea. Baizik eta historia bat agertzea non beraiek identifikatuta sentatu daitezkeen. Bertako profiletako bat izan daitezkeen eta kasu honetan zer egiten dugu? Hausnartu egiten dugu batez ere besteek gure ingurunean, gure kuadrillakoek duten influentzia edo eragina horretan, nire eragakietan, presio momentu batean nire eragietan duten eraginaz. Talde presioaz hitz egiten da beraz, baita gurasoekin dagoen harremanaz, eta lehenik ere aipatu denez, hor badaude araudeak, konfidentza eta zigorrak. Ez da hor badago zirkulo edo bukle bat, katebegi ezberdinez osatuta daudenak eta elkarrekin lotuta daudenak. Zenbat eta konfidentza gehiago, zigor gutxiago, errespetu handiagoa, zenbat eta konfidentza gutxiago, zigor gehiago eta errespetu gutxiago, hor trampa ugari daude. Programa honek oso ondo funtzionatzen du eta oraindik ere martxan dugu. Eta beste bat ere badaukagu, Sin vuelta atrás, proiektu berria da hau, iaz jarri genuen martxan. Eta batez ere, helduak dauzkan helburutzat, epak kasu honetan. Eta guretzako sorpresa izan ere programa horren barruan, guk daukagun tarea anitz hitz egiten da, hau da bidean dauzkagun multitarea hori ez, eta egia da, gure publikoa zaurgarria izan ohi dela, normalan ez zaio hau txiki ematen, ez zer eskaintzen ere, dauden espazio horretan. Berriro ere, arreta kolektibo zaurgarri batean jartzen dugu, entzun egiten diegu, ikusten dugu, haiek ere bertako hizkuntza ez dutela konpratzen eta ez euskarazari, ez euskaraz gaztelania ez dutelako ulertzen, eta hor ikusten dugu, eta sorpresaz harrapatu gaitu, batez ere genero perspektiba kontuan hartuta, ez zugor egiten zaiela hainbat emakumeei, eta badakigu haiek parte hartu nahi dutela eta irtenbideak eman nahi dituztela. Hori batetik bestetik ikusi dugu, bertako parte hartzaileek zoriondu egin dituztela aktoreak eta eskertu egin dutela guk eskainetako ahotsa eta eskainetako emankizun hori. Keinu honek txorakeria dirudi, baina egia da asko ez gaudela ohituta horretara. Eta, larrialdirik edo laguntzarik ez horretan. Un poco la educación y la... Errespetua eta heziketa dira gako, ezta? Elkar bizitzea eta elkar errespetatzea horixe da gaia eta lan honetan, antzezlan honetan atera zen, 2023an berriz ere
erabiliko dugu, ze oso gustura aurkitu gara, iruditu zaigu unkigarria dela eta beharrezkoa beraiekin lan egitea. Metodologi hau erabiltzen dugu ikuspegi sozioafektiboaren hildo horretatik abiatuta egiten dugu. Hor zer egin nahi dugu, ezagutza erabili, baina baita ere balioak eta jarrerak, jokamoldeak. Nork bere azalean ikustea, landu nahi den alderdi hori. Hortik abiatuta, hausnarketa bat egitu, espiritu kritiko bat garatzeko. Horregatik, esperimentazioa da gakoa, lehen pertsonan egiten den esperimentazio hori ulertzeko eta sentitzeko. Hori da empatia, ez gogoko dudan norbaitekin, ez behar bada, hasiera batean ulertzen ez dudan zerbaitekin edo norbaitekin. Eta, horrek aldaketa bat ekarriko du, portaeretan, konpromiso pertsonaletan, eraldatzaile izango den konpromiso pertsonalean. Hori da gutxi gora bera, azkar esan da guk egiten duguna. Mila esker. Muchas gracias, señora Arambarri. Mila esker, Arambarri Andrea. Urrengo hizlaria Nuria Pérez da, erizaina eta psikologian lizentziaduna. Gaur egun errepideko ezbeharren biktimen laguntza integralerako psikologia sailaren arduraduna da, AESLEMen. Duela 18 urte errepideko ezbehar bat izan zuen, eta geroztik bidezatzailea ere bada gaur egun. Gizarteko kolektibo guztientzat egindako prebentzio eta kontzientziazio kanpainetan, ikastetxeetan, institutuetan, autoeskoletan, enpresetan. Gainera, aditua da bide segurtasunaren kudeaketan eta zuzendaritzan. RAFE unitarrekin batera lan egiten baitu, nazio batuen erakundea da hori. Haren hitzaldiaren izenburua kaleetan eta errepidetan mugikortasun segurua lortzeko ekarpena kolektibo kalteberentzat. Egunon? Orain etzen diazue. Egunon, mila esker, Sonia, gonbidapenatik eta eskerrik asko antolatzaileei batez ere Itziarri izugarri lagundu baitit, bidaia osoan zehar, oso atsegina izan da. Mugikortasun mugatua daukagun oin zailtasunak ez dira, sinpleak. Zer esan mugikortasunaz eta zaurgarritasunaz? Alderdi pertsonaletik hitz egiten dut. Zaurgarri izan naiz alderdi batean eta gero beste batean. Eta elkartearen lana ere pixka bat aipatu nahi dut. 32 urte daramatzagu bide segurtasunean lanean. 89an inok ez zuen horretaz hitz egiten. 9.400 hildako gertatzen ziren. Orain 1.007 inguru gertatzen dira. Eta guk oso modu grinatsuan lan egiten dugu. Sufrimenduaren alde hori ikusten dugulako. Ez baitugu nahi gizarteari guri gertatutako hori bera gertatzerik. 5 milioi erabiltzaile ditugu, 12 kanpaina egin ditugu, 12 programa dauzkagu, guk aurrarekin, helduarekin, gaizkilarekin hitz egiten dugu, adineko pertsonarekin hitz egiten dugu. Hain zuzen ere, horregatik sentsibilizazio hori egin nahi dugulako, prebentzio lan egin nahi dugulako. Izan ere oso ondo daude araudiak gauzak ongi egin behar izateak eta bar. Baina gure pentsamoldea aldatzen ez baldin badugu, gure jarrera aldatzen ez baldin badugu, ez bagara bestearen lekuan jartzen, hau ezingo dugu aldatu. Behin istripua gertatu ondoren, orduan ikusten dugu beste aldea. Alegia zergatik jartzen dugu beti fokuak geurongan. Biktimarekin ere lan egiten dugu behin istripua gertatu ondoren, saiatzen gara arreta integral bat eskaintzen, 0 puntutik, hasiera-hasieratik. Ez zuzeneko biktimari, zeharkakoari ere bai, ze imaginatuko duzue, zenolako implikazioa dagoen biktima bakoitzeko, 30 lagun inguru. Pertsona gara, ez gara zifrak. Esaten digute zenbat jende hil den, 1.007 inguruan gaudela aipatu dut,
esaten badizuete 8.000 lagun geratzen direla traumatismo kroniozefrantiliko batekin urtean, ze esango zenidakete, osea, lesio larri batekin atzera bueltarik ez duena, jakina bizitza da daukagun gozarik ederrena, baina lesio larriak hortxe daude, nola geratzen zara, hor asko zaurgarriago zara, eta hau pandemia bat da, saiestu dezakeguna. Ze bide segurtasuna ez da kostu bat, ez? Aurrezte bat ekarriko du. Baldakigu ze kostu daukan, milioi bat 400.000 euro inguru, ez? Istripua gertatzen denean. Jakina, pertsona baten balioa ez da hori, baina hortxe dago, Diseinuaz hitz egin dugu, mugikortasun berriaz, ingurumen berriaz, 2050erako 10-etik 7 gutxi gorabehera hirian biziko dira, eta hor birdiseinu lan bat egin beharko da. Eta hor bazterkeria arazoak sortuko dira, kutsadura, eta zer egingo du, konplikatua da, zaila da, batez ere hiri handietan. Mugikortasun pertsonaleko ibilgailu batean agertu dira, ze araudi behar da hor, zer egin dezakegu zer ez. Lehen etxera zer iristen zitzaigun, paketea handia, garbigailu bat, altzari bat, eta orain berriz, ez dakit, arrazdua falta zait, tortilla bat egiteko, eta ia motorrari deitzen diot, ez da, orentxe trafikoa eta mugimendu handia, ikaragarria daukagu. Mugikortasun partekoaren eredu horiek. Danok gaude ez, egoera horretan zifrak aipatu dituzue, 2019koa, 2020koa, igual zaio zifra zein den azken batean, 0 biktima izatea lortu behar dugu, eta oinezkoa jarri behar dugu erdian, kaleren erdian hiria berreskuratu behar du. Lehen esan dudanagatik, zuek gidari izan gaitezke, gero oinezko, gero bizikleta gidari, eta ni jakina gidatzen nuanean, amorrazio ematen dit, oinez di joana ez geratzea, eta alderantziz ere bai, ez? Esango dugu, oinezkoa badi joa behar ez duen lekutik, ez? Guretzatu, zenbat aliz egin dugu hori? Askotan, baina nik aizu presaka nabil, amona, aurra, zakitzer, hemendik baldin manua, denbora aurreztuko du, jakina. Baina hori oso garrantzitsua da, alegia, porta erakaldatzea, ez da. Hemen zaurgarritasun datuak ditugu. Oso labur esango du, baina oso nahiko nuke, zergatik gertatzen zaizue, pentsatzen duzue, halako batean hau gertatuko zaigula, bai? Ze argia, ze azkarra, bai, gertadakiguke, baina behar bada ez, arrisku faktore hori, ez da? Arrisku bati aurre egin ahal izateko, zuek kalea aterako zarete, bizikleta zoazte, gidaria zarete, oinez zoazte, eta zeure buruarengan konfiantza daukazue, zuen gaitasunengan konfiantza daukazue, egitze gertatu oso ondo noa. Zer gertatzen da, alerta maila oso apala dela, batez ere autoan goazenean, gidaria garenean. Zer gertatzen da, ez usteko baten aurrean, erreakzio gaitasuna oso mugatua izango dela, eta orduan hortik etorri daiteke istripua. Arrisku hori, ikusten ez duguna, hori arriskurako bidea da. Ni erizainana da, ospitalean lan egiten dut, beti azkarri bidetzen nintzen, nik egin nahi nuen gauza bakarra zen ospitaletik atera eta etxera iritsi, guardia oso txar bat izan nuelako, eta nik enuen segurtasun nuala jartzen, hirian, hiru barruan. Ospitalean sartzen nintzenean, orduan bai. Hauken du uniformea jarri, eskularroa jarri, maskara, txanoa, zorriekin datorra, eta nun neukan hor arrisku pertzepzioa. Inguruan, larrialdetan jende asko neukan, istripok izan zituztena, sufrimendua beraz hor zegoen. Baina ni nire buruari enion ikusten hori. Eta gainera istripuaren egunean ninduan. Ni gidatzen eta gainera segurtasun nuala jarrita neukan. Ez dakigu nola
gaizki egiten ditugunean gauzak, gure kasuan orduko 50 kilometro egiten ari ginen, bikotekidea zijoan gidari eta obrak zeuden, kono bat zegoen errepidean, eta aurreratzen hasi zitzaizkigun, eta justu bakon hori anagartu zuen, eta orduan trompo bat egin zuen bikotekideak, eta kolpe bat hartu genuen, orduko 50 kilometro, ez zirudien istripu bat, baina ezin izan atera, ze gerritik bera ezin izan mugimendu, oso gaizki eseritan nindoan, eta orduan, lepoa utzi zitzaidan, tetraplegia bat eragin zidan, eta horregatik handio du, nori etxe gertatuko. Ez, segurtasun ugalari esker, ez da hain larria, eskuineko eskua pixkat mugitzen dut, eta ezkerreko hanka ere bai. Zer gertatzen da, erabat independentea izatetik, pasatu nintzela oso mendeko izatera, oso zaurgarri. Pertzepzio hori erabat aldatu zen, hemen daukazu kolektibo osoa, adineko pertsonak, arreta zor diegu, 75 urtetik gorako asko izango baititugu, laizter, 19% beraz, eta istripua daukinez 28%an gaude. Zer egingo dugu zaurgarri diren horiekin, eskoletara jungo gara, beraiekin hitz egingo dugu, Izierrek maila ekonomiko hitz egin du, tira, ni jute naiz eskoletara, Pozuelo del Arconen, renta per capita handiena duena, Txiloskoko lekua da, baina gazteak nola joaten dira, autoetan, baina gidabaimena behar du ez dutenak, ez? Baliabide asko dauzkate, baina heziketa falta zaie. Ze ara iristen zean esaten diezu, eta ala ere ez dute kaskoa jarriko. Ze arrisku pertzepzio hori ez daukate, 16 urtetik berakoa dira, bizikletan dijoazenean ez dute kaskoa erabiltzen. Esaten dute, beharrezkoa da, ez? Eta aitak ez aldizu ez da esaten, eta ez? Non dago heziketa, non dago sensibilizazio? Arrisku kontzientzia txikiena adin horietan daude, 17tik aurrera garraio publikoak gehiago erabiltzen da, eta jakina irisgarritasuna edo sarbidea zenbaten jokoa den horren arabera ere ikusten da. Bideo labur bat erakutzen dizuet, ikus dezazuen nola lan egiten dugun zaurgarriekin. Playri eman. Abajo. No. Esta es la siguiente. Ez aurrengoa da. Ahí, abajo, play. Horpeian, play. ¿Está ditzen? No se oye. ¿No se va a oír? Pues entonces déjalo, porque es interesante el mensaje que le estamos dando. Ez, orduan ez dut entzungo, ze mezua interesgarria da. Venga, páralo. Gracias. Sí, porque si no... Ez, gelditu alperri da bestela. Ez, zaurgarritasun hori erakusten diegu, bideo asko dauzkagu, aurkezpenetan erakusteko, kanpainetan erakusteko. Adineko pertsonak dibidez. Hau da kolektibo zailena, nire ustez iristeko zailena. Berdintza itzaten izaren hori, eguneko zentroetara joaten gara. Eta jakina denbora aurrera doa, eta azkenean denok iritsiko gara puntu honetara. Beraien mugimenduak laburrak dira, etxetik gertu, gaitasun kognitibo motorra askoz mantsoagoa da, oraindik gai sentitzen dira kale hori gurutzatzeko. Bai, nik egin dezaket. Garraio publikoak beldurra handia ematen die, adinekoei, eroriko naiz, informazio sistema berriak ez dituzte ulertzen, galdu egiten naiz, panel berriak jarri dizkidate, metroa, trena, are gutxiago, ze horri bilbide asko bait daude. Beraz, 49 arte heriotza 6koa dela, baina 49tik aurrera handitu egiten da. Eta hor lesioak etortzen dira, baina bestelako patologiak ere egoten dira, eta hor denbora gehiago behar izaten dute osatzeko.
imprudentzia asko egiten dituzte, eta bueno, laguntzen diate, lagundu nahi didate, baina semaforo gorri dagoela, eta ez dute, baina ez dator inor, ez? Eta begira, horrela erditik kenduko naiz, edo okerrago harrapatuko nauen horrentzat, ez da? Horrelako gauzak ere esaten dizkizute, adinekoek, bai, oso zurrunak dira. Erreakzioak oso mugatuak izaten dira, beraien kasuan hemen daukazuen datua. 2019ko oinezkoen 70% baino gehiago, 76 urte edo gehiago zituen. Eta erortzen direnean, lesioak handiak izan daitezke, eta gero denbora asko behar izaten dute osatzeko, eta horrek isolamendua ekarri diezaieke. Polizia udala implikatu behar da, familia, zaintzaileak, ni erori baldin banaiz eta arazo emozional baldin badaukat, ez dut kalera berriz irten nahiko. Denbora beldur gehiago izango dut. Esan behar zaie arazo psikofisikoa daukatela eta mantsoa dago joango direla, baina asko kostatzen zaie hori ulertzea. Mugikortasun mugatuari dagokionez zer esan? Gurpildun aulkian sartzen zara eta zoaz paseoan, oso zaila da. Estiporen ondoren etxera iritsi nintzen eta eskailerak zeuden. Eraikinetik sartu eta ateratzeko. Behin atera zarenean zer egin, ez? Hona ekarri nauen taxi gidariak esan du, dena ondo dago, baina gero ospitalera iristen zara, eta ambulantziak, jendea daramate, eta orduan, iristen dira, eta nik ere bai, egokituta baitauka eta autoa, baina ambulantziak iristen direnean ez daude espaloiak beheratuta, ez? Orduan, bakarrik baldin bazoaz, ezin zara espaloi horretatik jeitsi. Bai, dena pentsatuta dago, baina badira hor gauza txikiak, ez dakit ez lehen aipatu direnak, arbolak, bidean aurkitzen ditugun gauza, patinete elektrikoak, nun sartu, nun kokatu. Madrildik baldin manua paseoan Salamanca auzotik zoragarria da, espaloiak izugarri da oso handiak, bidegorriak eta baina Vallecasera baldin manua, Karabantxelera baldin manua, ezin ez etxetik atera. Zer gertatzen da? Beraz, maila ekonomiko altua behar dugula horrela gelditzeko? Ez dago laguntzari. Eta gero, autoestimua murriztu egiten da, ze ustezu jendeak begiratu egingo dizula, kalean laguntza eskatu beharko duzula, gauza bat bestearen atzetik. Bideo batzuk dauzkat, ze igandean grabatzen haitu nintzen, ez? Nire ikuspegitik. Nolakoa den paseo bat ikus dezazuen, Madrilen egindako paseo bat. Jarri jazu lehenbizikoa. Horixe, ez dago entzun beharrik. Begira, hau paseo bat da Carlos V-ko bilbilgunetik, hor inguruan bizi naiz. Ikusi ze alturatan gauden. Zenbat jende daukadan inguruan, hau Madril da, argi dago. Hor ibiltzen naiz, jende artean, alde batera eta bestera. Hemen ikusiko duzu, ikusi ez duzun zerbait. Aurrera noa, paseoan, bat pasatu da maleta batekin, eta hemen, begira, hemen dauzko ama, aurra, patineteak aparkatuta, hemen dauzkagun parkinak, bizikletak dira kasu honetan, badator bat patinetan doana, aurretik pasatu dana, bai, gelditu nahi baduzue, pixka bat ikus dezazuen, ez? Nola ikusten dudanika. Tira, nik pasatuko dut aurrera, beste adibide batzuk nituen, baina, hau ez dut aipatuko, zelankideak aipatu du. Azkenean, autoak erabiltzen ditugu, auto handiak ez dugu ondo aparkatzen, ia inon, ze
minutu hori, ez da, falta zaigu, empatia falta, itxoin pixka bat esaten diegu, ez, esfortzu asko handia egin behar da, jokamoldeak aldatzeko, jarrerak, pentsamenduak eta bestearen lekuan jartzeko. Horixe da amaitzeko esan nahi duena. Ze azkenean danok hor gaude, ez dakit inoiz gurpilduna ulki bat hartu duzuen, edo aur baten karrotxo bat, badago arazorik, dena perfecto dago, bueno, horte gaude. 0 biktima behar ditugu, herritarrak inplikatu behar ditugu, edo eta zuek ikusten baldin baduzu aldatu diteken zerbait, ez badiogu udarari esaten, arduradunari esaten, hor geldituko da, horixe da, dena. Eskerrik asko, nire aldetik horixe zen. Ahí me falta. Échame un poquito de agua. Oye, Muchas gracias, señora. Mila esker, Perez Andrea, azken parte hartzailea, lugarren bloke honetan, Washingtonetik sartuko zaigu. Claudia Adriazola Steil da bera, hiri mugikortasun globaleko zuzendari ondokoa eta osasun bideen segurtasuneko zuzendaria hiri jasangarrien aldeko Rozentroan, egunon, Adriazola Steil Andrea, eskerrik asko, gurekin bat egiteagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko, gonbidapenagatik, bereziki estimatzen dizuegu hemen egotea, badakigu goiz dela Washingtonen, eta bihotzez estimatzen dizugu gurekin egotea. Mila esker. Oso pozik nago hori bat da panel honetan parte hartza entzuten, aritu naiz, Rosalena, Nuria, txaldi bikainak eman dituzue. Mila esker, Nuria, egiten duzuen lan horren berri emateagatik eta bizitzan gertatu zaizun hori gurekin partekatzeagatik. Oso garrantzitsua da hiriak diseinatzen dituen jendearentzat. Ulertu behar du jende horrek benetan inpaktua sufritu duten horien berri. Adriazola Steil Andrea garraioaren sektorean aritu da lanean 25 urtez. Mugikortasun jasangarriak aldaketa, osasun publikoa eta ekitate uztartzeari ematen dio garrantzia. 2020ko otsailean Estokolmen egindako 3. ministro konferentziako hainbat saiotan parte hartu zuen, eta horren ondorio izan zen Estokolmeko bide segurtasunaren aldeko adierazpena. Horrez gain, elkarte berriak sortzea sustatu du, mugikortasunaren agenda birmoldatu du hiriko mugikortasuna sistematzat hartzen duen ikuspegian oinarritzeko. Beti ere sistema horretan sartuz hiri garapena. Esperientzia handia du Latinoamerikako, Asiako eta Afrikako 50 hiritan baino gehiagotan egin baitu lan. Munduko bankuak eta RI erakundeak Transforming Transportation mundu osoko konferentzia emblematikoa antolatzen dute, eta 2017 geroztik konferentzia horren zuzendari da. Goi mailako bileretan izari nagusia izan da, hala nola Nazio Batuen batzar nagusian, munduko bankuan, osasunaren mundu erakundean, ministroen konferentzian eta abarretan. Bigarren aldiz hurbildu zaigu jardunaldi honetara, ezinbestekoa daren ikuspegi ezagutza. Mundu mailako bide segurtasuna, bizikalitate ekitatiboa lortzeko giltza. Horixe izango da izenburua eta hizpide izango ditu aurretik aipatu ditugun gai horiek. Nahi duzunean. Mila esker, pantalla zuekin partekatuko dut orain. Perfectamente. Oso ondo. Bueno, empecemos y entonces el día de hoy Gaitezen beraz. Gaur azken islaria izatea egokitu zait, eta ikuspegi orokor bat eman nahi dizuet une honetan egiten ari garen lanaren inguruan. Eta egiten duguna oso lotua dago orain arte entzun ditudan gauzekin, islariek esandakoekin. Lehenbizi ikuspegi zabal bat eskainiko dizuet, gero erabiltzaile zaurgarri hitz egin nahi nuke eta sistema seguruaz hausnartuz bukatu nahi nuke. Badakigu urtean 1.150.000 milioi lagun hiltzen direla urtean.
Eta, bueno, horrek benetan aztoratu egiten nau. 5 eta 14 urteko aurrei dagokienez, istripuak dira heriotz kausa nagusia. Biktima horietako 54% erabiltzaile zaurgarriak dira, eta 23% motorzaleak dira. Aipatu da 8. kausa dela heriotzei dagokienez, eta talken ondorioz gertatzen dira heriotz horietako asko. Utzikeria handiko hamarkaden ondoren, 2020 garren urtean ministroen 3. Biltzarra antolatu zen eta Soniak ordezkatu zuen Euskal Autonomia Erkidegoa. Eta hori mugarri bat izan zen. Ondoren lan asko egin dugu, eta aurretik ere bai, zertarako hiriaren erabiltzaileek har dezaten beharrezko ardura. Beti esaten diogu erabiltzaileari izan zaite arduratsu, hori egitea oso garrantzitsua da, baina hori sistema oso bat dago, ez da nahikoa, beraz. Biltzar horretako ondorioak oso garrantzitsuak izan ziren eta mundu mailako plan batean jaso ziren. Hementxe duzue eskema bat, laburpen bat, eta hor oso alderdi garrantzitsuak ikusten dira. Adibidez, 5 neurri ikusten ditugu hor, eta horietako bat aldaketa modalari buruzkoa. Euskadin hiriak diseinatzeko esfortzu handia egiten ari da, desgaitasuna duen jendea kanpoan ez uzteko. Hiria behar bezala erabili ahal izateko. Hori ez da herrialde guztietan gertatzen, ez munduko leku guztietan. Horregatik plan hau, mundu mailako plan hau zentratzen da aldaketa modalaren beharrean. Beste arlo batzuk ere baditugu, ibilgailu seguruena, batez ere garapen bidean dauden herrialdeetan, ze hango ibilgailuak ez baita daude egokituta, oinezkoak tartean daudenean, edo bizikletaren erabiltzaileak. Eta gero, istripu ematen zaien erantzunak ere zaintzen edo lantzen ditugu. Enez guzti horietan sartuko, baina aurkezpena utziko dizuet, gero ikustazuen. Puntu garrantzitsuenetan zentratuko naiz. Nagusia izango litzateke, zaurgarritasunarena. Gure gorputza ez dago diseinatuta energia kinetikoari aurre egiteko. Eta naiz eta orduko 30 kilometro egin, 120ko heriotza kopuru bat daukagu. Eta nori dagokio horretan lan egitea gobernuei, gizarte zibileko erakundei, sektore pribatuari, eta bar. Indar handi hartu du bide segurtasunak, azken urteotan, joan den ekainean bilera bat izan genuen, biltzar orokor bat izan genuen Nazio Batuetan, non bide segurtasunaren gaia ukitu zen, eta hor pentsatzen ari da nola finantzatu arlo hori. Eta zuetako askok lan egingo duzue seguruenik bide segurtasunan, eta badakizue baliabideak oso urriak direla, eta oso zaila dela lidergoa hartzean bertan. Eta hori dela eta zoriondu egin nahi dut Euskal Autonomia Erkidegoa urtero jardunaldi hau antolatzen duelako eta esfortzua egiten duelako bide segurtasun horretan. Hau ez da munduan oro har gertatzen den
gertaera bat. Eta zuek ikusten da emaitzako betzen ari zaretela eta bertako biktimak saihestu nahi dituzuela, areo gehiago betu nahi duzuela, eta hori oso esanguratsua da. Zer gehiago gertatzen ari da munduan zehar? Bueno, krisi klimatiko handia bizi dugu, klima krisi hau honek eragin handia izango du, eta hau, bueno, urtero ateratzen den txosten bat da, IPCCk argitaratu ohi duen txostena, eta bertako gonbendio nagusietako bat, hau da, CO2 emisioak murrizteko gonbendietako bat da komunitateak diseinatzea, erabiltzaile guztientzat. Komunitatean hitzak behar ditugu, non distantziak edo egiten ditugun ibilbide horiek izan daiteke lanera joateko, edo beste edozein enkargu egiteko, irisgarri egin behar dira. Ez bakarrik ibilbide pribatu batean, baizik eta beste, zerbitzu edo garraiobide batzuk erabiliz. Horrez gain, badaukagu Ukrainiako gerra ere, eta beraz, eskatu egin digu oso kontuz begiratu behar dugula eta aztertu behar dugula gure energia kontsuma nola murriztu. Eta honek eragin zuzena du garraio publikoan. Eta indarra jarri behar dugu bizikletaren erabileran, oinezkoen sustapenean, edota trenbide sarea handitzean, esate baterako. Beraz, badago, testuinguru global bat, eta horrek esaten digu, bertan mugikortasuneko adituei esaten digu, sistema bera aldatu egin behar dugula, baina egia da, pandemiak eta azken 3 urteetako gertaera guztiek aztarna sakona utzi dute guregan. Garraioari dagokionez, garraiobide publikoa dugu mintzagai eta eragin handia izan zuen pandemiak honetan eta azken urteetan izan ere jendeak ez zuen autobusa erabili nahi eta honek defizit handia sortu du Europar Batasunean. Hor dauzkazu ez zenbat $1.000.000 galera suposatu duen. $1.000.000 galerak dira horiek, hor daukagu Indian 7.000 milioi defizita dagoela hilero, defizit handia beraz esate baterako. Eta honek pobrezian eragina du eta 80 milioi pertsonak Afrikan, Sahariarrean, muturreko pobreziarako pausoa egin du. Eta Cambridgek ere adierazi du interes handia zutela, noski hauek aldatzea adierazle hauek. Eta baldin eta posible ote balitz garraio publikoa erabiltzea, hori sustatzea. Eta handitu eginda motorren erabilera, herrialde ezberdinetan. Beste materialetan lehenetzen erabiltzen Argentina, Mexiko, Peru esate baterako motorren erabilera etzen nahi noikoa. Baina badaude, beste datu positiboago batzuk ere. Hiriak zabaldu egin dira eta espazio gehiago, tarte gehiago egin zaio bizikletaren erabilerari, espazio publikoa partekatu ahal izan dugu, bestera batera, eta horrek handitu egin du. Maila handi batean espazio publikoaren partekatze hori. Pandemia gainditzen hasi ginen horretan. Eta eragin hau oso garrantzitsua da, izan ere oso kolpe handia jasan du gizateriak, baina ez da azkena izango ziurrenik. Eta beraz, orain badakigu gure espazio publikoa eta gure mugikortasuna eraldatu egin behar ditugula, erresilientzia maila handitu nahi badugu. Eta orain, bertako erabiltzaile zaurgarrienak zeintzuk diren aztertuko dugu eta zuekin ados gaude. Rosak berak ere aipatu du motorren gaia, bizikletak, eta hori mundu osoan zehar aztertu dugu. Hau Peruko albiste bat da, agertzen da, erabateko deskontrola dagoela. Egunero 1.100 motor saltzen direla barkatu hori, 2008ko errealitate bat da. Eta horrek erabateko
eragina du, badakigu eriotzen, hau da, bide istripuen eriotzen 28%ak motor erabiltzaileanak dienak. Asian, 100-153ra zabaltzen edo handitzen da. Eta hemen Sao Pauloko estatistika bat agertu nahi nizuek. Hemen ikusten duzue, motorra erabiltzeak 360 biderkatzen duela arriskua. Istripu arriskua. Ikaragarri handia, beraz. Maila hori hartzen dugu motorra gidatzen dugun bakoitzean. Baina, zer gertatzen da? Bueno, garapen bidea dauden herrialdeetan motorraren erabilera, beste era baterakoa izaten da, izan ere hauek muturrera eraman dira, hirien muturretan bidaiatzen duten erabiltzaileak izan ohi dira, non garraio publikoa behar bada ez den iristen, edota garraio publiko honek 5 edo 6 orduz luzatuko lukeen beren lanerako ibilbidea. Beraz, motorra izaten da irten bidea herrialde horietan, batez ere diru sarrera baxuak edo ertainak dituzten ibiltari horientzat. Baina arrisku handia asumitu behar dute, dagoeneko pobrezia maila jakin bat duten pertsona hauek arrisku hartu behar dute ibilbide horiek egiteko. Eta kontu handiz aztertu behar da errealitate hau. Horrez gain, eriotza tasa ere handia da motorren kasuan, hor dauzkazue biktimak zeintzuk diren. Bogotan 176 da esate baterako, oso 100 handia beraz. Bestetik, elkar eraginari dagokionez, interakzioa. Motorzaleek arrisko handia izan ohi dute, baina era berean arriskua suposatu dezakete beste erabiltzaile batzuengan, batez ere oinezkoentzat. Eta hemen ikusten dugu Bogota hirian, esate baterako, 255 oinezko biktima izaten direla ibilgailuko eta 251 motor bakoitzeko. Eta hau aldatu egiten da Sao Paulo hirian, 692 dauden ibilgailuetan eta 371 motorretan. Baina Fortalezan bestetik askoz antzekoagoak dira zifrak. Eta ikusten dugu motorraren erabilera gure hirietan oso gai konplexua dela. Eta guri guztioi dagokigula, ez da motorzaleen gauza bakarrik, baizik eta bertako erabiltzaile edo oinezko zaurgarrienen arazo ere bihurtzen dela. Ikusi dugu bestetik bizikletaren erabilera asko handitu dela, ikaragarri, baina hau erabat positiboa izanik ere ikusi dugu honek izan dituela beste eragin batzuk eta bizikletaren erabilerentzako bideen diseinuak oraindik ere hobetzeko asko duela. Eta berez, printzipio seguru batzuk erabili beharko dira, ziklista hauek erabili beharko dituzte. Euskal Herriko bizikletek badakigu ja neurtu batzuk hartzen dituztela, baina hemen, abiadura ere neurtu beharra da. Nola diseinatu bide gorri edo bizikletentzako bide horiek zein abiadura jarri. Hirian bertan 30 km/h baldin badaukagu, horri erabaki beharko dugu zeintzuk jarri. Eta hemen azpiegitura partekatuk ere erabili ditzakegu abiadura neurtuta. 40 km/h abiada baldin badugu, bereziki egindako pista bat beharko dugu. Eta, 50 km/h abiaduran ibil bagaitezke herribide horretan, badakigu bizikletaren erabiltzailea kaltetuago agertuko dela. Izan ere, errepide bera erabili behar baldin badute. 50 km/h ibilbide, abiaduran dabilen auto batek eta bizikleta batek hor errepide bera zabaldu egin beharko litzateke. Eta horretarako bizikletak berak ere bere errepide zabaldu behar du. Ibilgailuaren adinako izan behar da. Eta hori, esate baterako Euskal Autonomia Erkidegoko bideetan ezinezkoa da. Izan ere, hemen abiadura murriztu egin behar da, 30 km/h bertako hirigune zabaletan. Eta bestetik gehitu egin beharko dira bizikletentzako bide horiek eta bertako seinalizazioa aldatu. Hemen bestetik bertako karrilen diseinuaren inguruko informazioa eman dizuet. Hau aipatu nahi dut zuek ikusteko mundu mailan aurrerapausoak ere eman direla bizikletan erabilera sustatzeko, baina diseinuak
oso arriskutsuak izan direla. Eta orain, genero arrakala ere aztertu nahi nuke bizikleta erabiltzaileen artean. Eta nola gutxitu arrakala hori. Hemen daukagu Holandako Zizens konpainiaren azterlan bat, eta bertan ikusten dugu monitorizazio sistema bat jarri dutela, eta hor aztertu egiten dute, erabiltzaile ezberdinak zen mugikortasun bide erabiltzen duten, nola mugitzen diren, eta zein arrisku hartzen dituzten. Hemen arroxaz markatuta daude, emakumeek erabiltzen dituzten errutak ikusten dira luzeagoak izan ohi direla, horiek seguruagotzat jotzen dituztelako, eta hor badirudi emakumeek badugula arriskuaren pertzepzio handiago bat, edo tentu handiagoz erabakitzen ditugula, gure bideak arriskua tentu handiagoz neurtzen dugula. Adineko pertsonei dagokien kasuan. Hau ere oso puntu kritikoa da, gure herrialdetan ikusten dugu, galdeketegi ezberdina pasatzen ditugunean, galdetzen digunean, eda pres dauden, murrizketa hauek, eta eraldaketa hauek aurrera eramateko, galdetzen dugu, adineko pertsonek babestu egiten dituztela, eta baita adineko pertsonak euren familietan dituzten unitateetan ere, izan ere, familia horietan, aita edo ama etxean egon daiteke, lanera joan beharko dute, gurasoak lanera doaz, oinez ibiltzera, paseatzera, eta orduan haiek ere, istripu baten biktima izan daitezke. Eta BBC-ek albiste hau iragarri zuen, eta Siemens-en inguruan. Eta esaten dute Siemens-ak dira dagoen rock talderik zaharrena. Eta haiek protesta egitera irteten dira kalera, esateko, haiek ez dutela etxean siesta egiten geratu nahi, telebista ikusten. Haiek ere bizitza publikoaren parte izan nahi dute, herriaren parte izan nahi dute, eta hausnarketa hori sustatu nahi dute. Eta iruditzen zait, eta ikusi dut munduan zehar ikusitako lan ezberdinetan, programa ezberdinetan, gure gizartearen zati batzuk ikusezin bihurtzen ditugula tarteka. Desgaitasuna duten pertsonak, haurrak, oinezkoak. Asko ez dira, existitzari uzten diote, garraioei heltzen digunean, edota hirigunetako garraia sartzen dugunean. Harin bukatuko dut, nik nire denbora saiatuko naiz zantzen, eta abiaduraren gaia aipatuko dut azkenik, ez? Abiadura aipatu dugu, hirietan asko lantzen ari garen gaia da hau, eta garapen bidean dauden herrialdeek arazo handiak dazkate, abiadurarekiko, izan ere abiadura handiak onartzen dira, eta jende asko ibiloi da kaleetan. Gehienek garraiobide publikoak erabiltzen dituzte, edota bizikleta. Baina abiadurak batez ere ibilgailu pribatuen erabiltzaileentzat zehazten dira, eta hemen hor daukagu Burgako herrialdea saiatu da, eta ja lortu du dagoeneko bere abiadura 50 kilometro ordura murrizta, ez da idealena noski, baina murrizketa honen aurretik etzegoen ia abiaduraren kontrolik ere. Beraz, joan zitekeen 120 kilometro ordura hiriaren barruan, jakinik horrek, ze berezitasun hiriak, ze berezitasun dauzkan hori dela, eta arrisku handiko hiri bihurtu zen hau. Buenos Airesen, Argentinan, ikusi dugu, bizikletentzako pistak edo errepideak zabaldu ahala, abiadura muga jarri dela, 20 kilometro ordukoa, eta horretan ere apostu egiten jarraitu behar dugu. Eta hirigunetako sistemak badakigu segurtasuna bermatu behar duela. Hauxe da oinarria, hemen oinarritzen da bide segurtasunerako plana. Eta harin aipatuko dizkizuet zein diren sistema horren irizpide nagusiak. Lehenik, ulertu egin behar da, onartu egin behar da, pertsonak akastunak garela,
Eta akatsak egingo ditugula, hori badakigu. Eta zer egin behar dugu? Beno, akatsoien aurrean, sistema egokitu, preste eduki, eta Nuriak emandako adibide asko gustatu zait, esan duenean, bueno, ni ospitalera iristen izenean, edo erizain gisa joaten nintzenean, bueno, banuen pertzepzio bat arriskuarekiko. Izan ere, ospitaleko espazio hori prest dago, sistema gisa funtzionatzeko, arriskuei aurre egiteko sistema bat da, eta hor zaintzak bermatzen dira, baina hori ez da trasladatzen hiriguneko zati guztietara. Aipatu dizuet lehendik ere, gizakiok oso zaurgarriak gara trafikoa tarteko sartzen denean, hori dela eta erabiltzaile guztiok kontzentziatu behar dugu eta partekatu egin behar dugu kontzentziazio hori. Unibertsitateetatik, autoritateetatik, formatu egin behar ditugu profesionalak, hirietako beharrizan berriak hartatu izateko. Eta lesio grabe bakar bat ere ez da onargarria. Hori, oinarritzat hartuko dugu eta urtero lan egin beharko dugu, aztertu beharko dugu zer gertatzen ari da. Eta azkenik proaktiboak izan behar dugu, eta ez reaktiboak. Hemen Sueziako animazio bat agertu nahi dizueken, bertan ikusten dugu nola arrisku hori aztertzen den, eta guk izakik oraindik ez dugun garatu gaitasunik, arrisku maila, abiaduraren arrisku maila neurtzeko. Demagun hemen pertsona hori kale bat gurutzatzen ari dela. 50 kilometro orduko abiadura muga dago, eta hemen ibilgailuak akats bat egingo balu, hauxe izango litzateke bere arriskua. Eta seguruenik inorrez genuke arrisku honetan jarriko. Ez genuke amildegi bat gurutzatzen jarriko, zaintza berezirik gabe. Hori izango litzateke pareko arriskua. Arriskua pareka daiteke era berean eroriko horiekin. 30 kilometro orduko abiaduran badakigu hor istripuan parte hartu duten pertsoneneko 20 hilko da, baina 50 kilometro orduko igotzen bali badugu hori biderkatu egiten da. Eta hor pertsonen 80%, hau da, istripu bat izan duten 80% hil egin daiteke. Eta hori da, hemen agertu nahi dizuedan ideia horren beste irudipaken grafiko bat. Hemen etengo naiz orain, eta azken barkatu harin pasako dut aurkezpena, denbora joan zaidalako, baina hemen diapositiba bat agertuko dizuet. Hemen Gasteizeko irudia duzu. Asko ikasi dugu azken urte honetan, hiri honen inguruan, eta nik egiten dudan nazioarteko lanaren barruan, zuek egiten duzuena sarritan aztertzen dut, saiatzen naiz ulertzen komunitatea pixka bat gehiago, identifikatzen zeintzuk diren bertako beharrak, eta plan bat, jasangarritasun plan bat ezartzen. Hiriekin batera eta pixkanaka ulertzen ibilgailu hori, oraingoz gure hirietan nagusi den ibilgailu hori nola aldatu. Eta horrek eragin zuzena du bertako trafikoa, baina baita airearen kalitatean, kongestioan eta bar. Horregatik, hitzaldi honetan aipatu nahi zuetzen izan daiteken kalitatea, bizi kalitate hobe baterago. Bertako bide segurtasunaren lanketa. Eskerrik asko, zuekin egoteko gonbita luzatzeagatik, aukera honegatik, agurtu egiten zaitezterain, eskerrik asko arretagatik. Muchas gracias, señora Adriana. Eskerrik asko. Geratu gurekin, orain galderen txanda zabalduko dugu. Badago hemen egin nahi duzuen galderarik, gure izlari, ezken panelari egin nahi duzuen galderarik, hemen aretoan. Parece que haya... Sí, hay el caballero que está en esa mesa, por favor. Hor bat, galdera bat daukagula iruditzen zait. Arratsaldeon. Javier Larrañeta naiz, PESiko idazkaria, Industriako Segurtasunaren Plataforma Teknologikoa, eta guk estrategia berriak landu ditugu mugikortasun segurua sustatzeko Euskal Autonomia Erkidegoan. Eredu bat zabaldu genuen, gure sistema tradizionala zabaldu genuen, bertako bide segurtasuna ebaluatu, bertako 3 ardatz tradizionaletan. Nik tradizionala baino zaharkituak daudera esango nuke,
ehunka berrogeita hamar urte baino gehiago dituzte, eta bertan ikusten dugu nola duten ibilgailu azpiegitura eta gidaria. Eta badakigu, beste eremu bat ere badaukagula, mugikortasun enpresariala gehitu behar baldin badiogu hiruko horri, eta gaur-gaurkoz digitalizazioari esker eta eraldaketa digitala kontuan izanik, bai bertako merkataritza, negozioak eta baita gure erabilerak aldatu diren neurrian, pentsatzen dugu hori beste 5 ardatzetara zabaldu beharko litzatekela. Nola balio esten duzue hori World Research Institutetik edo eta beste organismoetatik? Nola zabaldu nahi dituzue 3 ardatz horiek eraldaketa digitalari eta erabilera ezberdinei? Muchísimas gracias por la pregunta. Eskerrik asko galderagatik. Guk ez ditugu bakarrik azpiegitura eta gidaria eta ibilgailua kontuan hartzen. Gu saiatzen gara pertsonen mugikortasun beharrak zeintzuk diren identifikatzen eta horiek nola orekatu. Erabiltzaile guztienak orekatu nahi ditugu ibilgailuen erabiltzaileena, baina baita beste erabiltzaile batzuena ere. Eta egia da, erabiltzaile asko ikusezin egin direla hainbat denboran. Eta horiek ere bide segurtasuneko elementuak dira. Eta beraz saiatzen gara hau guztia, honi guztiari aurre egiten, eta horretarako irizpide horiek, aipatu ditudan irizpide horiek ezarri ditugu, sistema seguru bat ezartzeko irizpide horiek kontuan hartzen ditugu, eta bertan gure administrazioak landu behar ditu. Gure publikazioan bideratuko dizuet, luzatuko dizuet, gure bide segurtasuna nola edo sistema seguru bat nola eraiki dezakegun gomendatzeko, eta behar bada bertan topatuko dituzue, zuen galderen erantzunak. Eskerrik asko, tamalez ez daukagu beste denborarik, beste galdere erantzuteko denborarik, eskerrik asko denoi, Rosa Mendegi, Elena Aranbarren, Nuria Perez eta Claudia Adriazola Stein, mila esker zuen parte hartzagatik eta jardunaldi honetara etortzagatik. Ondoren, jardunaldia izteko Sonia Díaz de Corcuera, Eusko Jaurlaritzaren Segurtasun Saileko Trafiko zuzendaria. A continuación, clausura esta jornada. Jarraian, Sonia Díaz Concuera izango dugu, Eusko Jaurlaritzako Trafiko Zuzendaritzako zuzendaria. Eskerrik asko, Ane. Voy a cerrar esto. Bueno, nos hemos ido de tiempo. Denbora pasa dugu, ohiko izan ohi da gure jardunaldietan, baina ezin dugu ekidien eta barkamen eskatza dago ekitoren, baina pozten naiz, ekiditeko aukerarik ez izatek izan ere bertako ponentzia eta esku hartze guztiek ondo funtziona dutet, alderdi teknikoari dagokienez, eta gainera oso anitzak izan dira eta interesgarriak, ez dago ondo nik esatean, ni antolaketako kidaun nazela, baina norbaitek kontra egin nahi badit, aukera du. Jaumek aipatu du. Arazoa pertsonak garela. Nik pentsatzen dut irtenbidea ere pertsonongan dagoela. Eta guk geuk fokua ere pertsonengan jartzen dugu. Eta politika guztiak bideratzen ditugu bertako pertsonen politikak hoberatzera. Gaur begirada zabaldu dugu, Washingtonen raino joan gara, eta handik globala denetik lokalera, tokikora, esango nuke Washingtonetik eta Gasteizerako egindako ibilbidea, azken hitzaldian Claudiak egindako eredua aitzakiatzat hartuz. Berak ikuspegi globala eskaini dugu, eta hori oso interesgarria da, guk martxan jartzen ditugun politikak markatzen dituelako erronka bat daukagu, desafio bat. Istripuak murriztu nahi ditugu, 0 ikuspegia helburua nahi dugu, izan ere errepide istripuetako biktima bakar bat ere ez da onargarria, onartezinara bat beraz, eta ezin gara, ez gara iritsiko, erronka hori lortzera guztien lankidetzarik gabe. Eta segurtasun sailburuak aipatzen zuen moduan, duela gutxi, bide segurtasunerako ituna edo paktua sinetsi dugu, bertan eragile mapa zabal bat daukagu, horietako asko bertaratu zarete gaur, eta itun horrek gauza bakar bat esan nahi du. Hau da, ikusgarria berri behar dugu gizartearen aurrean, administrazioak, biktimen erakundeek, eta baita itun honetan parte hartu duten gainerako sinatzaileek ere, hemen hau zuria da, hemen ez dago ideologiarik, ez dago politikarik, baina denak ados gaude. Baina ezin dugu eraberean bakarrik egin, denon lankidetza behar dugu, helburu hori lortu ahal izateko. 0 biktimako ikuspegi eta helburuarekin, sistema seguru integratuak martxan jarriz. 0 biktima hori xe nahi dugu, eta ez dugu istripuetan eriotzarik nahi. Hori guztion artean egin behar dugu, ulertzen dut horregatik gaudera gaur
gu guztiok hemen. Eta besterik ez, lanean jarraitzera animatu nahi zaituztet. Eskerrik asko, zuen arretagatik, presentziagatik, interesagatik, ikusi dut ordu hauetan ere oraindik aretoa beteta dagoela. Horrez gain eskerrak eman, ikusten ez ditugun guztiei ere badakit streaming bidez modu virtualan jarraitzen gaituztela, mila esker denoi, eskerrik asko gure hizlari guztiei, eta espero dugu berriro ere elkartuko garela datorren urtean. Mila esker.